Arrastion denoi, laurak eta minutu bat direnean hasiko gara aurriko osoko bilkurarekin eta beti egiten duan bezala gurekin dauden auzokientzako iragarki bat, un anuncio para los vecinos y vecinas o quienes nos Auzokidei jakinarazten diegu, hemen dauden guztiei gaur aukera dutela aldibereko interpretazioa, euskara eta gaztelania, eta horretarako eskura dauzkazue beharrezkoak diren tramankuluak sartu eta eskumatara. Zerrendari aurre eginez, 171 puntuarekin hasiko ginateke, Getxoko Udalbatzak 2017ko irailaren 27an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Inork ez du aldaketarik aurkeztu, eta beraz onetxitzat eman dezakegu, inork ez baldin badu hitza eskatzen. Ez da entzuten? No está conectado. Orain bai. Bai? Esaten nun akta beraz onetxitzat eman dezakegula, eta beraz aurrera goazela, ogasuna kontuak ekonomia sustapenak gisa baliabideak hizkuntza gazteria eta euskararen esparruan sartu 172 puntuan udaleko diru zaintzaren hileko txostenaren berri ematea 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez. Idazkari jauna. Batzordearen proposamen hau da, 8/2017 diru zaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea. Txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epea betetzeari buruzkoa da. Inazio Uriarte. Eskerrik asko alkate jauna, arrastion guztioi. Bakarrik adierazteko hiruleko honetan hori baino irakurriko dut zuzenean diru zaintzak egineko txostena, eta asko sobetu lertuko da zen dena. Txostena agertzen den moduan, ordainketen 88%, ia 89% legepen barruan eginda. Epezkanpo ordaindutako fakturen 100% registro dataren ondorengo 30 eguneko epea gaindituta onartu zen. Hala, ezinezkoa zen, diru zaintzak epeak berreskuratzea gehienezko legala ez gainditzeko. Eta amaitzeko bakarrik adieraztea nola ordaintzeko batez besteko aldi globala 10 egunekoa izan dela, 10 egun 54 egunekoa izan da uztailean, 14 egun 62 egunekoa abuztuan, eta 17 egun 17 egunekoa irailean. Gehienezko muga gisa ezarritako 30 egun baino gutxiago beti ere. Como decía en Euskaraz esaten nuen bezala, diru zaintzaren txostenak esaten zuen 88,82 ordainketen kasuan epearen barruan ordainduak izan dira. Zehazten da, epezkanpo ordaindu den fakturen 100 jadanik 30 urtetik gorako epean jaso izan direla eta berez epea ezintzela bete, gainerakoan 189an gaude, eta bataz besteko ordainketa epe globala, uztailean 10 egun ingurukoa zen, 14 egun ingurukoa abuztuan, eta 17koa irailean. Hori da, udalak faktura bat ordaintzeko behar duen epea beti ere araua behar bezala beteta, eta 30 eguneko epea gainditu gabe. Eskerrik asko. Eduardo Andrade, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Eskerrik asko alkate jauna, arratsalde on denei. Puntu honetan, gobernu taldeak azaltzen digu zen neurritan bete dituen fakturak dagokion epean 60 eguneko epea zehazten du legeak, eta hitza hartzen dut gure fiskalizazioa eta kontrol lana egiteko azalduz taldeak jarraitu behar duela gogor lanean eta behar bezala jarraitzen lanean. Eta uste dut hori gertatu behar dela. Nik uste dut gertatu beharko dena dela litzatekena da gobernu taldeak hobetu beharko lukela bere lan egiteko modua, baina ikusten dut ez dela horrela.
zehazki 131 faktura ez direlako ordaindu epearen barruan. Hiruhileko honetan, pezkanpo 72 faktura geratu ziren kanpoan eta beraz okerrera goaz, eta aurrekoan 81. Beraz, okerretik okerrera goaz. Badakit 131 faktura esan eta gutxi eman dezakela, eta agian gobernu taldeak ez diola garrantzirik ematen. Baina, jaun andereak, zuek ordaintzen ez dituzuen faktura horien atzean, familia eta enpresa eta autonomo asko daude, gure herritar asko ordaintzeko zain daudenak, jadanik eskaini dizkiguten zerbitzu batzuen truke. Beraien zerbitzu horien truke, ordaindu behar izan dituztelako beza eta beste hainbat zerga eta kasu honetan zerga. Ordaindu behar izan dute jadanik urri honetan eta oraindik ez dute diru hori jaso. Beraz, eskatzen dizuegu mesedez fakturak epearen barruan ordaintzeko. Eta aldi berean, epez kanpo ordaintzen den faktura kopurua kontuan hartuta, nik uste dut oposiziotik gaur-gaurkoz salatu beharko genukela orain arte ogasuneko batzordetan gertatzen zena. Azaroa astear gaudela, gora bera handiko urtea izan dugu ogasunari dagokionez, eta ogasun arloan deskontrol handia izan da programa informatikoen aldaketa, personan aldaketa, doiketa orokorrak, eta urte osoa daramagu ikusten nola ordainketa okerrak egin izan diren, nola erreziboak edo ordainagiriak eman izan diren behar baino beranduago, nola askotan ordainagiri horiek itzuliak behar izan diren eta errekargoa izan duten, asko ez diren dela behar bezala egin. Uste dut, jadanik hemen, hiruhileko honen zuriketa jaso behar genuen eta oraindik ez dugu ikusi. Eta ala jakingo genuke nola doan aurrekontuaren esekuzioa, bigarren seiekoarena ere etzen etorri, ez dakigu nola ari den ogasuna lanean, beraz asko dira eta horregatik gure ogasuna atala, nik sekula ez dut ikusi hain egoera larrian. Fakturak epean ez ordaintzea, ez eraginkortasun horren beste adibide bat da, eta horren adibide eta izatea salatu nahi dugu hemen, eta konponbide ematea lehenbailen gainerako arazo guztiei bezala. Ignacio Uriarte, zure da hitza. Eskerrik asko, alkate jauna. Únicamente incidir que en cuanto al pago de las facturas... Bai, fakturen ordainketari dagokionez, diruzaintzako txostenak oso garbi esaten dut ala jaso dugu, 131 faktura horiek, fakturen 110 epez kanpo ordaindu dena, oso epe txikia gainditu baldin badute ere, onartu izan dira, erregistratu eta 30 egunera onartu izan dira, beraz, diruzaintzako arazoen ondorioz ez da bat bera ere ordaindu gabe geratu. Diruzaintza saiatu da epe horiek murrizten, beraz, eta bestalde eskuhartzaile orokorrak jadanik batzordean eman ditu azalpenak, nirekin batera, ogasuneko zinegotzi bezala, eta esekuzio egoera ere azaldu dugu batzorde askotan, ogasun batzordeko askotan, esku hartzaileak oraindik ez ditu txosten batzuk azaldu, txosten batzuk falta direlako, eta azaldu delako batzordeetan, eta konpromiso hori hartu du jadanik esku hartzaileak informazio hori batzordean aurkezteko. Beraz, hurrengora pasatuko ginateke, hurrengo punturan eta 73. puntuan eba dekretuaren berri ematea, aurrekontuak igarrizko kredituz baliatuta aldarazi. Idazkari jauna. Proposamena, hau da, kreditu gehigarrien bidez aurrekontu aldaketaren dekretutaz jakitun geratzea, bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopuruak. Inork ez baldin badu itxaskatzen, hurrengora pasatuko ginateke, egun eta, bai, Kike Prada. Eskerrik asko. Bueno, desde guk queríamos comentar una Bai, guketik aipatu nahi genuen, zehazki 3089/2017 dekretuari buruz, komunikazio planari buruz,
urtebete daramagu zai egiten ari zen hausnarketa baten berri izateko, 2016ko udan abiatu zen, jakin nahi dugu zein den gobernu taldearen estrategia, orain kreditu bat ematen da, esan zigutenez aurreko urtea beste arlo eta eginkizun batzuetan erabili delako komunikazioari dagokionez. Gardentasun gutxi dago, getxo berri erabiltzen den bitartean gobernu taldearen ildo editoriala azaltzeko, enuko luzatu nahi gai honekin, baina abenduan, 2015ko abenduan gure taldeak egindako mozio baten inguruko berri bilatu dugu, getxo berriri buruz, eta asko dugu esateko, talde guztiok honi buruz esateko. Orduan guken iritzi hau adierazi nahiko nuke, komunikazioari dagokienez oraindik konpondu gabe dagoen auzia delako. Eskerrik asko. Zuri, hurrengora pasatzen gara beraz, 174 zuzen, aurrekontuaren aldaketak finantzatzeko asmoz, 2016ko udala aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 2017ko denboraldian, lehenengo eta bigarren hiruhilekoan, gastu orokorretarako erabiltzea dela eta finantzi iraunkortasunaren 2017 txostenaren berri ematea. Idazkari jauna. Batzordearen proposamena da, hau da, bat, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako urriaren 11ko 2017 txostenaren edukiaren jakitun geratzea diruzaintzako geldikina erabiltzeari dagokionez 2017an lehenengo bigarren eta hirugarren hiruhilekoetan aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. 2/8/2017 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundiko lehendakaritza sailari igortzea osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Inork ez baldin badutxa eskatzen, hurrengora pasatuko gineteke. Esker, 175 puntuan egin zuzen, bi dekreturen berri ematea, transferentziaz baliaturik aurrekontua aldarazi. Eskari jauna. Batzordearen proposamen hau da, transferentziaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu eta jakintu geratzean, bertan zerrendatzen dire dekretu biak eta kopuruak. Hurrengora partzen gara, 177 puntura egin zuzen, goragoko kategoriako funtzioak behin-behinean esleitu diren kasuetan lanpostu mailako osagarrien aldea ordaintzeko erabaki proposamena. Parkatu, 176 puntuan parkatu, 2017ko ordain sarien 1% ordainketa egikuntza egiteko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa, funtzionarien ordainsariak 1% egitzea ordainsarien kontzeptuetan. Gikuntza ondoko irizpideen arabera egingo da, oinarrizko ordainsariak. Ordainsari horiek funtzionari ordaintzen zaizkio bere kidegoa edo eskala txikita dagoen talde edo azpitaldearen arabera eta horretan duen antzinatasunagatik. Horien barruan soldataren osagarriak eta parteko ordainsariaren 3 urtekoak daude, estatuko aurrekontu orokorri buruzko legek ezartzen duten zenbatekoa. Soldataren zenbatekoa zeikalpen talde edo azpitaldearen arabera ezartzen da eta 2017ko estatuko aurrekontu orokorri buruzko ekainaren 27ko 3/2017 legearen 19.5 artikularen zeratuta dago. 2016 urtearekin alderatuz 1% gehitu da. 3 urtekoak zenbateko bere izango da azpitalde guztientzat eta lan egindako 3 urteko bakoitzeko ordaintzen da. Oinarrizko soldata bezala 2017ko estatuko aurrekontu orokorri buruzko ekainaren 27ko 3/2017 legearen 19.5 artikuluan zeratu da 3 urtekoen zenbatekoa eta 1% gehitu da 2016 urtearekin alderatuta. Hor agertzen diren taulan igertzen diren aldaketak. Ordainsari osagarriak horiekin lanpostuen ezaugarri bereziak ordaintzen dira. Lanbide karrera edo jarduera, errendimendua edo funtzionariok lortutako emaitzak udalbatzaren osoko bilkurak esarriko du zenbateko orokorra. Estatuak adierazitako gehienezko eta gutxienezko mugen barruan. Lanpostu mailako osagarria, lanpostuaren mailak araberekoa da, eta osagarriaren zenbatekoa urtero esarriko da Euskal Autonomi Erkidegoko aurrekontu orokorretan eta Euskal Funtzio Publikoari buruzko uztailaren 6ko 6.989 legearen 119.1a artikuluak esartzen duen bezala. Aurrekontu horiek 1% gehitu dira 2017 ekitaldirako. Osagarri berezia, zailtasun tekniko bereziko baldintzak ordaintzen ditu, baita dedikazioa, erantzunkizuna,
bateraezintasuna, arriskua edo nekagarritasuna ere. Lanpostuen zerrendan ezartzen da horren zenbatekoa. Irizpide horiek aplikatuz gero zenbatekoak aldatu behar dira. Lanpostuen zerrenda jasotako zenbatekoak eta lanpostu mailako osagarria. Beraz, toki araubidearen oinarriak alutzen dituen legearen 22. artikuluan xedatutakoarekin arabera. Osoko bilkurari dagokio onespena egitea eta 1% gehikuntza egitea. Antzinatasunezko osagarri pertsonal eta osagarri pertsonal iragankorra. Getxoko udaleko langile batzuek horiek jaso izan dituzte 2008 urriaren 31an osoko bilkurak hartutako erabakiaren bidez onartutako ordainsarien egoikitzearen ondorioz. Erabaki horrek aurretik jasotzen ziren ordainsariak kontzeptuak udalitz erabakian jasotako sedapenetara egokitu zituen. Aipatutako udalitz erabakiaren 85. artikuluan aurreikusi zen osagarri horiek jasoko zirela ordainsari sistema berria aplikatzeagatik aurretik jasotzen ziren ordainsariak murritzen ziren kasuetan. Osagarri horiek eguneratu aldira, beraz, indarreko zenbatekoi 1% gehikuntza aplikatu behar zaie, 1% gehikuntza eginda, hauek izango dira antzinatasunezko osagarri pertsonalen indarreko zenbatekoak azpitalde bakoitzarentzat. Bertan agertzen dira taulan. Bigarrena, langileen ordainsaria 1% gehitzea funtzionarien kontzeptu berberetan. Hirugarrena, lanpostuen zerrendaren aldaketa onartzea, aipatutako erabakiak aplikatu ahal izateko. Laugarrena, alkateria almena ematea erabakia betearazteko. Bosgarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea, baita aurreko bigarren puntuan ezarritakoaren arabera aldatuko den lanpostuen zerrenda ere. Eskerrik asko. Inazio Uriarte. Alkateena, eskerrik asko. Kasu honetan, irakurriko dizuet proposamenean badago nahiko ondo kokatuta zeintzu eren osoko bilkuran honetara proposamen hau ekartzera kontutan eduki ditugun baldintzak, baina irakurriko dizuet AOTek langileria antolaketa eta informatika arloko AOTek eginiko sarrera bere txostenean nahiko adierazgarria delako nire ustez ondo kokatzeko berriro hori. Decía que para el ejercicio 2017... Nioen bezala, 2017ko 3/2017 legeak, ekainaren 27koak estatuko aurrekontuen kasuan, 18.2 artikuluan dio, zehazki, ezingo dela 1% gorako igoerarik egin, 2016ko abenduko soldatekin alderatuta, beraz hori da dagoen muga, gehienezkoa kasu honetan negoziazio kolektibo bidez, kasu horretan alabalegokio zehazki. Eta 1%koa da zehazki osoko bilkura honetan proposatu dena, horregatik termino homogenotasunaren terminoetan egin beharko litzateke eta hala da. Eta zehazki marko horretan da, azkenean gobernu taldeak proposamena egiten du gehienezko muga hori egite, 1%koa, koherenteak izanik joera dugulako langileen soldatak berreskuratzeko arlo guztietan, bai. Orduan, ala saiatzen gara behintzat administrazio publikoen kasuan, eta 1% da topea edo muga eta hori da bete nahiko genukena. Eta hori da ekartzen duguna osoko bilkura honetara, eta ala aplikatu da dila urte honetako urtarrilaren 1-tik. Ezinezkoa izan da lehenago egitea, legea ez delako onartua izan, eta horregatik ezin izan dugu egin, legea onartua izan zelako ekainean. Eta horregatik idazkariak esan bezala 1%ko igoera eskatzen dugu. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Buenas tardes a todas y a todos. Arratsaldeon guztiei. Gai bat ekartzen denean pertsonalaren inguruan osoko bilkurara, Uriarte zinegotziak beti arloko buru bezala, harrotasunez esaten du hori sindikatuen adostasunarekin datorrela, eta horrela nolabait eragiten digu zalantzan jartzea ea horren kontra egingo dugun, baina gaur ordea ezin dugu harrotasunez hori egin, ez duelako erabateko adostasuna, eta labek aurkako
bozka egin dutelako eta ez dutelako babesten. Eta horregatik uste dugu gaur ez dugu jasoko Uriarte jaunaren mania patologiko horrekin, naiz eta gure botua kasu honetan aldekoa izango den, gure botuaren joeraz aparte, eta legeak ezarritako horri bat egitearekin bat etortzen den, eta Eusko Alderdi Jeltzalearen babesarekin onartu zen aurrekontu lege baten ondorio izan, eta horrek udalei eragin, uste dugu beharrezkoa dela azpimarratzea gobernu taldearen pertsonal politika ez dela bat ere egokia eta zailtasun handiak eragiten dizkiela langilei. Oso desfasatua dago jadanik, 80. hamarkadako, 80. hamarkadako plangintza da, eta horregatik ezin dugu lortu administrazio eraginkor eta digital on bat. Badakit 2005an egin zela alegin bat hobetzeko eta hobera egiteko, baina denborek jadanik horri ere aurre egin diote. Eta egoera txar horrek Eusko Alderdi Jeltzalean ahalegin hori azkenean bertan bera utzi zuen eta urteak igaro ondoren oraindik lanpostuen balorazioak oraindik islatzen du oraindik oso instituzio geldoa garela, eta Alejandro Nietok esaten zuen 1983an gizarteak aurrera egiten duenean, eta hori egunero egiten du, administrazioen mobil bat urrundu egiten da dagokion sistematik, eta gauzek horrela aurrera egiten baldin badute, urrundu egiten da, eta gorpu disfuntzional eta arraro bihurtzen da, eta ezin ditu bere funtzioak bete. 2005etik hainbeste izan dira Eusko Alderdi Jeltzalearen konpromisoak postuen balorazio berri bat egiteko, dagozkigun baldintza eta barrei lotuta, eta hainbeste izan dira horren ez betetzeak adierazpenak egon dira, baita EH Bildurekin joan den urtean egindako aurrekontuen hitzarmena, horiek guztiak nolabait beten ez zituen, eta kudeaketaren traje hori ingustuko duena, agian zuloz beteta dago jadanik. 2005ean behar izan hori detektatu zen, uste dut denbora izan dugula jadanik eta tresna horiek beharrezkoak ditugula benetan vanguardiako instituzio bihurtzeko, beraz nahi baino zailagoa eta okerragoa da. Eusko Alderdi Jeltzaleak arazoak dituelako, getxotarrek behar dituzten tresnak izango dituen instituzio bat izateko. Baliderazio horrek gainera gerian uzten ditu beste arazo batzuk, organigrama besteak beste, sekula ez delako behar bezala idazten, langileentzako ibilbide edo garapen administratibo bat, sortzea adibidez, eta ez bakarrik langileen promoziorako edo sustapenerako ildo horizontalak sustatzea. Behin-behineko harremanak edo loturak sortzen direnean lanpostuien artean, eta beste hainbat utxunek eraman gaituzte denbora iragan batera, eta dirudienez hor gobernu taldea baino ez da gustura egoten. Beraz, benetan hainbeste gustatzen den edo hain atseginez aipatzen den erantzukizun hori baldin badago, berez ezinbestekoa da neurriak hartzea. Horrek baldintzatuko baititu gure instituzioaren helburuak eta etorkizuneko asmoak. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Bai, arratsaldeon. Bueno, gu baiezko bozka emango diogu proposamenari, baina horrek ez du esan nahi proposamenarekin ados gaudenik, baizik eta uste dugula langileek nahikotsu pairatu dutela orain arte, eta ez dutela zertan ezer gehiago pairatu behar. Guztiz injustua iruditzen zaigu, eta behintzat, apur bat agian arinduko du udal langileen egoera. Baina kontua da Madrid hemen egiten segitzen duzuela, eta hemen aipatzen duzue, eta gukek gogorazi dizuenez, aipatzen duzue muga bezala estatuko lege bat, baina estatuko lege hori zeue babestu duzue, zeue kalbidetu duzue. Beraz, ez dakit, pentsatzen dugu helduko dela eguna, agian Madrile uko egin eta gure proposamen propioak egiteko gai izango garela edo nahi izango dugula, ze hori da batzutan daukagun zalantza, gai izan ala nahi izan. Langile publikoen zorbaldetara botaitu estatuak neurria handi batean krisiaren kalteak. 2010 urtean, eta hori gogoratu behar da, Zapatoren gobernuak izan zela batazbesteko 5% murrizketa, soldata murrizketa inposatu ziena. Egia ezateko, etzan murrizketa lineal bat, gutxiago ordaintzen zutena, gutxiago pairatu zuten, baina murrizketa azken finean. Ondoren, Rajoyren gobernuak langile publikoen soldata kongelatu zuen 5 urtez, eta ere gehiago 2012 urtean, Gabonetako soldata ere kendu zien langilei, gerozeago itzuliko zitzaielako aginduarekin. Zorionez, udal honetan langile kobratu dute, berandu bada ere, zegozkion Gabonetako soldata hori, baina ezin da gauza berdin esan erakunde guztietan. 2016 urtean,
kontsumorako prezioen indizeak 1,6 igo zen estatuan eta 1,52 Euskadiko autonomia elkargoan. Udal honek 1,1 igo zuen langile soldata. Begibistan dago, langile publikoen erosteko ahalmena kaltetzen segitzen zutela politika publikoek. Eta 2017 urteko irailean, kontsumorako prezioen indizeak esaten dau, 1,8 igo dela estatuan eta 1,9 Euskadiko autonomia elkargoan. Eta guk berriz langilei izaten diogu 1,1 igoko diegula. Hau da, beraien erosteko ahalmena berriro kaltetzen dugu. Eta esan bezala, zeue segitzen duzue kaltetzen. Eta behar bada, heldu beharko da unea, ia egia den, herri honetan gure erabaki propioak hartu, eta gure langile publikoak ordaintzeko gure politika eta marko propioak egiten dituguna. Ezin dugu beti estatuan hartzen diren erabakien menpegon, edota estatuan egin diren gehiegikerien menpegon, jakin badakigulako, nor karpiatu dituen aurrekontu publikoak, Valentzian, Balearretan, Madrilen, Andaluzian, Galizian eta bar. Eta ikusten ari gara, aldiz, nori inposatzen zaion ordainketa, langilei. Hala ere, Madrileko inposaketei aurre egiteko bide irudimentzuak bilatu daitezke. Balorazioa bera, aipatu den balorazio bera, galdutako eskubideak berreskuratzeko bidea izan daiteke, eta antza denez eta sindikatuek esaten duten arabera, balorazioa etorri badator. Astiro bada ere, etorri badator. Oraindik ere konfiantza apur badaukagu horretan. Baina beste gai bat aipatu neko genuke, zeuek igoera lineala inposatzen duzue. Hau da, 1,1 igoko diezue guztiei. Horrek esan nahi du desberdintasunak areagotu egingo direla. Ze legeak ez du inposatzen igoera lineala izan behar denik, baizik eta masa salarial guztiaren igoera 1,1 izango dela. Horrek esan nahi du desberdintasunak arintzeko bideak bilatu daitezkela. Eta hori zuen erabakia da. Ikusten duzuenez, ez gaude baterea doz, zeuek egiten duzuen hori, baina uste dugu langileek nahiko txupairatu dutela, eta orduan baiezko bozka ematen diogu horregatik. Erderaz esaten den bezalaze, menos da una piedra, pero a ver cuando dejamos de tragarnos las piedras que nos lanzan desde Madrid. Baina ea noiz uzten diogun Madrileko harriak irensteari. Eskerrik asko. Esker, Edo Andrade. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Alderdi Popularrak onartu egingo du proposamen hau, gogoratu behar dugu, Que esta subida del 1% 1,1 igoera hau, estatuko aurrekontu orokorrekin onartuta dago, diputatuen kongresuan 6 alderdik onartu zuten, 2017ko aurrekontuek onartzen zuten igoera hau, eta beraien asmoa zen enplegu sustapena sustatzea, eta 3. urtez gure herrialdearen igoera 3% inguruan jarriko dute, eta hori azkenengo 10 urteetan etzen gertatzen. Eta horrek esan nahi du, Mariano Rajoyren errestrukturazio legeek eta neurriek eta egindako ahaleginek emaitza egokia izan dutela. en que todo el mundo considera que el crecimiento Horrek esan nahi du, beraz, argi dagoela Espainiako igoera eta hazkunde ekonomikoa sendoa dela. 2017ko aurrekontuak eta gure funtzionarioei eskatutako 1% igoera horrekin lotutako ahaleginak bat datoz langile guztientzako enplegua sustatzeko neurriekin. Gure alderdia konstiente da oraindik etxe batzuetan arazo handiak dituztela eta 2017ko aurrekontuan azpimarra jartzen da pertsonengan eta ongizate egoera berreskuratzean. Eta horregatik babes sozialari indar berezia emango zaio aurrekontu horiei esker. Horri esker ere, 5 y un 7%. aipatu beharra dago, lehenago aurrekontuetan langileen soldatak 1% txikitu zirela edo jeitsi zirela. Eta guk kasu honetan, bigarrenez 1% igoera eragingo diegu aurrekontuei. Inazio Iraite. Inazio Uriarte. Arratsaldeon. Bueno, dos minutos más 2 minutos. Tampoco 2 minutu, gehi 2 minutu, ez dauka denbora asko azaltzeko. Ni posik nago azaldutakoarekin, esta propuesta. proposamena egindakoan. Esto se hace y Nik uste dut oso argi geratzen dela ze testu ingurutan egiten den eta zein den horren helburua. Besterik gabe, Amieba Andreari esan nahi diot, sí se suele aconsejar, gomendatzen delako, me duele profundamente. min egiten didala, hori esate hau. Mania patologikoa dudala esateak min egiten dit. Y las patologías. Izan ere, maniaz eta patologiaz aritzen bagara, kontuan ditzibili behar gara, gaixotasunak baitira. Quiero y solicito Eta nahiago dut eta eskatzen diot Amieba Andreari
aipamen horiek baztertzeko bere hitzalditik. Gutxienez, niri buruz hitz egiten ari denean, eta eskatzen diot hori beti egiteko, bai bere eremu profesionalean eta pertsonalean. Gainera, Amieba Andreak askotan nabarmentzen du eskaerak egiten dituenean, beste pertsonei eskatzen die hori egiteko. Beraz, arren eskatzen diot horrelako hitzak ez erabiltzeko, eta are gutxiago hemen udalbatza honetan. Ez nago harro, ez da hori. Negoziatu denak hartzen da ona. Kasu honetan, 6 sindikatu daude, 4 alde eta 2 aurka. Ziurazki, zuk badakizu zeintzuk diren eta zeintzuk diren horien arrazoiak alde eta aurka egoteko. Ez daukat besterik azaltzeko, mila esker. Paula Amieba. Bai, eskerrik asko. Retiro lo de patología, pero no lo de manía, que creo que... Patologia ez dut esan nahi, baina mania uste dut ez dela iraina. Porque le ha molestado, pero también solicitaría... Kenduko dut, molestatu diolako. Uste dut paternalismoa alde batera utzi beharko genukeela, osoko bilkura honetan askotan erabiltzen delako. Beraz, espero dut hori murriztea. Bai, harremanetan jarri gara sindikatuekin, hori esan zigutelako ogasuneko batzordean, eta Inazio Uriartek ez zuen esan zergatik bi sindikatu horiek aurka bozkatu zuten. Horregatik esan genion, esateko eta uste genuenez azalpen zehatza ez zela ematen ari, hau da, ez zuela esaten sindikatuen azalpen zehatza, uste dugu ez zela egokia azalpenik ez ematea, eta horregatik jarri gara harremanetan sindikatuekin, baina ez daukagu oraindik ere akta, eta ez dakigu zehazki zer esan zuen sindikatu bakoitzak, baina akta ez egoenez, batzordean esan genuen, beti esaten duzuelako batzordeari galdetu behar diozuela, eta beti esaten da bertan erantzungo dela, baina kasu honetan esen erantzun eta hori jakin nahi genuen guk. Gainera, horren araberakoa izan zen gure bozka eta aldatu alzen gure bozka horren arabera. Batzordean, dagokion batzordean zalantzak eramaten ditugunean, kezkatzen gaitu horiei esantzuteak. Inazio Uriarte. Amieba Andrea. Nik uste dut horrek ez daukala zentzurik orain, gai horrek ez daukalekurik hemen. Nik informazio batzordean erantzun nuen argi eta garbi. Baina oso argi gainera. Eta bertan zeuden pertsonek ulertu zuten nire erantzuna. Oso ondo gainera, eta askotan ados egon ziren erantzuna logikoa da. Hizketakidei eskatu behar zaie iritzia. Nik uste dut hori aberatsagoa dela. Eta hori egin duzue, eta suposatzen dut orain zuen iritzia aberatsagoa dela. Hala ere, pertsonalizatu nahi ez baduzu, ez egin. Lasai utz nazazu, ez aipatu nire jokabidea, eta jarraitu zure azalpen politikoarekin lasai. Hori besterik ez duzu egin behar, eta hori da nik hain zuzen ere egiten dudana. Beraz, koherentea izateko eskatzen dizut, eta ziur horrela nahi duzun helburua lortuko duzula. Mila esker. Santiago Sainz, zurea hitza. Buenas tardes a todos. Arratsalde on guztioi. Puntu honetan gogorarazi nahi nuke Alderdi Popularrarekin sinatutako ituna. Izan ere, 1% igoera aipatzen da, hain zuzen ere, funtzionarioen igoera hori, eta guk alde bozkatuko dugu, nola ez. Negoziazio hori egin zen Alderdi Popularrarekin, eta horretan tarifa plana lortu dugu, 50 eurokoa autonomoentzat, eta 12 hilabetera luzatu da. Espero genuen hori lortzea, eta urtebetekoa izatea tarifa plana hori. Gainera, espero dugu hori gehiago luzatzea eta 12 hilabete baino gehiago izatea tarifa plana hori. Aitatasun baimenaz ere hitz egin dugu eta gazteentzako osagarriaz ere. Haurren txirotasunaren aurkako plana eta eskola porrotaren aurkako plana ere aipatu ditugu. Horrez gain, estatuko segurtasun eta indarretako langileak ere funtzionarioak dira eta soldatak berdintzeko eskatu da eta Alderdi Popularrarekin negoziatu dugu horiek berdintzeko. Ertzaintza eta Mosuen kasuan horrelako baldintzak hobetzeko. Beraz, soldata igoeraren alde bozkatuko dugu eta berriz ere aipatu nahi dugu konpromisoa daukagula estatuko funtzionarioekin eta etxe honetako funtzionarioekin. Zuri.
Beraz, inork ez baldin badu itxaskatzen gehiago, bosketara pasatuko gineteke, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, bueno, hau batez onartuta geratzen da proposamena. Beraz, hurrengo puntura pasatzen gara, eta 77. puntura hain zuzen, goragoko kategoriaren funtzioak behin-behinean esleitu diren kasuetan lanpostu mailako osagarrien aldea ordaintzeko erabaki proposamena. Eskeri jauna. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa, ekoizpen kontzeptuan funtzioen aldi baterako esleipenagaitik aplikatzen den konpentsazio ekonomikorako irizpidea aldatzea onestea, honako edukiarekin. Funtzionario batin maila altogoko lanpostu baten funtzioak esleitzen zaizkioenean, ekoizpen kontzeptu gisa, bere lanpostuaren eta esleitzen zaizkion funtzioen lanpostuaren ordainsari osagarriaren, lanpostu mailako osagarriaren eta berariazko osagarriaren arteko aldeak ordainduko dira. Orain arte indarrean dauden gainerako irizpideak aldatu gabe mantenduko dira. Bigarrena, erabaki honen ondoriak hau honetzi eta hilabeteko epean indarrean jarriko dira. Eduardo Andrade, parkatu. Gracias, señor alcalde. El Partido Popular va a votar en contra de... Alderdi Popularrak puntu honen aurka bozkatuko du. 2008ko osoko bilkuran egin zuen bezala. Izan ere, orduan onartu zen lehenik eta behin soldata igoera hori. Eta aurka bozkatuko dugu, uste dugulako orain sakon aztertu behar dela langileen egoera. Eztabaida sakona eta lasaia behar da, eta hori egin behar da lanpostuen valorazioa egin ostean. Comparto la expresión realizada por nuestra compañera Paulak esandakoarekin ados nago. Comparto sus palabras y las... Izan ere, valorazio horrekin ados nago. Beharrezkoa da osoko bilkura areto honetan hori eztabaidatzea eta lanpostuen valorazioaren inguruan hitz egitea. Behingoz, esan duzun bezala, azkenengo valorazioa egin zen telebista beltzez eta txuriz ematen zenean. Uste dugu denbora nahikoa pasa dela eta orain dela unea hori egiteko. Gainera, 2 urte pasa dira legegintzaldia hasi zenetik eta partxeak jarri ditugu langileen egoera konpontzeko. Udalak edo gobernu taldea konpromisoa zeukalako eta EH Bilduk aurrekontu itunean sartu zuen, baina nik uste dut aurrekontu hori sartu zela eta oraindik ez dela hori burutu. Legegintzaldia bukatzera doa eta oraindik ez da valorazioa egin. 2008an hori proposatu genuen eta valorazioa egiteko eskatu genuen. 2017a amaituko da, 2018 alduko da eta oraindik ez da ezer egin. Horregatik eskatzen dugu lanpostuen valorazioa egiteko eta bitartean partxeen aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Igor Rodríguez. Labur. Kurioso iruditzen zaigu, baina, bueno, nahiko garbi daude gauzak kasu honetan, gure uste sindikatu guztiek ados daude, eta, gure nahiak eta sindikatuen nahiak osotasunean betetzen ez diren arren, norabide egokien aurrera pausa ematen da. Hemen idatzita nuen, ezin du inor zalantzan jarri, lan berak soldata bera eskatzen duenik, edo lan berdinak soldata berdina eskatzen duenik, hori litzateke justuena. Baina, ez dakiz esan, atzetik Pepek esan du hori kontra bozkatuko duela, orduan ez dugu ulertzen. Antza denez batzuk zalantzan jartzen dute. Are gehiago, batzutan gorako kategoriako funtzioak behin-behinean esleitzen dienean udal gobernu taldearen, eta horretan bai arrazoia da, prebizio falta edo kudeaketa txarren ondorio izaten da. Beraz, logikoena da, langile bat ordezkatzen duen langile horren baldintza berberak izatea. Berez, gu baiezko bozka emango diogu. Eskerrik asko. Ignacio Uriarte. Gracias, nada, Arratsaldeon. Yo por aclarar, Argitzearren, ez dakit ulertu nahi den, baina azalpenak emango ditut behintzat. Orain dela nahikotxo aurkeztu da, arduradun tekniko berriarekin, eta langile gisa baliabide eta antolakuntzako arduradun berriarekin aurkeztu egin da. Orain dela urte bete hasi da lanean gurean, eta bere lehenengo lanetako bat izan zen, plan bat aurkestearena. Hain zuzen ere, zenbait jarduketa burutzeko horiek guztiak antolakuntza hobea lortzeko eta udalaren zerbitzuak hobeto emateko. Hau da, udalaren zerbitzuak hobeto emateko funtsean. Eta horrela ere, hobetuko lirateke asebetetze maila langileen artean. Izan ere, kontratatuta daude eta gure udaleko funtzionarioak dira horiek.
aurkeztu zen eta entregatu egin zen. Eta behin baino gehiagotan, informazio batzordean azaldu egin da, hain zuzen ere Ogasuneko batzordean azaldu egin da, non gauden orain, eta bai, organigrama, RPT, valorazioa dago, dana dago hor, eta horrek denbora eskatzen du. Baina zenbait sindikatu ari dira horretan lanean interesa daukatelako, eta zilegi dira, eta zilegitasuna daukate udaleko langileak ordezteko. Eta izan ere, horiek uste dute, hori egingo dela bitartean oztopoak ez baditugu jartzen bidean. Baina gaia konplexua da eta administrazioak zailtasunak ditu hori egiteko. Eta azkenengo valorazioa orain dela 30 urte ia egin zen. Baina gauza batzuk egin dira, urrats batzuk eman dira jadanik. Adibidez, OPE bat deitu dugu urtero. Adibide bat bakarrik. Ez dakit ondo edo txarto iruditzen zaizuen, baina hori da egia. Y bueno, no, es que como creo que la motivación no muchas veces cuando se aportan aquí datos Askotan datuak ematen direnean hemen, no es totalmente la de ayudar, sino más bien la de helburua ez da laguntzea, dar alguna opinión discrepante, baizik eta beste iritzi bat ematea, motivos que no son exactamente coherentes eta arrazoi ez koherenteak ematea. Beraz, jarraituko dut azalpenak ematen, hain zuzen ere negoziazio mailan eta informazio batzordean. Horiek lantaldeak dira, eta bertan norbaitek galdetu nahi duenean, galde dezala. Eta bertan emango ditugu dagozkion azalpenak arduradun teknikoarekin batera. Izan ere, hori teknikari hori eta gainerako langileak eta juristak dira horretan dihardutenak. Helburu zehatz horrekin. Itxa egiten hasi naizenean, aipatu dudan helburua, mila esker. Beraz, bozketara pastzen gara. Proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, guk Getxo EH Bildu, abstentzioak, Ciudadanos aurka, Alderdi Popularra beraz onetsita geratzen da, proposamena eta urrengora pasatzen gara, hirigintza obrak eta zerbitzuak eta ingurumenaren esparruaren barruan, 178. puntuan, xehetasunezko azterketa behin-betiko honesteko proposamena Manuel Smith kaleko bateko eraikina, eltxale jatetzea ordeztearren. Eske jauna? Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa bat, Jose Ramón Darriba Robledo jaunak Construcciones Loibe 2000 SLN izenean eta ordezkaritzan Manuel Smith kaleko batean, eltxale jatetzea, dagoen eraikina ordezkatzeko aurkeztu duen xehetasun azterlana behin betiko honestea. Kontutan hartu beharko dira hasierako onespenean azaldutako baldintzak. Xehetasun azterlan horrek egoera akustikoei buruzko txosten tekniko bat barne hartzen du. Bertan, ondorioztatzen denaren arabera, babes akustiko bereziko zona aitortu beharra dagokion zonako planarekin. 2. Erabakia Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. 3. Interesdunei jakinaraztea egokia diren errekurtsoak adieraziz. 2. Alkatetza udalburutzari erabaki horiek egikaritzeko beharrezkoak diren nahi adina ebazpen hartzeko almena ematea. Esker. Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna, eta arratsaldeon guztioi. Partido Popular va a votar en Alderdi contra de Popularrak este estudio aurka de bozkatuko du, xehetasun azterlanaren aurka. y Zoritzarrez. vamos a justificarlo. Eta hori justifikatuko dugu. Creemos que este estudio de Gure detalles ustez, puede ser xehetasun un defecto para nosotros azterlan honek corregible, gabezia bat dauka, eta hori zuzen daiteke. corregido de forma insuficiente. Baina ez da behar beste zuzendu espediente honi dagokionez. Este estudio de detalles Xehetasun supone el azterlan derribo de una edificación honek actualmente existente, eraikin bat eraistea dakar, eta eraikin hori buena, guretzat ona da, simbólica, simbolikoa da, calidad. kalitatezkoa da. Bueno, lo entendemos como una edificación que no tiene ninguna ruina. Esan por eso bezala, nos ha llamado la atención. guretzat ez da Pero ruina bat supone eraikin el hori. derribo de lo que es el chalet conocido Hala toda la ere, vida por todos, eltsalet jatetzea y eraistea la dakar. sustitución por otro de nueva planta. Eta oinplano berriko beste bat eraikitzea ekarriko luke. Espediente hori izapidetzeko, bereziki eskatzen zen, babes akustikoa, eta guk uste dugu espediente honetan babes akustiko hori ez dagoela bermatuta. Saiatuko naiz azaltzen, baina zaila izango da. Getxoko zarataren mapak eta sonifikazio akustikoa 2016ko azaroan onartu zen eta boletinean argitaratu zen. Eta berezia da dekretu hori.
Gainera hori gailentzen da udal honetan. Eta hori egoitza lursail baten barruan sartzen du. Beraz, A motako gune akustikoan sartzen da. Oso teknikoa da, baina teknikoki justifikatu nahi dut. Eta hala eskatzen da isolamendua betetzea. Izan ere, 60 dezibelio errespetatzeko eskatzen da eta 50 dezibelio gauean. Y en un informe que tiene este Expediente honek txosten bat dauka eta esaten da ezinezkoa dela proposatutakoa lortzea udalaren zarataren mapa horretan. Eta horregatik 2013-2012 legera jo behar dugu eta proposatu ezintasun hori arintzeko konponbide desberdinak proposatzeko eragin akustikoa murrizteko. Eta guri gustatuko litzaiguke udalaren zarataren mapak esartzen duena betetzea eta sonifikazio hori errespetatzea. Hortaz, aurka bozkatuko dugu. Uste dugulako ez dela bermatzen, naiz eta isolamendu hobekuntzak egin, edo isolamendu saiakerak egin arren, uste dugu ezinezkoa dela zarataren mapan esarritakoa lortzea eta ezintasun hori zuzendu beharko litzateke zarataren mapa aldatuz eta horrela araudia aldatuz posiblea izateko edo beste aukera bat baliatuz. Horrez gain hausnartu nahi dugu eta hausnarketa politikoa egin nahi dugu. Nora heldu gara? Izan ere, etxebizitza eraikitzeko gure udalerrian eraikinak eta higiezinak eraitsi behar dira, ondo daudenak. Bestela, etxebizitzak lortzen ez direlako. 2001 urtetik apo dago indarrean eta etxebizitza gutxi eraiki dira Getxon. Berrikusteko prozesua ireki zen, apoa berrikusteko prozesua ireki zen, eta hori geldiarazita dago. Hori dela eta herritarrek beste aukera batzuk baliatu behar dituzte. Eta horretarako batzuetan ondo zeuden eraikinak eraitzi behar izan dira. Horrez gain beste hausnarketa mingarri bat egin nahi dugu, eta uste dugu adibide honek islatzen duela ondo dagoen eraikin bat eraitzi behar dela, eta gainera jarduera ekonomiko bat bukatzen da. Ez gara ostalaritzako pertsonen erabakietan sartuko, baina uste dugu horrek islatzen duela pizkanaka narriatzen ari dela egoera hori eta merkataritza jarduera murrizten ari dela gure udalerrian. Izan ere, ostalaritza eta merkataritza gero eta urriagoa da gure udalerrian. Eta esan dezakegu 6 urtetan merkataritza jardueraren 6% galdu dela. Uste dugu hausnarketa hauek garrantzitsuak direla eta gabezia tekniko hori ikusita aurka bozkatu behar dugu zetasun azterlanaren aurka. Harrituta nago, guztiz harrituta nago argudio horiekin. Zetasun azterlana ez onartzeko edo alde ez bozkatzeko. Izan ere, pertsona batzuen eskubidea defendatzen dira. Izan ere, eraikinaren jabeak dira pertsona batzuk eta indarreko apoaren arabera dagokiena egingo dute. Beraz, Alderdi Popularra legeriaren aurka dago, baita konstituzioaren aurka ere. Eta gero, zenbait gauza nahaztu dituzu. Zein da zarataren jatorria? Ez duzu esan, zein da zarata horren jatorria? Zergatik izan behar du babes akustiko bereziko gunea? Dandana dago espedientean, eta ez duzu esaten. Zergatik ez duzu esaten? Nik ez dut esango, zuk ez baduzu esaten, nik ez dut esango, espedientean dagoelako islatuta. Eta apur bat sakonduko dut. Trafikoa murriztu nahi duzu edo guztiz baztertu kale horretan? Hori da proposatu beharreko neurria, oinezkoentzako bihurtu kalearen zati hori eraiki ahal izateko eta dekretuan dagoena betetzeko. Egunez eta gauez, hori da Alderdi Popularrak nahi duena? Babes akustikoko planean aurkezten badute oinezkoentzako bihurtzeko
Alderdi Popularra egongo da zehetasun azterlanaren alde, ez bilatu aitzakirik mesedez, edo bai, edo ez. Alde basaudete oso ondo, baina horrela pertsona batzuen eskubidea urratzen ari zarete. Beste norbaitek? Alguien más? Muy Barkatu, Iñaki, Nerea Ijarrubi eskatu du Ai, perdón, hitza, perdona, no. lehenengo beste udaltalde politikoen bozera mai emango diogu lehentasuna denok iritzia saltzeko, bai, Nerea Ijarrubia. Arratsaldeon guztioi. Bueno, guk ere eskoa emango diogu. Bai, aurrekoetan ere egin dugun bezala. Beste azterketa, detaile azterketa bat ekartzen dozue, zalet jatetzaren eremuan zenbait etxe bizitzara ikitzeko. Argi dagoena da, hori ez dela gure etxe bizitza eredua. Merkatu librean, eraikitzea, bai, eukidezake jabeak nahi duen beste eskubide hori egiteko, baina ez da gure eredua, eta orduan politikoki ere gaitasuna daukagu eta eseskoa adierazteko eta zateko merkatu librean ostean salduko diren etxe bizitza batzuk ez diegula bide eman nahi horrela. Behintzat ez dugulako ikusten, inondik inora etxe bizitza horien on komuna. Are gutxiago ez dugu ikusten etxe bizitza arazoari irten biderik eman diezaiokeen, ez behintzat ikuspegi sozialetik errepikatzen dut. Gainera, eta uste dugu argudio hau nagusia izan behar dela, ze horrela izan da EH Bildu udalbatza honetan dagoenetik, hor daukagu beste gai bat erabat lotuta doana detaile azterketa horrekin, eta bada APOaren berrikuspena. APOaren berrikuspenaren beharrezkotasun hori. Detaile azterketa hau izan ere APOaren parametrotan neurri sarkituen gainean egingo da, eta hori da zuzen ere ez duguna onartzen. Beraz, Getxoko herritarrei oro har, onurak ekarriko ez dizkien detaile azterketaren aurrean planto egin behar dugu horrela kontsideratzen dugulako eta hori horrela kontsideratzeko aukera eta gaitasuna badaukagulako. Eta aldi berean ere aldarrikatzeko herri honek eta getxostarrek APOa behar dugula, APO berritu bat behar dugula. Bidean gaude, baina bidean jarraitzen dugu orain dela urte batzutatik. Ona, bezalase, berdin jarraitzen dugu. Ez dira aurrera pausu sendoak eman eta bitartean itxaroten ari gara. Beraz, unean uneko aldaketa hauek erakusten digutena da, gobernuak ez duela inolako asmorik legealdi honetan ere APOa edo plan orokorra idatzi eta onartzeko. Hori da behintzat adierazten digutena. Eta, Euskal Herria Bildutik ez dugunez onartzen aldaketa puntualetan oinarritutako estrategia, berriro aldarrikatzen dugu, APO berri bat behar dugula, dot eta lurralde plan partzialaren berrikuspena behar izan dugun edo behar dugun bezala. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek, Ige Prada. Eskerrik asko. Desde GU no pensábamos intervenir en este punto. Guketik ez genuen hitz egin nahi puntu honetan, baina eztabaida sortu eginda eta lehenik eta behin esan dugu abstentzioa izango dela gure bozka gai zehatz honetan. Ez genuen eztabaida sortu nahi etxebizitza eta hiri ereduari dagokienez. Oso gai konplexua delako. Egia da, arazo gehiago ditugula eta aukera gehiago ditugula eta APOa berri ikusi egin behar da. Izan ere premiazkoa da. Hiri ereduaren inguruan eztabaidatu behar dugu, eta ez gaude gobernu taldearen ereduarekin ados. Ez dut eztabaida sortu nahi gai horren inguruan, baina esan nahi dugu, bide batez, hiri garapenari buruzko eztabaida horretan zenbait eredu daudela, adibidez Iturribarri, indarreko plana iraungita dago, Ormaza daukagu ere, eta bakoitzean eredu bat islatzen da, eta ez datoz bat, beraz, diseinua ez da bateratua, eta eredu hori landu behar da. Lantaldea, prozesu parte hartzailean egindako proposamenen arabera eta plan partzialaren berrikuspenean egin zen bezala. Ez genuen eztabaida hori sortu nahi, esan dudan bezala, baina gukek uste du etxe bizitza eredua eta hiri eredua aldatu behar direla. Hala ere egia da, eta ados gaude guztiok etxe bizitza beharrezkoa dela eta bereziki gazteentzat eta egoera ahulagoan dauden pertsonentzat, baina uste dugu ezela eztabaida hori hemen sortu behar, puntu honetan. Beste norbaitek, bestela bosketara pastuko ginateke. Beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak abstentzioak, guk Getxo eta Ciudadanos eta aurka Alderdi Popularrak eta EH Bilduk, beraz, honetxita geratzen da puntua.
Eta hurrengora pasten gara, mozioak eta interpelazioen esparruan, 179. puntuan PNV Euskal Herria Jeltzalea guk eta EH Bildu udal taldeek elkarrekin batean aurkeztutako mozioa Kataluniako gertakariak. Koldo Iturbe. Arratsaldeon guztioi. Getxoko udalak Katalunian gertatzen ari denaren inguruan hauxe adierazi nahi du. Getxoko udalak bere kezka eta erabateko arbuioa adierazten du Auzitegi Nazionalak Jordi Cuixart Òmnium Kulturaleko presidentea eta Jordi Sánchez Biltzar Nazional Katalaneko presidentea baldintzarik gabe espetxeratzeko eman duen agindua dela eta erabaki horrek oinarrizko printzipio demokratikoak urratzen dituelako. Bi, Getxoko udalak Cuixart eta Sánchez arrazoi politikoengatik atxilotu eta kartzelaratu izana salatzen du. Hirugarrena, Getxoko udalak bere babesa eta elkartasuna adierazten die Cuixart eta Sánchezi, bai eta Kataluniako gizarte osoari ere, eta biak berehala askatzeko exigitzen du. Laugarrena, Getxoko udalak Estatu Espainolari eskatzen dio oinarrizko askatasunen aurkako estrategia, errepresiboa bertan bera utz dezala demokraziaren funtsezko printzipioen kontrakoa izateagatik. Eta bosgarrena, Getxoko udalak berresten du Kataluniak Euskal Herriak eta munduko gainerako herriek bezalase bere etorkizun politikoa erabakitzeko zilegitasun demokratikoa duela, muga herritarrek demokratikoki adierazi eta erabakitzen dutena izan behar delarik. Eskerrik asko, beste norbaitek. Paola Mieba. Bai, eskerrik asko. Tal y como hemos acordado, proceda Adostu dugun bezala, gaztelaniaz irakurriko dut, itzulpena edo interpretazioa entzuten ez dutenentzat. 1. El Ayuntamiento de Getxo muestra su alarma y su rechazo más absoluto. Getxoko udalak bere kezka eta erabateko arbuioa adierazten du Auzitegi Nazionalak Jordi Cuixart Òmnium Kulturaleko presidentea eta Jordi Sánchez Biltzar Nazional Katalaneko presidentea baldintzarik gabe espetxeratzeko eman duen agindua dela eta erabaki horrek oinarrizko printzipio demokratikoak urratzen dituelako. Bi, Getxoko udalak Cuixart eta Sánchez arrazoi politikoengatik atxilotu eta kartzelaratu izana salatzen du. 3. Getxoko udalak bere babesa eta elkartasuna adierazten die Cuixart eta Sánchezi, bai eta Kataluniako gizarte osoari ere eta biak berehala askatzeko exigitzen du. 4. Getxoko udalak Estatu Espainolari eskatzen dio oinarrizko askatasunen aurkako estrategia represiboa bertan behera utz dezala demokraziaren funtsezko printzipioen kontrakoa izateagatik. 5. Getxoko udalak berresten du Katalunia eta Euskal Herria eta munduko gainerako herriek bezalaxe bere etorkizun politikoa erabakitzeko zilegitasun demokratikoa duela. Mugarritarrek demokratikoki adierazi eta erabakitzen dutena izan behar delarik. Beste norbaitek. Raquel González, zure da hitza. Eskerrik asko alkate jauna. Mozio hau harrigarria da, udala harrituta dagoelako. Izan ere, Auzitegi Nazionalak eman du agindu hori, kartzelaratzeko agindu hori. EAJarentzat harrigarria da eta salatzen du Auzitegi Nazionalaren epai bat. Izan ere, horiek ematen dituzte aginduak. Orain ematen du, zuek zarete epaileak edo denok bete behar dugula EAJaren legea. Auzitegi Nazionalak eta epaileek emandako agindu bat urratzeak benetan harritzen nau eta urduri jartzen nau. Izan ere, delirio independentistaren barnean sartuta gaude bete-betean. Hori da lehenengo puntua. Eta sinatzen duzue. Eta ematen du ez duzuela errealitatea ondo ikusten. Izan ere, demokraziaren printzipioak ahaztu dituzuela ematen du. Eta laugarren puntura igarotzen bagara, ikusten dugu, baietz, EAJ ez dela gobernuaren, kudeaketaren, ez da eraginkortasunaren bermea ere. Oso tunel ilunean sartu gara. Eta horrek kaosa eta ezegonkortasuna sortzen du. Horrela, Euskal Herria txirotzea ekarriko du. Eta horiek ordainduko dute azken finean delirio fanatiko hori. Aurreko osoko bilkuran esan genuen kontuz EAJ da Euskal Herriko agintaria eta horrek gorrotoa sor dezake gizartean. Eta horrela enpresek alde egin dezakete. Eta horrela gobernuaren edo gobernuaren kaosa sor daiteke. Izan ere, baliteke legeak eta arauak galtzea. Ematen du guztiz itxuak zaretela eta egoera ematen duena baino larriagoa da hori pentsatzen baduzue. Hain zuzen ere, 5. puntuan esaten dena. Eta aipatzen dut.
Getxoko udalak berresten du Kataluniak, Euskal Herriak eta munduko gainerako herriek bezalaxe bere etorkizun politikoa erabakitzeko zilegitasun demokratikoa duela. Muga, herritarrek demokratikoki adierazi eta erabakitzen dutena izan behar duelarik. Horiek dira hauteskundeak hain zuzen ere, eta 4 urtero egiten dira udal hauteskundeak, foru hauteskundeak, eta orokorrak ere estatu mailan, baita Europako hauteskundeak ere, eta hori da esparru demokratikoa bertan erabakitzeko bakoitzak nahi duen etorkizuna. Horrela, gure bozkarekin adieraz dezakegu ze programa, alderdi edo pertsona gustatzen zaigun gehien gure interesak defendatzeko erakundeetan. Eta EAJak ez badu hori aitortzen, ematen du nik pentsatzen nuena, baino asko sokerrago gaudela. Esker, beste norbaitek? Bai, Teresa Escalante, zure da hitza. Arratsaldeon, buenas tardes a todos, gracias. Eskerrik asko. La moción que traen los grupos hoy a este pleno Taldeek gaur osoko bilkurara ekartzen duten mozioa azken batean erabaki judizial bati egindako kexa bat da, estatu demokratiko batean egin daitekena, naiz eta batzuek ez gustatu. Lehenik eta behin zehaztu beharko litzateke mozioak zer aipatzen duen gauza batzuk nahazten dituelako. Bai, deigarria da, zuzenbide estatu batean, estatutuko fiskal nagusiak aipatzea zenbait persona prozesatu alizazio, servizio, aldez aurretik ala adierazita. Bigarrenik, kalifikazio hori elitzateke egokia eta asko legelari asko dira horren alde agertzen diren, eta argudio asko daude, besteak beste bi pertsona horiek, Jordi Cuixart eta Jordi Sánchez, ez daudelako lotuta, irailaren 20ko ekintzari lotuta, eta zehazki gerora gertatutako ekintzen ondorioz sartu dituztelako kartzelan. Eta fiskalak zehaztutako barazalako neurri bezala, neurri hori berez, zuzenbide estatu batean azkeneko muturreko erabakia da, eta ematen du une honetan elitzatekela beharrezkoa, ez dagoelako inolako susmorik neurriak edo evidentziak suntzituko dituztelakoan. Beraz, neurri gabeko edo hartu beharretzen neurri iruditzen zait. Beraz, argi dago fiskaliak baduela ematen duela, interes berezi bat duela, eta aldi berean, epaile andereak ere bere proposamen hartu duela, eta ematen du justizia berez, gogoratu behar dugu organo independentea dela, eta hortik aurrera bi pertsona horiek zuzenbide estatu batean eskura dituzten baldintza eta tresna guztiak erabil ditzakete. Bestela, mozioak gai subjektibo asko aipatzen ditu, herrien zilegitasuna babeserako estatuaren errepresioaren aurrean, eta ahaztu egiten du zein den egoera politikoa eta bere testuingurua, eta horrek sinesgarritasuna kentzen dio errelatoari. Alderdi sozialistan legearen alde kokatzen gara, denon babeserako dena, eta ez gara sartzen ez Rajoyren, ez alde katalanaren muturreko iritzietan. Etorkizuna erabaki beharra dago hauteskundeetan eta kasu horretan nazionalismo katalana gogoratu nahi dugu etzela heldu botoen erdira. Hemen kasu honetan gai asko nahazten dira, egia eta erdiegiak direnak nahaztuz eta horregatik guk ezezko botoa emango diogu mozioari. Eskerrik asko, beste norbaitek. Nerea Ijarrubia. Arrastion barriro be. Bueno, argi dagoena da urriaren bata urrun geratzen dela batzuentzako, baina egia da egun horretan erreferendumak urte luzetan gordeko ditugun irudiak utzi zizkigula. Estatua gogor saiatu bazen ere papeletak eta abarrako aituz erreferenduma erasotzen, herritarrek parte hartzearen bidez emandako erantzunak erabateko baliogarritasuna eman zion urriaren bateko hitzorduari. Horrela behintzat ulertzen dugu EH Bildutik. Izan ere, 43%koa, hau da, 43%koa izan zen parte hartze ofizialaren datua. Naiz eta polizia, guardia zibilak, baitutako boska kontatuz gero, 100 hori, esan dezakegu askoz ere puntu gehiago izango lituzkela eta pasatuko lukela 150 baino handiagoa. Eta egindako hiengatik,
80% baiezkoak izan ziren. Argi dagona da, estatua saiatu zela baldintza horretan referendum hori eta ez baldintza normaletan. Eta horrek asko zindan gehiago ematen ere, izan ere, guretzako izugarrizko balio politikoa dauka eta sendoa osatzen dute guztiak egite aldera. Izan ere, oztopo guztiak euren borondatea, naiz eta batzuei ez baina euren borondatea azaldu du. Eta horrek ere aukera ematen du referendum legeak egiteko aukera jasotzen dutelako. Ez gara uste dugu desobedientzian oinarritutako prozesu batek azari, baizik eta erabat demokratikoa legislaten eraikuntza zarela, batzuk etengabe, antidemokraziatzat jotzea, boskak emate, gainera azpimarratzeko abide horretan instituzioen arteko elkarlana izan dela, osagarria prozesua bera emateko. Baina, argi dagoena da, eta erabengo aztena, ondorengo azteek izan da, Estatu Espainolari bosta zola dena. Estatu Espainiarralde alderdi populararen gidaritzapean, historian erabili duen erreskari gustokoena erabiltzen jarraitzen. Hori errepresioa da, eta errepresioa. Urriaren batean, milaka herritarren kontra erabili zuen, eta aurreko astean, gizarte eta Sánchez atzatu zituenean ere erabili zuen, baita TV telebista intervenitzea erabaki duenean ere bai, edo 155. Artikulua modu batean zinbestean martxan jartzea erabaki duenean. Hori da bere errezeta gustokoena, horretan profesionalak dira, alderdi popularra eta ez dira urrun geratzen ere, kasu honetan sozialistak ere. Izan ere, azken astean ikusi dugun bezala, Rajoy ez zaio kostatu gehiegi, Sánchez beralboan izatea 155. Artikuluaren ezarpenean. Sánchezek egindako promesa bazterrean utzi du, eta elkarrizketa orain ere 155. Artikuluaren ezarpenaren inguruan ari dira. Konstituzioa alda ezin eta estanko bihurtu duzue. Zuen Espainiak audilloaren aginduz jaso zenuten bezala zati ezin bihurtzeko betiko. Bai horretan, popularrak ikasle aurreratuak zaretela demostratu duzue, eta alderdi sozialista Espainiarrak ere ez du penkatu nahi izan. Itzututa zaudete, pentsatzen baduzue 78tik berrikusi ez den arau gorenak, herritarren nahia eta borondatea betiko atzilotu dezakeela. Guk gomendio bat egiten dizuegu, begiak ireki eta begiratu zer gertatzen ari den Katalunian. Asumitu eta errealitateak eskatzen dituen urratsak eman itzazue. Diktadorearen ezanak albo batera utzi mesedez, dagoeneko ia 42 urte. Igaro baitira hil zenetik. Naiz eta batzuetan badirudien arren Moncloan eskutatuta dagoela oraindik. Gogoratzen dugu, aurreko udal batzan ere Katalunian jada gertatzen ari zena izpide hartuta, faltan bota genuela, hemen gordezkari politiko batzue kontundentzia gehiagorekin salatzea Katalunian herrian gertatzen ari zena. Alandabe, bestalde gogoratzen dugu ere bai, Euskal Autonomia Erkidegoan agintean dagoen alderdi nagusia, EAJ, getzon bezala, estatu errepresioaren aurrekontuak sostengatzen jarraitzen duela. Era berean alderdi popularra baisten duen bezala Espainiaren makulu izate jarraitzen duela. Faltan botatzen dugu babesa horren erretiratzea. Alderdi popularraren gidaritzapean, Katalunian demokraziaren eta zentzuaren kontra egiten ari den erazoari. Eta babesa erretiratzeko modurik eraginkorrena bada, Rajoyren gobernuari emandako babesa bertan bera ustea ere bai. Era berean, ja ez da bakarrik alderdi popularra, Euskal Autonomia Erkidegoan ere, udalerri honetan ere, badago gobernu kide bat, badaukazue, PCE, eta horrek ere, modu batean zein bestean, ematen ari zaio babesa demokraziaren aurka artikulatu nahi den 155. Artikuluari. Beraz, uste dugu ere, urrats sendoak eman bar direla, gertatzen ari den eraso antidemokratiko hori ez gauzatzeko. Ezola, estaka, erortzear dagoen arren, vertikaltasunari eusten dio. Argi daukagu, EH Bildutik frankismoaren oinarriak sostengatzen jarraitzen duen ezola botatzeko alde batetik, haiek hortikan eta gu hemendikan bultzatu beharko dugula. Eta horrik igual eskatzen du orain eta hemen jada sostengarriak ez diren paktu eta hitzarmenak bertan bera ustea. Izan ere, Jaun Andreok, gertatzen ari dena Katalunian estatu kolpe bat da. Telebistak interbenitzen ari dira, gobernua kargu gabetzen,
Eta parlamentuaren eskumenak murriztea, estatu kolpearen ezaugarritze gorena da. Beraz, estatu kolpe baten aurrean gaude. Eta egoera horren aurrean, denok erantzukizunez jokatu behar dugula uste dugu EH Bildutik. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Zurea hitza. Eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, nosotros vamos a votar rotundamente en contra. Nosotros vamos a votar. Una moción que creemos muy grave. Guk aurka bozkatuko dugu kasu honetan, erabat, iruditzen zaigulako matriz nazionalista batetik datorren gaia delako, askori batzuei asko gustatzen zaiena, baina Ciudadanos herritarreketik guk kaleetan bizi den egoera ezin edo jasan gaitz horretatik gatoz, eta ikusten dugu nola politikari nazionalista horiek legedia nahi bezala moldatzen duten legeak onartuz ezin dutenean, konstituzioa gaindituz eta autonomia estatutua eta parlamentuko araudia ere gaindituz eta oposizioaren eskubideak zapalduz parlamenta izteraino. Baina gerora ematen du demokraziaren aurkakoak gu garela. Gainerakoak. Baina gehiek eskatzen duena da ikusten nola hemen getxon oraindik guk edo Podemos bat datorrela lako gaiekin. Beraiek izan zirenean iragankortasun eta referendum legearen aurkako kontrako bozka eman zutenak. Ematen du hor dagoela bukaera, baina oso tristea da azken baten herritarrek ikusita zer gertatzen ari den Katalunian faktura pasaraziko dietela. Ez baitute Espainiarentzako proiektu komun bat nahiago izan dute bat egitea eta ematen du ederoso daudela posizio nazionalista horiekin baldin eta egoera erosoena baldin bada. Eta uste dut benetan faktura pasatuko dizuela horrek ezin duzuelako ahaztu zuek zaretela alderdi bat uste dut edo ala espero genuen askok nazionala izatea, baina uste dut horre bide duzuela oraindik. Eusko Alderdi Jeltzaleari dagokionez aurreko osoko bilkuran eztabaida izan ondoren berriro ere gai berarekin zatozte, Getxoko kaleetan ez daude kexak Jordien gatik, eta ematen du ez dituzue kontuan hartzen auzokideek jarritako beste zenbait kexa. Larun batean izan genuen Ibarbengoako eta metro geltokiari buruzko kexak. Eta baditugu ere kexak Erromoko nagusien etxearen trasladoari buruzkoak, baditugu ere arazoak euskaltegia eta nagusien etxea bota behar izateari buruz, babes ofizialeko etxe bizitzak sortzeko, eta auzokidek ez dute nahi hor gaur egun dauden nagusiak eta abarrek alde egitea, baditugu kexa gehiago ere segurtasunari buruz, suteak ditugu Errekaganeko pabilioietan, Larrañazubiko udalgordailuan ere, eta kexak ere jasotzen ditugu edo prentsan irakurtzen ditugu albisteak lapurreta eta erasoei buruz, baina gaur Kataluniari buruz hitz egiten dugu, guri ez dagozkigun arazoei buruz. Mozioan ere hitz egiten duzue oinarri demokratikoen urratzeari buruz eta aipatzen duzue estatua legez kanpoko ekintzak betetzen ari dela eta Jordiak preso politikoak direla iradokitzen duzue eta hori ez da egia. Eskatzen duzue estatuari zapalkuntza estrategiari bukaera jartzeko eta gainera botere judiziala sartzen duzue estatuko estrategiaren parte bezala. Antidemokratikoak dira zuen baieztapenak eta mozio hau antidemokratikoa da. Eta independentzia judizialearen aurkako erasoa da, oinarrezko eskubideen aurka egiten duena eta magistratu eta epaileen independentzia auzitan jartzen duena. Horre konstituzioa eta zuzenbide estatua zalantzan jartzeko asmoa baino ez baitu. Askori gogoratu nahiko nieke kargu hartu zutenean egindako promesa ez direla betetzen ari. Euskaldunon hitza askotan aipatu izan da eta hemen ematen du Euskaldun askoren hitzak ez duela balio handirik. Epaile anderearen autoa irakurri duenak ulertuko du zergatik behin-behineko atxilotzea edo kartzeleratzea eragin den. Eta ikusi baita 20 eta 21 irailean zehazki zenbait
zenbait ekintza judizial eta polizialren ondorioz ikusi zuten subiranotasunaren aldeko zenbait mugimendutan parte hartu zutela, eta ACN eta Omnium Kulturalek deituak izan zirela, eta hor dei egiten zen gobernuko agintari eta instituzioen aldeko babesa egiteko, eta batzuetan Guardia Zibila gelditzeko eskea ere egiten zen. Hori, zehazki, ekintza horiek ekonomia, gobernazio eta beste zenbait arloren instituzioan edo egoitzan gertatu zen. Eta baita presidente ordetzako atalean ere. Gurpilak zulatu zituzten zenbaitek eta beste zenbait auto ere ondatu zituzten. Beste batzuek behartu zituzten egindako erregistroen ondoren agenteak botatzera. Agortuko dut hurrengo txanda. Eskatu. Durante el transcurso de la jornada, los responsables de ACN y Omnium, ACN eta Omniumeko kideek, zehazki Jobi Jordiek askotan hitz egin zuten poliziarekin eta beste zenbait agintarirekin beraien helburu politikoak lortzeko. Eta behin ere Guardia Zibilen poliziaren gainera igo ziren mobilizazio permanentea deituaz. Eta bukatzeko, hitz egiten zuten erabakitzeko eskubideari buruz, baina eskubide hori ez da erabakitzen, ez da existitzen, barkatu, existitzen dena da interes handi bat autodeterminazio eskubidea, koloniek eta lurralde kolonialek dituztenak. Eta kolonia ez da kolonia eta Espainia ez da metropoli, beraz hori lekuz kanpo dago. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek, Koldo Iturbe. Nik uste dut honetan oso motz gelditu dela mozioa, ezta, gauden unean ikusita. Estatua momentu honetan legea hitzakitzat hartuta, demokraziaren kontra aurrera eramango dituen ekintzak erabat salatzekoak dira. Horrela esan dugu mozioan bertan. Sarritan errepikatu dugu elkarrizketa dela bidea, eta alaz eskatu dute behin eta berriro Kataluniatik, Puigdemont presidente jaunak eta beste asko. 21. mendean oso zaila egiten zaigu, daukagun egoeraren aurrean, erabili nahi diren neurriak ulertzea. Zer konponduko da neurri hoiekin? Elkarbizitza berreskuratzea, aipatzen denean, inork ulertu dezake guzti honek elkarbizitzaren alde egingo duenik. Benetan sinisten duzu hori? Esta no es la batalla de la ley. Hau ez da legearen bataila, hau hitzaren bataila da, elkarrizketarena, elkarulertzearena eta senarena. Bestela zer ari gara erakusten, zer erakusten diegu urrengo belaunaldiei gatazpen ebazpenari buruz. Atxiloketak, manipulazioak, mehatxuak, erasoak, botoa ematera doazenen aurka. Eta hori erresistentzia pasiboko ekintzen aurrean, lasai eta provokazioi ez erantzuteko pertsonen aurrean. Eta hori da Jordiek egin dutena, hori da egin dutena, eta horregatik sartu dituzte kartzen. Eta gehiago. Eta ez dut nahi, gizarte bat, non arazoen konponbiderako, neurri hauek erabiltzen diren. Y yo, señora Raquel González. Eta nik Raquel González Andrea nahi dizut. Zuk hemen egin duzuen mehatxu horrean egin duzuen Euskal Herria Jeltzaleari egin duzuen mehatxu horrean eta ez diogula utziko esateari uste dugun hori eta bosgarren puntu horretan zehazki aipatzen den etorkizun politikoa erabakitzeko konfiguratuko seguru demokratikoari buruz hirurogeita hamazazpi jeltzaleak bere benetziak sostenetan eta jaso izan duela eskubide horren aldarri jeltzaleek herrialdea gobernatu duenan eta izabeki bidez baita alderdi jeltzale horrek ez du aldatu ere pentsateko moduan, beti defendatu izan du gauza bera. Eta azkenik, argi dago, bosgarren puntuan,
Guk sekula ez ditugu gure helburuak ezkutatu izan, guk gure ritmoak ezarri ditugu, gure abiadurak, baina sekula ez ditugu estali edo ezkutatu gure helburuak eta printzipioak. Eta eskatuko dizuke ez bide horri jarraitzeko zure alderdiko kideek heldu diozuen hildo horri, mehatxuak egiteko eta beldurra eragiteko Eusko Alderdi Jeltzalean ez baituzue lortuko eta ez segi bide horretatik. Bueno, efectivamente, como ya saben todos Bai, lehenago alderdietatik aipatu izan den bezala, azken asteetan Kataluniako arazoa areagotu egin da, eta arazoaren jatorria ez da bakarrik estatuaren gaitasuna hitz egin eta akordio batera iristeko. Uste dut uneren batean egin beharko duela, gogoratu behar dugulako, jadanik 155. Artikuluaren aplikazioa denbora baterakoa baino ez dela, eta Mariano Rajoy berak esan duen bezala eta beste askoak esan duten bezala, hauteskundeen deia egin nahi dute, hori estatutik bultzatuz, eta ez Puigdemonti aukera emanez bere eskumena erabiltzeko, baina badakigu maitza ere ez dela mehatxu eta indar bidez bere legaltasuna muturrera eramaten ari den estatuaren adibidea direna. Nahiago nuke Alderdi Popularrak legaltasuna beti beteko balu, askotan salatu izan baita legaltasuna ez baitu betetzen, eta une honetan azken agun hauetan ere gurtelari buruz ere izketan ari da, eta hobe puntu horri buruz ere autokritika egingo balitz, eta are gehiago galdetu beharra dago, zer gertatuko da hauteskundeetan gertatzen baldin bada antzeko egoera bat parlamentean, edo zer gertatzen da independentistek are boto gehiago lortzen baldin badituzte, jadanik aipatu izan baita, eta jadanik aipatu izan da alderdi batzuk ez direla legalizatuak izango eta ezingo dutela aurkeztu. Hor gai garrantzitsua izango da besteak beste alderdi sozialistak erabaki batzuk hartu beharko dituela. Alderdi Popularrak ematen du oraindik ez duela erabat bere babesa, baina ez du ikusten artikulua sendo inposatzeko aukerarik. Badakigu atzotik, era berean Rajoyren gobernuak ez duela atzera egingo, berdin diola zer egingo duen Puigdemontek, senatura joan zenez, ematen du azkenean ez dela joango, ala esan dute albistegietan. Ez dela senatura joango bere alegaziorako eskubidea erabiltzeko. Beraz ez dugu ulertzen zer den bilatzen dena, horren ondoren elkarrizketa ezinbestekoa izango delako. Ezin da saiestu betirako. Elkarrizketa defendatzen dugu edozein instituzioetatik, uste dugu hori dela onena, ematen du ezinezkoa dela eta ematen du fronteak baino ez daudela zubien aldean. Uste dut atzera pausoak egin behar direla eta hori elitzatekela porrota eta are gutxiago muturrera eraman da. Beharrezkoa da akordiotara iristea eta proposamenak egitea eta ez inposatzea. Y respecto a lo que está diciendo Santi de Ciudadanos. Eta Ciudadanoseko Santik aipatzen duenari buruz, gu ez gara Podemos, barkatu hasteko gu getxo gara. Beste alderdi bati edo alderdi talde parlamentario bati hitz egin nahi bidiozu, horiek dira Podemos, baina mesedez ez aldatu izenak. Guk esaten diguzu gu ez garela oso nazionalak, gero Kataluniari buruzko zerbait boskatu dugula, uste dut kontra esankorra dela, baina bueno, nik esatizut guk sustatzen dugu elkarrizketa, ez gaude ez baten ez besteen alde. Uste dugu erdibide bat dagoela asko sobea dela, eta gero getxori buruz hitz egiten duzu. Getxo Jordi buruz hitz egiten ez duela, kaserolak adak edo eltze jotzeak izan dira inbat, eta uste dut, beti oso modu baketxoan izan dira, ez dakit zen batetan izan zaren, nik ez dakit non zeunden larun batean desalo jatzen edo ateratzen ari gintuztenean, eta ertzaintzaren 8 furgoneta zeudenean. Guk guzti hartzen dugu, gu batzuetan eta besteetan gaude, baita Kataluniari buruz hitz egiteko ere, eskubidea dugu honi buruz hitz egiteko, eta gero beste talde batzuek ekartzen dituzten gai batzuk ere ekartzen ditugu, agian ez dira arlo honetakoak, baina horri buruz hitz egiten dugu, eta getxori buruz ere hitz egiten dugu, besteak beste zuk ekarritako mozio batekin, guk honi buruz hitz egiten dugu, baina ematen du getxori buruz ez dugula hitz egiten ez, barkatu, proposamenak ekartzen ditugu, defendatzen ditugun kausak defendatzen ditugu, eta behar dugun tokian gaude, eta nik uste dut hori aski motibo dela ez kontsekuente izaten ari den alderdi baten aurka egiteko. Eskerrik asko. Esker, norbaitek, Teresa Escalante. Gracias.
No, y sobre todo por la alusión que se ha hecho por parte Eta batez ere EH Bilduk argi zegoen alderdi sozialistaren babesa aipatuko zuela, behineko 155. Artikuluaren aplikazioari buruz, alderdi sozialistaren helburua ekimen hori babestuz, lege demokratikoaren babesa da privilegioen aldean. Komila arteko iraultza horren aurka, konbergentziako elite katalan horren aurka. Ematen duelako nahiago dutela erabaki ze lege espainol nahi dituzten eta zein ez. Guk ez dugu 155. Artikulua aplikatu eta ez dugu aplikatu nahi alderdi popularren aurka eta berak alderdi popularrak atentzioa beste gune batera eraman nahi du edo beste alderdi batzuek nahiago dituztela hauteskundeak beraiek leku hartzeko edo Joan Tardak esaten zuen bezala 155. Artikulua beraientzat barregarria izango litzatekela eta guk ez dugu 155. Artikulua aplikatu nahi, guk erreforma konstituzionala abiatu nahi dugu, horretarako batzorde bat nahi dugu eta hori da uste dugun bidea. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek? González. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Koldo, no pongas en mi boca palabras que yo... Koldo ez jarri nire hautan nik esan ez ditudan hitzak, nik ez dut inor mehatxatu. Lo que es una amenaza. Badakigu zer den mehatxu bat da zure etxean pintatutako diana bat edo zure egoitzan. Hori ohikoa da eta hori da mehatxu bat. Baina ohartaraztea eta esatea eta harritzea eta kezkatzea edo eta zeharo kezkatzea Eusko Alderdi Jeltzaleak hartu duen joera independentistarengatik ez da inor mehatxatzea. Zuk esan duzu hori dela zuen helburua, orain arte nahiko eskutuan edo izan duzuela, eta orain burua atera duzuela, eta zuk horrela esan duzu. Gure helburu zehatzak dira, guk ez dugu inor engainatzen. Zuek Katalunia bat nahi baduzu Euskadin, primeran, enpresek alde egitea nahi baldin baduzu, primeran. Jendeak gorrotoa bizitzea nahi baldin badu, primeran. Alderdi Popularra ez dago horrekin, eta guk Getxoko Alderdi Popular bezala eta Euskadiko Alderdi Popular bezala, beti horrekin egongo gara, eta leku guztietan esango dugu jende orok jakin dezan. Helburuak argiak baldin badira, guk abisua egiten dugu nola bukatuko dugun. Ez da luze ezan behar, jadanik ala ikusten ari delako. Langabezi handiagoa nahi dugu, hemen enpresak ez dira joaten ez itxi egiten dute, baina ez, joango baldin badira, ere okerrago, baina bueno, horiek baldin badira zuen helburuak eta esan baldin badiguzun bezala, horiek baldin badira zuen helburu argiak, gero aipatzen duzu elkarrizketa eta zilegitasun demokratikoa 30ean ere, pentsa, 30 egunean berez, oraindik eskatu zitzaion Puigdemonti atzera egiteko, ala eskatu zion gobernuak, baina handinekeriaz jotzen duzunean, eta gero gaizki ateratzen zaizunean, orduan barkamena edo txikira jotzen duzu, eta orain delitu egin duzula, ez barkatu, eta ez orain ordaindu beharko duzu, eta besteek ikusi beharko dute legeak denontzako daudela, eta denok babesten gaituztela. Batzuek legeak ez betetzea aukera baldin badute, beste aukera dugu. Eta aipatzen duzu, eskatutakoa, betetzeko, eta hitz egiteko aukera konstituzioan artikulu bat dago erreferenduma egiteko aukera. Baina zehazten da 90. Horrein zehazkidan nola egin behar helburua esan dizuet irakurri nahi zailaztezketa. Elkarrezketa badago, beste gauza hasieratik ez esaten norberak nahi duen orduan gogor jotzea. Beste norbaitek. Bestela, guinatekeia bosketara, mozioaren alde, jeltzaleak, EH Bilduk, abstentzioak, mozioaren aurka, sozialistak, alderdi popularrak eta Ciudadanos beraz onetsita aurretzen da mozioa eta aurrengora pasten gara. 180. puntuan PP taldeak aurkeztutako mozioa, estatuaren segurtasun indarren eta kidegoen alde. Raquel González, zurea da hitza.
moción que presenta el Grupo Popular. PP udaltaldeak aurkeztutako mozioa, estatuaren segurtasun indarren eta kidegoen alde. Irailaren 20an, Bartzelonako 13. instrukzio epaitegia Kataluniako Generalitateko zenbait kontseilaritza eta erakunde teknikoetan sartu eta horik erregistratzeko eginbidea gauzatzeko agindu zuen. Egun horretatik urriaren batera arte, Konstituzio Auzitegiak debekatutako erreferendum ilegala egiten saiatu ziren arte, estatuko segurtasun indar eta kidegoek etengabeko jasarpena jaso dute agenteek beren funtzio legitimoak gauzatu ez ditzaten. Komunikabideen bitartez, Espainiako gizarte guztiak ikusi du, Polizia Nazionaleko eta Guardia Zibileko kidek jasan behar izan dituzten eraso ugariak eta itzelesko liskar giroa. Hori guztia beren lana egiteagatik eta zuzenbidezko estatua defendatzeagatik. Egun hauetan, herritarrek ikusi duten bezala, manifestariek iraindu dituzte eta eraso egin diete. Beren ibilgailuak ondatu dituzte, zenbait orduz inguratu dituzte beren irteerak blokeatzeko helburuarekin eta Kataluniako autonomia erkidegoaren barruan egiten zituzten mugimenduen berri eman dute Generalitateko komunikabideen bitartez. Horiek salatzeko eta seinalatzeko sedez. Egitatie horiek direla eta, Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak albaramenduagatiko salaketa bat aurkeztu zuen. Delitu hori eta beste batzuk egin dituztela uste baitu. Gogorarazi beharra dago azaldutako testuinguruan, Espainiako gobernuak zenbait neurri hartu behar izan dituela Kataluniako autonomia erkidegoan legea betetzen dela bermatzeko. Beti ere fiskaltzak erreferendum ilegala egiten ez usteko emandako aginduak oinarri hartuta eta segurtasun indar eta kidegoei buruzko lege organikoaren 38.2 artikuluan ezarritakoa betez. Bertan jasota dago poliziak eta guardia zibilak ordena publikoa zaintzeko egin beharreko esku hartzea. Aipatu ditugun violentzia estandak gorroto delituei lotuta daude eta batera ezinak dira edozein motatako sistema demokratikoarekin. Horren bestez, ez da onartuko inolako indarkeriazko jokabiderik edo bortzaketari jarrera politiko edo ideologiko bat defendatze aldera. Violentzia soilik da violentzia eta ezin daiteke inola ere justifikatu egileek edo sustatzaileek sede duten helburua kontuan hartuta. Horren bestez, herritar guztiek eta bereziki ordezkari publikoek bat egin behar dute violentzia erabat kondenatzeko. Ezin izango da inola ere pertsonen askatasuna eta askatasuna jar dezaketen ekintzak barkatu edo txikiagotu. Alderdi demokratiko guztiek, euren ideologia edozein dela ere, indarkeriazko jarrera oso oro sistematikoki erabat kondenatu eta baztertzeko bete beharra dute, baita jarrera horiek justifikatzen dituzten ekintzak ere. Halaber, babesa eman behar diete estatuko segurtasun indar eta kidegoei herritar guztien eskubideak eta askatasunak defendatu eta babesteko egiten duten lanagatik. Bidegabea da eta onartezina ere bai, etzai gisa tratatzea. Espainiako Polizia Nazionaleko eta Guardia Zibileko agenteak guztion askatasuna eta gure eskubideak libreki baliatu alizatea bermatzeko erantzukizuna duten zerbitzari publikoak baitira. Kidego horiek osatzen duten gizon eta emakumeek Espainiako segurtasenarekiko eta Espainiar guztiekiko konpromisoa dute. Herrikideen bizikidetza, segurtasuna naiz lasaitasuna zaintzeko egiten dute lan. Hortaz, Espainiako gizarte guztiaren maitasuna, mirespena eta errespetua merezi dute. Horregatik eta beste zenbait arrazoirengatik, Polizia Nazionala eta Guardia Zibila konfiantza gehien ematen duten erakunde publikoak dira 2015ko CIS barometroaren arabera. Izan ere, egunero burutzen duten lanari esker, Espainia gaur egun munduko herrialderik seguruneetako bat izatea lortzen ari gara. Horregatik guztiagatik, Getxoko talde popularrak honako erabaki proposamena egin nahi du. Erabaki proposamena hauze adierazi du udalak. Polizia Nazionalari eta Guardia Zibilari baldintzarik gabeko babesa adieraztea. Bereziki Algortako kuartelari, herritar guztien eskubideak eta askatasunak defendatu eta babesteko egiten duten lanagatik. Beti ere Konstituzioaren legezkotasunaren baitan. Subiranotasun nazionala, zuzenbidezko estatua, demokrazia eta Espainiaren arteko bizikidetza bermatzeko. Bi, indarkeriazko egintzen bitartez kidego horietako langileak sistematikoki jasaten duten erasoa kondenatu beharra dago. Erasotzaileek aitzakitzak baliatzen duten ideologia edozein dela ere. Era berean, egintza horiek justifikatu babestu edo gutxiesten dituzten ekintza edo adierazpen guztiak baztertu behar dira. Hotz, bakean eta askatasunen oinarritutako bizikidetza erasotzen duen eta gure demokraziaren oinarriak ahuldu nahi dituen jokabide antidemokratiko oro. Halaber, Espainiako erakunde guztiei eskatu nahi di Espainiarren subironatasuna eta Espainiako interes orokorra defendatzeko helburuarekin konstituzioak eta legeek esleitu dizkieten mekanismo guztiak erabiltzea irmoki. Beharrezkoak diren proportzionaltasun eta egokitasunarekin. Zuzenbidezko estatuaren tresnak baliatzea legez kontra naiz
Espainiarren borondate demokratikoaren aurka eta konstituzio esparrua zein Espainiako batasuna urratzeko asmoarekin gauzatzen dituzten ekimenei aurre egiteko. Azkenik, erabaki da eskaera honako hauei helaraztea. Espainiako gobernuko presidenteari eta presidente ordeari, Espainiako gobernuko justizia eta barne ministroei, Kongresuko eta Senatuko parlamentu taldetako bozeramaileei, Erkidegoko ganberako parlamentu taldetako bozeramaileei eta Espainiako udalerri eta provintzien federazioko gobernu batzarrari. Mozio honek asko esaten du, baina polizia eta guardia zibileko gizon eta emakumeen inguruan esaten den guztia gutxi da. Guretzat ez daude hitz nahikorik espainolek eta bereziki euskaldurek zor dieguna adierazteko. Beraz, aitortu egin nahi dut polizia eta guardia zibil guztiek egindako lana azkenengo urteotan, ez bakarrik Katalunian azkenengo une latzetan, baizik eta Espainia osoan ere. Izan ere, esku hartu egin dute beharrezkoa izan den guztietan eta bereziki Euskal Herrian. Horien presentzia funtsezkoa izan delako hemen zuzenbidezko estatua eta demokrazia terrorismoaren gainetik gaientzeko. Emakume eta gizon hauek dana eman dute eta askotan ere euren bizitza gainerako guztien askatasunak eta eskubideak defendatzeko eta asko sufritu egin dute eta jasan egin dute Euskal Herrian. Eta familiak eta seme-alabak ere aipatu behar dituzte. Izan ere, seme-alabek eskoletan jasaten zuten eta tiro ere egiten zieten kaleetan. Izan ere, poliziek eta guardia zibilek asko jasan dute gure bizitza erosoak bermatzeko eta hori ezin diegu inola ere ordaindu. Beraz, mozioa onartu beharko litzateke eta jakin dezaten ez daudela bakarrik. Gainera, irakurritako puntu guzti hauek gutxi dira haien alde esan aldenaren aldean. Izan ere, atzo kongresuan beste lege bat onartu zen. Bi kidegoen soldatak segurtasuneko beste kidegoen soldatekin berdintzeko. Bai, Enrique Olaso, Badaukagu emendakina. Bai, lehenengo banatu mesedez, eta gero ekin irakurtzeari mesedez. Bai. Alderdi sozialista faltatzen da, bai. Irakurtzen baduzue, mesedez. Bai, arratsaldeon, eskerrik asko. Enmienda de sustitución a la moción del PP sobre defensa... PP-ren mozioa ordezteko emendakina estatuko kidegoen defentsari buruzkoa. Guk getxotik proposatzen dugu PP-ren mozioan proposatzen diren puntu guztiak ordezteko emendakin hau. Bat, getxoko udaleko osoko bilkurak eskatzen du estatuak zuzenbide demokratikoa defendatzeko. Beraz, horretan, botere judizial independentearen lanak errespetatu beharko ditu herritarren askatasun eta funtsezko eskubide guztiak. Bi, Getxoko udaleko osoko bilkurak ukatzen ditu Alderdi Popularraren gobernuko ezoikotasun politika guztiak. Izan ere, horiek herritarren funtsezko eskubideak urratzen dituzte. Bereziki ukatzen du urriaren bateko poliziaren jarduketa. Izan ere, Amnistia Internacional, Human Rights Watch, Europako Kontseilua eta Nazio Batuetako Alto Comisionado Deritzonak txalatu egin dituzte. Horiek direla eta ikerketa azkarra, independentea eta eraginkorra egiteko eskatzen da horren inguruan. Hirugarrena, Getxoko udaleko oso bilkurak ukatzen du Jordi Sánchez eta Jordi Cuixart pertsonen kartzelaratzea. Izan ere, uste du nazioarteko amnistiak esan duen bezala, kargu horiek gehiegizkoak direla. Izan ere, neurriz gainekoa da kartzelaratze prebentziozko kartzelaratze hori. Izan ere, zalantza serioak ditugu partzialtasunaren eta berme ezaren inguruan. Bai,
jarduketa judizialari, bai Ministerio Fiskalari dagokionez. 4. Getxoko udaleko osoko bilkurak ukatzen du Konstituzioaren 155. artikuluaren aplikazioa. Izan ere, horrek Kataluniako autogobernua ukatuko luke eta gatazka politikoa sakonduko luke. Era berean, gatazka egoera guztiak ukatzen ditu, baita Katalunian sortu diren tentsio sozialeko egoera guztiak ere. 5. Getxoko udaleko osoko bilkurak erakusten du ez dagoela ados balizko independentziaren alde bakarreko adierazpena. Izan ere, horretarako ez dago oinarri nahikorik, ez dago berme nahikorik, ez jatorrian, ez jarduketa polizialaren ondorioz gertatutakoak ere. Izan ere, Dan Everts izeneko nazioarteko behatzaile independenteak adierazi zuen hori bere txostenean. 6. Getxoko udaleko osoko bilkura Kataluniako Generalitateko gobern deritzonari eskatzen dio, baita Espainiako gobernuari ere tentsio politikoa murrizteko eta eztabaida leiala ezartzeko, horrela bizikidetza mantentzeko. Halaber eskatzen zaio konponbide zehatzak eta premiazko konponbideak proposatzeko. Horrela, egoera hobetzeko Katalunian Saul buespenik gabe. Eta berezike, lurralde estatusari dagokionez konponbide bat ezartzeko erreferendum itundu baten bidez. Erreferendum argi eta bermeak dituen erreferendum batekin. Teresa... Parkatu, arrazoiak oso. Bai, alderdi popularrai dagokio zeharkako prosomena onartzea ala ez, beraz, Raquel González. Alderdi popularrak ez du emendakina onartuko, baina Enrikeri gogorarazi nahi diot. Saiakera bat zirela, adostasunera heltzeko, zabaltzeko, ordezteko, edo zerbait txikia egiteko, baina hau guztiz kontrakoa da. Eta gainera, hori egitea beste mozio bat egitea da. Eta uste dut horrela denbora galtzen dugula. Akordiora heltzea nahi baduzu, egin dezakegu, baina hau botatzeak ez dauka zentzurik, ez da emendakina, ez da ezer ere. Jarraitzen dugu, susmatzen dut eseskoa dela erantzuna noski, eta beraz jarraitzen dugu eztabaidarekin. Teresa Eskalantek dauka hitza. Mi esker. Bien, yo quisiera agradecer... Nik eskerrak eman nahi nizkioke eta zorionak ematen dizkiot alderdi popularrari ondo idazteagatik mozio hau. Eta oso ulergarria da gainera, uste dut esfortzu handia egin duzuela eta eskertzekoa da bai. Guk proportziozko eta eskubidea errespetatzen duen jarduketa poliziala defendatzen dugu zuzenbidezko estatua errespetatzen badu. Izan ere, guk denok defendatu behar dugu estatu hori delituak jasartzeko. Izan ere, gure babesa erakutsi nahi diogu ere bai, Polizia Nazionaleko langilei. Izan ere, Gürtel operazioan lan egin zuten eta Alderdi Popularraren egoitza ikuskatu zuten Genova kalean eta bertan aurkitu zituzten sarrera erregistroak ezabatuta eta ordenagailuak puskatuta. Izan ere, Guardia Zibilak asko jasan zuen Alderdi Popularraren alde. Izan ere, Punika operazioan Alderdi Popularraren ezoiko finantzazioaren prozesuan sartu zuen erkidegoko presidentea eta orduan Alderdi Popularrak zalantzan jarri zuen polizia eta guardia zibilaren lana. Beraz, aitorpen hori edatu nahi diegu estatuko segurtasun eta indar kidegoei. Izan ere, horiek astu dituzue. Ertzaintza eta Mossos d'Esquadra ere astu dituzue eta errespetatu nahi ditugu ere bai tokiko udalbatzetako poliziak eta horien artean Getxoko udaltzainak. Izan ere, Alderdi Popularreko bozeramaileak askotan iraindu egin ditu udaltzain horiek batzordeetan. Beraz, ezin dugu zeharkako emendakina aurkeztu, baina aurka bozkatuko dugu. Santiago Sainz. Santiago Sainz, tiene la palabra.
Antes de comenzar mi Hasi baino lehen, gustaría dedicarse especialmente gustatuko litzaidake Luis Carlos Lancero aipatzea, Andres Silveiro eta Luciano Mata aipatzea. en las Arenas por ETA el 22 de octubre de Las Arenasen etak hildako pertsonak dira hauek, hain zuzen ere Guardia Zibilak bere kuartelera itzultzen zirenak hil zituztenean. que han sufrido los cuerpos y fuerzas de Jasarpen sistematikoa salatu dugu, izan ere Guardia Zibilak eta poliziak jasarpen hori jasan dute Katalunian. sitiados tras la finalización del registro de la Consellería de Economía. Ekonomia Kontseilaritzaren erregistroaren ostean mañana. harrapatuta egon ziren goizeko 7 arte. Eta ez bakarrik bere lana egiten zutenean, baizik eta bere atsedenaldian ere, izan ere, kontzentrazioak zeuden lo egiten zuten lekuen inguruan. Llegando en algunas ocasiones Izan ere, que abandonar el hotel donde kasu batzuetan zeuden hoteletik joan behar izan ziren. Pero tampoco tenemos que irnos muy lejos. Aquí en Getxo Ez dugu urrun joan behar, izan ere, Getxon horrelako ikuskizunak ere bizi izan ditugu. Zehazki kanpaina batzuk egon dira, Algortan eta zenbait mezu eta pankarta ikusi ditugu. Guardia Zibila kanporatzeko eskatzen zituztenak eta kaserolada batzuk ere egon dira kuartelaren aurrean eta mespretxu osoa erakutsi zaie aur horiei. Ez dakite zergatik gorrotatzen ditugun bere aitak eta amak. Izan ere, horiek bermatzen dute legea eta arauak errespetatzea. Horrela, bizikidetza narriatzen da eta gorrotoa sortzen da. Bestalde, ezin dugu ahaztu estatuko indar eta segurtasun kidegoek egin dute lana terrorismoaren aurka. Izan ere, egunero babesten gaituzte. Segurtasunik gabe bake hori, beharrezko hori, bizikidetza lortzeko eta giza eskubidea, izan dene giza eskubideen helburua hori da eskubidea pertsonen bermatzea eta segurtasun kidegoek horiek betetzen direla, bestela, sufrimendela eta sufrimenikoa eta gabeko horregatik guztiagatik eskerrak ematen dizkiet. Estimado 8, 5, no sé cómo te llamas. Ez dakit nongoa zaren, ez dakit bikote belkazun, gure alabak dituzun, gure anai arrebak, ez dakit non hasi zaren, gutxi dakit zuri buru, baina oso sakonak dira, zure begien kolorea, begiratzen diogu oso zuri egin ez zuen ematen. Irribarra zenaukan ahoan, eta ahots basuz iraindu ninduzalen, nire alabari egin zenion. Lurretik arrastatzen zen nuenetik hartuta. Giletik arribarre hori izango duzu zure amaren kopeta musukatzen duzunean. Indarra erabiltzen duzu defentsarik gabeko pertsona bat erasotzeko oso ondo egin zenuen. Bizkarrean eta besoan ditut zauriak. Zerbait erabili zenuen eta zure eskuan zineukan zerbait klabatu zenidan babesten saiatzen nintzenean. Hori egin zenuen eta galdetu nizun. Defentsarik gabeko pertsonak erasotzea gustatzen zaizu? Esan zenidan askotan egingo zenukeela gure kasuan. Ofizial horrek esan zigun aurrengo judiziala erakutsiko zigula. Eta irribarre egiten zuen zuk bezala. Bitartean, nire emazteari egin zenioten mina. Gure alaba hartu zuen, baina mina egin zenioten puta zorra esan zenieten. Nire alabak 20 urte ditu. Saskibaloian jokatzen du. Voluntariotza egiten du. Nazioarteko harremanak ikasten ditu. Eta zure alabak zer egiten du. Oso ondo egin zenuten zuen lana. Hori gustatzen zaizue. Dolors Monserda eskolara sartu zineten. Batzuek jarraitu zuten bizikidetza babesteko. Bitartean, gehiago hurbildu nintzen. Sudurrak jotzen zutelarik. Esan zenien atzera mugitzeko. Eta joateko agindua eman zuten. Mespretxu sakona sentitu nuen zuregan. Eta sentitzen dut, min egin zenidan, nire familiari, nire lagunei. Eta Bartzelonako espaloi batean geunden guztioi egin zenigun mina. Imagina ezazu hor egongo bazina. Erregea oso injustua izan zen bozkatu nahi genuen guztiokin. Erregeak beldurra dauka eta zuen atzean eskutatu zen. Desafiatzen zigun ofizialak bezala. Erregeak
erakutsi zuen nola dagoen gure egoera eta zein ustela den gaur egun. El correo se ha prohibido el derecho de reunión, se ha encarcelado a la gente. Biltzeko eskubidea narriatu da eta zure gorrotoa Viene de arriba. 8 edo 5 izan, 5 sola, baina barkatzen dizut manipulatuta zaudete eta Alfonso Gerrak ulertarazi dit. Eskolatik, polizia eskolara, ofizialetatik, Felipe erregearen gana ere, gorrotoa sortzen dute. Azkenean nire alaba hartzen duzu hiletik eta buelta ematen diozu munduari. Erregeak harrapatzen gaituen Espainia honen irudia islatzeko. Barkatzen zaitut. Antonio Vives. Urriaren bat... Antonio Vivesek hau idatzi zuenean oraindik ez zituen ikusi, poliziak mehatzuka oiuka, dejarnos actuar, edo eta Guardia Zibilek kalez jantzita, kaleian, jendea jipoitzen, edo poliziak abesten eta katalanak iraintzen autobusetan, arro zeudetela esanez. Manipulazioa aipatzen da gutun honetan, eta bai, manipulazio izugarria dago, mozio honetan. Azken finean, PP da manipulatzaile izugarria, PP da gorrotoa astintzen ari dena, eta zuek zarete PPkoak oraingoan PSOE eta Ciudadanoseko ultraeskuindarrekin fasistak kalean erabiltzen dituzuenak, nazionalismo inposatzaile eta supremazista kaleratu duzuenak. Nazionalismoaren arduradunak zuen ministroak eta gezurrak esaten dituzuenak. Zuek ari zarete gezurretan denbora osoan. Bretaña handiko kazetariek ere barre egiten diote, zeuen ministroak gauza batzuk egiten dituztean siniezgaitzak direlako. Euskal Herrian ederki ondo ezagutzen dugu Guardia Zibila eta Polizia zer den. Duela gutxi, batzuk harrapatu dituzte droga trafikoan. Eta horren inguruko esperientzia luzea dago gurean. Gogoratzen dugu polizia errenterian lapurtzen. Eta oso presente dugu, Intxaurrondotik atera zela, esaterako, Lasa eta Zabala lurperatzeko kare bizia. Eta are presenteago, zigortutako errudunak, Galindo generala esate baterako, kalean direla dagoeneko. Oraindik badaude Euskal Herrian, gabaz, ezin loak hartu, Intxaurrondotik edo Lasalbeko kuarteletatik ateratzen ziren oiuak entzuten dituztenak. Soilik tortura latzenek eragin dezaketen oiuak. Algortako kuartela aipatu duzu. Algortako kuartelak, bazegoen Guardia Zibil bat, sintxo ezaten zuena, berari, atxilotutakoak, beren burua eskiretetik bera botatzen zituztenak. Algortako kuartelan zeuden. Beraz, ona ekartzen duzuen hau, esaten dizuegu, guk ederki ondo dakigu, Euskal Herrian Guardia Zibila zeirren gurea. Gurea, Guardia Zibilaren ezangura da, mina, zapalkuntza, tortura, mehatzuak, arropuzkeria, golpeak, errepresioa, guzti hori da Guardia Zibila. Eta horri enoetan ere bada kuartela, aipatzen duzu. Eta badakigu kuartel horren zenolako erabilpena egiten da. Eta gezurretan ari zarete. Gezurretan aritzen zarete beti. Zeuen gorrotoa astindu nahi duzu. Eta gainera zeuen gorrotoa beti astintzen duzue zuen gutxiengotik. Gutxiengoa zarete Euskal Herria eta gutxiengoa are gutxiago izango zarete Katalunian. Baina ikasi dugu, katalanek erakutsi digute, era baketsuan eta demokratikoan, baina argi eta ozenki esango diogu, poliziari eta Guardia Zibilari esan diozoik egun gauza bakarra. Alde hemendik, ez zaituztegu maitue, ez zaituztegu behar, eta gorrotoa, errepresioa, beldurra eta gezurra astintzen duen ere ez dugu behar, Euskal Herrian ez Katalunian. Eskerrik asko. Mi esker. Eskatu du lehenengo Enrique Olasok hitza, beraz berari emango diogo, eta gero... Bai, arratsaldeon berriro. Ez dakit gauzetaz hitz egiteak merezi duen, batzutan ematen du hitz egiten hasten garela eta balio duela personen arteko ezberdintasunak eta trintxerak sakonagoak egiteko. Eta horretarako bada, nik esango nuke, mesede gutxi egiten diogula jendeari, mesede gutxi egiten diogula politikari eta mesede gutxi egiten diogula etorkizunari. Eta nik galdetzen dio nire buruari, gaur hemen egiten duguna zer lortuko dugu. Gorroto gehiago edo demokrazia apur bat sakontzea. Zer egingo dugu? Nolabaiteko puntuak, adostasun txiki batzuk lortu edo kontrakoa. Guk egin izan ditugun proposamenak benetan horretan egiten zuten. Guk
aldarrikatzen dugu, zuek egiten duzu errelato bat, guk uste dugu zuen relatoa osatu behar dela, ez dela mina ematen dela zuen relatoaren parzialtasuna, mina ematen digu gorrotoaren erabilpen elektorala, mina ematen digu ikuspegi oso txikia eta hurbila izatea eta gaurtik biharko, ez da, eta azkenean horrek sufrimentu asko ekartzen. Bakarrik esan nahi gauza bat askotan, oso gerturatuta gaude gure arazoetan, gerta daiteke beste kanpoko batzuk, guri argia ematea kanpoko baten gure burruketan gaude sartuta eta ez dugu osoa behar dugu lasaitasuna, agian isil, eta entzun beste batzuk zekarrik aipatu eta irakurriaz amnistiaz internazionalek esaten dituen gauza Espainia, giza eskubideen kontseiluaren baina, zure nazioarteko bete behar dituzu. Giza eskubideetako organoko kideek ere izan behar dute eskubide horien defentsa. Inori botatzen direla gauza bat egin behar dugu guztion artean. Beste batek esaten du, eta nire ustez kontuan hartzeko, expertos de la ONU. Adituek Espainiako erakundeei eskatu diete bermatzeko Kataluniako erreferendumaren aurreko neurriek ez zapustea eta narriatzea giza eskubideak publikoki parte hartzeko. Las medidas que estamos presentes. Ikusten ari garen neurriak eskagarriak dira. Izan ere, ematen du banakako funtsezkoen giza eskubideak urratzen dituztela. Izan ere, informazio publikoa murrizten da eta une funtsezkoa da demokraziaren txat. Iraiaren 21 poliziako 4.000 agente baino gehiagok lan egin zuten erregistroan erreferendum ilegalaren aurrean. Eta kezkatzen gaitu agindu horrek benetan tentsioak areagotzea eta gizartean dagoen deskontentua areagotzea ere bai. A ejercer la mayor moderación. Uste dugu moderazioa beharrezkoa dela eta indarkeria ekiditu behar dela. Izan ere, protesta eta aldarrikapen baketsuak eginteko aukera garrantzitsua da. Guk eskatzen dugu elkarrizketa. Bandera zuri bat. Guk eskatzen dugu urruntzea eta trintzerak sakontzea baino, nolabaiteko hurbilketa aleginak egitea guztion partez. Eta horregatik berriro irakurtzen dut azkenengo puntua gure proposamenean agertzen zena. Guri gustatuko loitzaiguke, nos gustaría que el Ayuntamiento de Getxo inste al Gobierno de Cataluña y al Gobierno de España a desescalar la tensión política. Uste dugu tentsio politikoa murriztu behar dela eta albailen elkarrizketa, benetako elkarrizketa sortzea. Hau da eskatzen duguna. Eskerrik asko. Koldo Iturbe. Bueno, mozio honetan agertzen den gatazka hau, nik ez dut uste dagokiela estatuko segurtasun indarrei. Haiek estatuaren ordezkarien agindutera egon direlako. Eta agintari hauei dagokielako ardura osoa borobila, gertatukoaren ardura. Danok testigu izan gara, modu batetik edo bestetik. Estatuko segurtasun indarrek batez ere urriaren batean izan duten jarrerarekin. Boto ematera zijoan jentearen kontra, kolpeka eta ostikoka. Y además se llevaban urnas para votar. Peligrosísimas armas. Oso arma arriskutsuak erabili zituzten. Nada más y nada menos que urnas para votar. Bai, oso arma arriskutsuak hautetsontziak. Eta eskerrak gure kasuan, estatuak bere zerbitzura dauzkan komunikabietatik aparte, gu geuk beste batzuk izateari. Eta ez da gauza makala izan, batez ere beste erako komunikabideak ditugunok beste sensazio bat izatea
gure lurraldetan. Eta hor dauzkazue, hainbat eta hainbat inkesta Euskal Herrian eta beste leku batzuetan, nun ez da bat egiten zuek dinozuena hemen mozio honetan. Ez estatuko segurtasun indarrekin, ez da ere estatuko jarrerarekin. Deno dauzkagu ezagunak Katalunian. Eta denok ikusi izan ditugu beste ikuspegi batzuk hurbileko komunikabide batzuen gandik. Denok ikusi ditugu agur eta jotatzoak jipoituta eta jendea odoletan. Dena estatuko segurtasun indarren eraginez. Eta dena boto eman nahi izateagaitik. Berrio diot, dena botoa eman nahi izateagaitik. Ezezkoa bozkatuko diogu mozio honi. Guk bai eta beti gaitzetzi egin dugulako violentzia, edozein lekutatik etorritakoa. Urriaren batean batez ere estatuko segurtasun indarrek erabili zuten violentzia, eta zuen diskurtsoari jarraituz, eta koherentzia eskatuz, violentzia hori salatu beharko zenukete zuek baita ere. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Raquel González. Tengo que decirle a Ivonne que Esan behar diot, tengo que hacer un acto de fe para que Iboni el cuento del 8-5 fede ekintza bat egin behar duela U8-5 historia hori egiteko terrorista taldeko panfletoetan agertzen zelako historio asko asmatu behar zirela, ez dakit 375 ipuin horietako bat den, egun bakoitzerako bat. Baina beste ekintza bat egin genezake eta asmatzen ari garen ez hori egia dela, imaginatu dezagun nolakoa izango litzateke 522 eguneroko bat Ortega Larak idatzia idazle bat aipatzerren edo Antonio Moreno aipatu dezagun Fabioren aita. Fabiok 3 urte zituen bere aitaren autoaren azpian bomba jarri zuenean eta 30 zati egin zituenean. Bere anaiari ere galdetu aldiogu hitza galdu zuen efektuagatik, xokagatik baizik, getxotik irteten ari ziren aipatzen dizut, horregatik. Edo Moises ere aipatu dezakegu, Algortan hildakoa bere 3 urteko umearen aurrean, 20 urteko neska hori zuk aipatzen duzuna, benetakoa bada, benetakoa balitz, seguruenik trauma izango luke, baina bi hauei galdetzen badiegu, egongo direla. Nik hortxe usten dizkizut, izenak badituzu, bila ditzakezu. Baina ez dudan ez, soilik tristearekin eta txarrarekin geratu nahi, aprobetxatu nahi dut, eta Santik Ciudadanesekoak aipatu zuen kasuan Carlos Troncoso Currito bizirik iraun, baina beste 4 guardia zibili tirokatutako hori ere aipatu nahiko nuke, izan zelako eraso bortitzena. Guki esango diot, legearen baitan jarraitzen baldin baduzu, guardia zibilak ez du erasoko, ez du ezer egingo. Norbaitek egiten baldin badu zerbait egokia ez dena, eta epaileek esaten baldin badute hori ilegala dela, orduan jardun behar dago, aritu behar dago. Bestela nork babestuko gaitu, nork ezarriko du legea orduan. Tiene que haber, o estamos en pura anarquía, cada uno edo anarkian gaude, bakoitzak egiten du nahi duena. Jakin beharko dugu zein den gure esparrua, gure bizikidetza esparrua eta errespetu eta askatasun esparrua. Eta hori soilik berma dezakegu baten batek horiek genditu ezkero bereizia izango dela jakinda. Horrek babestuko baikaitu bidetik irten nahi ez ditugunak. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleari ez diot ezer esango, dena zuek zer horrek esan duzuelako. Ez dituzuelako estatuko indarren kideak babestu nahi, ez da hemen ditugunak ere udalarrian aurrera. Ibon Rodríguez. Zoritzarrez, egoera latz batean, deno dauzkagu izenak plazaratzeko aukera, eta Santik aipatu ditu batzuk lehen, eta nik pentsatu dute txikia aipatzea. Txikia Algortan erail zuen poliziak 1973 eta zuek beren omenezko enparatza gendu zenioten. Beste batzuk ere aipatu genitzake, baina ez duela merezi uste dugu. Agian arrezena dela edo egokiena dela, zuk aipatu duzun beste bat Fabio hori Gogora institutuan parte hartu duela eta etorkizunari begira barkamenaren alde egin duela. Baina zeuen kasuan, zeuek ona ekarri duzuen
mozionetan, zuek ez duzue legea bilatzen, zuek ez duzue inolako elkar bizitza bilatzen, zuek aspaldi gezurretan murgiltzen zarete, bakarrik egiten duzuek politika gezurretan oinarrituta, eta gezurra erabili duzue, edo erabili nahi duzue poliziak zeuen aginduz egin zuena estaltzeko, baina zuek bilatzen duzuen gauza bakarra da zuen interes politiko elektorala. Hori da bilatzen duzuen gauza bakarra. Eta beste guztia erabilpen maltzurra dira. Eta bai, polizien erabilpen maltzurra dira. Zeuek esaten duzue, aipatu nahi duzu polizia zenolako aintzat hartu behar diela, eta aipatu duzu atzo kongresuan ez legezko proposamen bat onartu zala, baina gaur agertu dira zuen poliziak eta Guardia Zibil horiek esanez, barne ministeritzak ez diela kasu egiten, oso baldintza txarrean mantentzen dituela, eta soldata gutxi daukatela. Gaur agertu dira. Beraz, utzi aparte zuen erabilera politiko nazkagarri horiek, eta nahi baldin baduzu herri hau edo beste herri bat eta horren eraikinean parte hartu, begiratu aurrera eta pentsazazue deno daukagulo minak bakoitzaren beraldean eta min horri aurre egiteko bide bakarra barkamena dela. Apurka, baina ez da inoiz gorrotoa astintzea. Eta lehen, esango dizu Gerriro, ez dizut esango zestu merezi, baina nahi baldin baduzu, Algortako kuartelaren inguruan ere itzegin dezakegu, bertan egiten denaren ere itzegin dezakegu. Ze, justo aldez aurre bizinaz, osea, que lasai egon. Beste norbaitek? Raquel González, azkenengo txanda. Sí, nada, una última aclaración con Ivonne. Azken argitapen bat, zu kartelaren parean bizi zara, ni barruan bizi nintzen, beraz, pentsa zer esan diezazuk edan nik, pentsa ez asmatzen den, nik beti gonbidatu izan zaituztet sartzera, urtero gonbidatu izan zaituztet, urriaren 12an sartu daitekeelako, aukera dagoelako. Eta ez aipatu gezurrik adoz, zen norbaitek historia aldatzen baldin badu eta norbait gorrotuan bizi baldin bada, zuek zarete mozio hau erabil zenezaketen aurrera begiratzeko. Eta onartzeko estatuko indar kideen eta gorpuen alde. Eta beraien lana onartu halko zenukete, zuek egin alduko zenukete aurrera pauso batekin ez, guri erantzukizun hori guk ez baitizuegu aurpegia zurituko. Hori baina ez. Nikolaso. Bakarrik esateko, batzar honetan, getxon, guztion arteko adostasun bat lortu genuela eta lortuta daukagula violentziaren kontra, egon garela batuta eta ados gauza batzuetan aurrera pausoak egin direla eta noski guk baloratzen ditugula horiek. Giza adostasuna, giza kontratua oso importantea da eta legea ere importantea da. Baina legearen beharra da ere eta guztion beharra eta behatu behar dugu eta horregatik gaude hemen, guztion beharra da ikustea gizarteak nondik nora doan eta jendeak asmo bat badauka nola edo hala nola bideratu. Legeak ez dira gauza finkoak, horregatik gaude hemen, ikusten dugulako gizarte hau izan behar dela 21. mendekoa, ez 19. mendera atzera buelta hau. Nik giza kontratuan nire gogo guztia jartzen dut, baina baten batek aldatu nahi badu edo proposamena egin nahi badu kontratu horretan, legeetan, eman behar zaio hitza, naiz eta ni ados ez egon, Eta hori da gizatar edo ziudadania izatearen lehenengo helburua momentu honetan. Eta nik uste dut horretan badaukagula aurrera pausoak. Hemen getxon egin aldirenak, hemen bilera honetan egin aldirenak. Ibon Rodríguez. Zehaztapen bi. Igual ez duzu sinistuko, baina ni barruan izan naz. Raquel, kuartel horren barruan izan naz. Guardia Zibilekin, izenak emango izkizune bai duzu, ez dut uste hemen publikoki emateko bidea den, eta tanketa ikusi du nire leio azpian, eta tanketan zegoenari eman berri izan dion nire karneta, erakusteko hori niretzea zala.
Eta bakarrik esatea, bai, guk ez dakagu ezebez Guardia Zibilen kontra. Eta Guardia Zibila pertsonalki hemen bizinei baldin baute, primeran. Kontua da, atzerriko gorpu bat bezala hartzen dugula, eta uste dugula hobeto gongo direla, kanpoan elkarbizitza arintzeko. Eta, Enrique, zehaztasun bat, guk saiatu izan garrenaren osoko bilkura honetan, orain gauden alderdi guztien artean, ez da violentziaren inguruko adostasuna lortu. Urtero eskatu izan dugu, eta urtero ukatu ezin zaigu. Eskerrik asko. Beraz bozketara pasatzen gera, mozioaren alde, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, mozioaren aurka, jeltzaleak, sozialistak, guketxo eta EH Bildu, beraz bertan behera geratzen da mozioa. Urrengora pasatzen gara beraz, 181. puntuan PP Udal taldeak aurkeztuako mozioa, tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakia deusestatzea, lorategiak eta landareguneak hartatzeko zerbitzua esleitzeko espedientea hasteko. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Moción del Grupo Popular sobre anulación del acuerdo de la Junta de Gobierno Local para... PP Udal taldeak aurkeztutako mozioa tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakia deusestatzea, lorategiak eta landareguneak hartatzeko zerbitzua esleitzeko espedientea hasteko. Tokiko gobernuko batzarraren 2017ko urriaren 10-eko 427. puntuak erabakia hausia onartu zuen. Udalerriko parkeak eta lorategi publikoak mantentzeko eta kontserbatzeko zerbitzua adjudikatzeko espedientzia hastea, pleguak onestea eta gastua baimentzea. Kontratazio informazio sistema eta kirol arloko zinegotzi arduradunak proposatuta honako hau erabaki zen. Lehenengoa, Getxo udalerriko parkeak eta lorategi publikoak kontserbatu eta mantentzeko zerbitzua prozedura irekiaren bidez adjudikatzeko araubidezko izapideak az daitezen baimena ematea. Kontratuaren zenbatekoa 2.583.000 eurokoa izango da urtean, bezaren 21 barne zenbateko hori bizatidan banatzen da, 2.583.743 euro urtean, beza barne lan iraunkorrei eta salsoiko lanei dagokien kontratu zatiarenak dira. 200.013 euro urtean, beza barne lan bereziei dagokien kontratu zatiarenak dira. Kontratua 2 urtean egikarituko da, ura sinatzen denetik kontatzen hasita eta urtebeteko biluzapen izan alko ditu jarraian. Bigarrena, administrazio kontratazioa arautzeko administrazio baldintza berezin eta teknikoen pleguak onartzea. Hirugarrena, zerbitzu hori daukan izaragatik segidako taraktukoa dena, kontratatzetik eratortzen diren bete beharrei aurre egiteko beharko den gastu baimentzeak gehienez ere 5.187.512 eurokoa. Udal talde popularrak uste du kontratu hori udalbatzaren eskumenekoa izan beharko litzatekela, zein eskumenak lapurtu eta edukia ustu nahi zaizkion berriz. Competencias y vaciar de su contenido, presenta la siguiente propuesta de acuerdo. Gauzak horrela, honako erabaki proposamena aurkeztu da. Lehenengoa, tokiko gobernu batzarrak 2017ko urriaren 10-ean onartutako 427. erabakia baliogabetzea, bigarren udal batzak aipatu den baliogabetzeko erabakiaren edukiaren gainen eztabaidatzea eta bozkatzea, eta hirugarrena mozio hau udaleko hedabidei jakinaraztea. Mozio aurkezteko historia egin nahiko nuke, historikoki lorazeintzako kontratua izan da bigarren handiena zabor garbiketaren ondoren. 2006an osoko bilkurak 8 urterako esleipena egin zion. 2012an irailean 2 urteak bukatuta, prorrogakoak ezoiko osoko bilkura bat egin zen eta epea gainditzear zegoenez eta etzegoenez lehiaketarik eta taldeak ez zituenez lanak behar bezala egin eta orduan lehiaketa egin behar zuenez, plegu berri bat egin zuen planteatzeko. Osoko bilkurak onartu zuen esleipena eta prorroga, hain zuzen ere. Baina prorroga bukatuta eta ezinezkoa izan zuen gobernu taldeak akordio bat lortzea beste alderdi batekin, erabaki zuen zatitzea kontratua eta 2 urteko epea jartzea 2 urteko prorrogarekin eta diru kopuru askoz txikiagoa esartzea. Orduan ere, gobernu taldeak ez zituen babesak lortzen, antzokiarekin, eta egiten zuena zen, zatikatu egiten zuen, eta bulegoan banatzen eta esleitzen zuen. Ez ziren pleguak ere pasatu osoko bilkuratik, ez da lehiaketaren onarpena ez urrengoa. Ezin izan dugu ezer esan herritarren ordezkariek
eta ezin izan dugu esan 2006tik lore zaintzari buruz. 2013an alkatearen bulegoan esleitu zen. 2017 heldu zen, handik 4 urtera, 2013tik 4 urte gehituta, badakizu 2017 dator, eta badakizu lehiaketa berri bat egin behar duzula. Badakizu 6 hilabete edo urte bete lehenago aurkeztu behar duzula, eta aurkeztu behar diezuela beste alderdiei, baina berriro ere bi aukera. Edo epeak joan egin zaizkie, eta hori txarra da, edo bi, ez dira gai izan, adostasun batera iristeko inorekin, eta hori are okerragoa da, eta berriro ere gobernu taldeak bere bulegoan osoko bilkuraren babesik gabe onartu du 2 urteko kontratua, 2 urteko prorrogarekin. Kontratu berri hau esleitzea bulegoan eta ez plenoan, horrek agerien uzten du alkatea ez dela gai akordiotara iristeko, eta lorezaintza zerbitzua bada garrantzitsua. Gainera, osoko bilkurari kentzen zaio bere eskumen handi bat. Orain, bulego batean erabakitzen delako, eta ez osoko bilkuran ze motatako lorezaintza kontratu nahi dugun, eta pleguak bereiek onartu dituztelako, eta ez guk. Uste dut lorezaintza ereduari buruz, osoko bilkura honetan hemen eztabaida luzea egongo zela, baina ez digute aukera hori eman. Eta bulegoetan erabakiak hartuta ez dakigu nola hautatzen den enpresa esleipenduna. Ez garelako oposizioko kideak horregongo epaimaian, eta ez digute aukera emango iritzia emateko. Zaborren kontratuan egon ginenean hemen onartu zenean lehiaketa hori badakigu ze erabaki garrantzitsuak hartu ziren epaimai hartan. Ez dugu hemen onartuko era berean nori ematen zaion kontratu hori. Eta bulego batean onartuko da eta prentsaurreko batean jakingo dugu. Ulertzen dugu epekatzen denean eta bere iraupena txikitzen denean, getxotarrei kalte egiten zaiela, horrek eragiten duelako kostu handiagoak, lehiaketak gehiago egin behar direlako, eta horrek udal langileen kostu eragiten duelako. Eta gainera, ikusten duguna da, enpresa handiek orduan ezingo dituztela, inbertsio handiak egin, ezingo dituztelako, inbertsio horiek berreskuratu epekatzearen gatik, horregatik, guztiaren gatik, eta beste hainbat gairen gatik, konpartituko ditugunak, oposizioko alderdiei proposatzen diegu, uste baitugu gobernuko taldeak aurka bozkatuko duela, uste dugu, kontratu hori hona ekarri beharko litzatekela eta hemen eztabaidatua. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek. Ike Prada, zurea ditza. Eskerrik asko. Desde guk etxo vamos a votar a favor de la moción presentada por el Grupo Popular. Alderdi Popularrak egindako mozioaren alde egingo dugu, uste baitugu, PA zehaztu baita bestelako asmo batekin eta ez beharko lukenarekin. Kompetentziaren batzorde nazionalean aipatu izan den bezala, kontratu baten epea ezinbestekoa da kompetentzia egokia zehazteko lehiaketa publikoetan. Eta arlo publikoko kontratuen legeari jarraiki, kontuan hartu behar ditu epeak bere behar izanak, baldintzak, eta aldian konkurrentziaren beharra adieraztera. Aldi berean oso laburrak baldin badira epeak, horrek eragin dezake beharrezko amortizazioak zailtzea, eta horregatik agian zenbait operadorek zailtasunak izan ditzakete eta orduan kostu handiagoak sortu daitezke kontratazio organoentzat. Puntu bat ere aipatzearren prorrogen inguruan, prorrogak beharrezkoak direnean ere, eta bere aukera kontratuan ala zehaztuta, soilik baliatu behar dira oso ezinbestekoak direnean, edo oso salbuespen egoeran. Orduan, mozioaren gaire itzulita, Alderdi Popularrak esaten duen bezala, kontratuaren epea ez da kontuan hartu, prestazioak kontuan hartuta, eta beste zenbait baldintza ematen du helburua izan dela saihestea
zein den legearen arabera hor bilatu izan dena da nola saiestu. Osoko bilkurara ez ekartzea gaia eta alkatearen esku uztea baldintza hori. Ematen du saiestu nahi dela eztabaida publiko bat eta bere bozketa. Kudeaketa modeloari buruz, zuzena edo ez zuzena, ezberdinak dira alderdiek izango ditugun ikuspegiak. Euskal Alderdi Jeltzaleak badaki guk, ala babestu izan dugulako gure ekintza askotan, askotan zeharka agertu izan denean, nahiago du zuzeneko kudeaketa. Uste dugu beharrezkoa dela gure kontratu publikoak auditatzea eta ondo aukeratu alizatea zein den kasu bakoitzean kudeaketa modelo honena, efizientzia, langileen eskubideak, bizibitzaren uztarketa eta beste hainbat baldintza. Hau da, politika publiko eta sozialak egitea kontratazio publikoarekin. Hala defenditu eta argudiatu genuen, urte honetan EH Bilduk eskatu zuenean kontratu honen zuzeneko kudeaketa. Eta hala defendatzen dugu orain ere. Seguruenik Alderdi Popularra ez da bat etorriko gurekin modelo edo eredu horrekin, baina ematen du modu bakarra dela gaia ona ekartzea. Zentzunak izan behar dugu, ez bakarrik osoko bilkurarekin, baizik eta pertsonekin ere, eta horregatik gobernu taldeak ireki behar du eztabaida hori, lorezaintza kontratuari buruz, alderdiek herritarren aniztasuna agerian utz detzagun, kontratazioari dagokionez ere eredua aztertu dezagun. Eta guk gurea, oraingoz behintzat, argi utzi nahi dugu. Publikoaren aldeko apustua, pribatua gutxietzi gabe, eta beti ere publikazio kudeaketa publikoak baldintza onak modu berean aurkeztuta. Ibon Rodríguez. Bai, ez da gure asmoa gobernu taldea defendatzea, baina eske kasu batzutan gauza batzuk entzutea segun zein abarrak gura ematen dugu. Kasu honetan onartu behar diogu gobernu taldeari adostasuna bilatzen ari dela, badakizela, behintzat gurekin. Lehiatu zan, oinarria jaso genitu batzordean, eta oinarrien inguruan egon gara negoziatzen, eta ez dugu erabateko akordioa lortu. Jakina da, zuk esan duzun bezala nahiago dugula horako zerbitzu publikoen kudeaketa zuzena. Nahiago dugu kudeaketa zuzena horrela kalitatea hobetzen dalako, langileen hobetzen dielako eta gainera udalak eragiten duen ere aberaztu banana ere, baina esan bezala, baina honetan zakarri genuen eta gauzak horrela, kontratuan horregatik aritu ginen, gobernu taldearen egiazateko hainbat puntutan, batez be ekologiko, eta belargitzaile ekologikoen erabilearen zebazkion, baina bazeuden bigai, funtsezkoak ziren, horietan ez genuen akordioa lortu, horrek balditzatu zuen, gure batetik gune genuen kontratua lotetan banatzea, zei aukera gehiago emoteko, eta bestetik kontraban badago klausula zeinak langileetan arteko negoziaketak baldintzatzen duen soldata igoerak klausula horrek orain gutxi aprobatu dugunan bata onartzea igoera bezala eta kontratuaren biziraupen guztian igoera IPC-ari mugartzen da. Horregatik ez genuen guk babesa mora. Baina gauzak argituta orain pentsatzera zertara dator mozio. Alderdi Popularrak gobernu batzordeak hartutako erabakia legez kontrakoa dela, beste bide batzuk ditu atzera botatzeko erabaki hori. Lehenengoa, elegitea izan daiteke, esate baterako. Gainera, Alderdi Popularreko bozeramalea abokatua izan da, jakingo dau, bide legalak badituela kontratuak atzera botatzeko legez kanpokoak baldin badian. Agian, orduan, eta soilik agian, PPek ezatzen duena gezurra da, hau da, kontratu hau ez dagokio plenoari, ez dago legez kanpo. Eta egia esateko lehen esan dugun bezala gezurretan jaioa da. Edo bestela, legea ez bazai gustatzen, badakite nork egite dituen legeak, olako legeak, non egiten diran, eta nor gobernatzen duen oran. Beraz, beraien aide nagusien gana jo dezala gauzak aldatzeko. Gaina ez, mozio aukeratu dute.
Eta bate galdetzen badio bere buruari zergaitik PPk aukeratu duen mozioa erantzuna guretzako erraza da. Showa nahi dutelako, espektakulua. Azken finean, lan egitea etzaio asko komeni. Bozeramaileari behin entzun nion esaten, batzorretan ez duela merezi itxeitea ez delako inorrenteatzen. Horregatik plenoan itxein behar da, batzorretan hobe izilik egotea. Hori da Alderdi Popularrak. Eta gainera, aurpegi gogorra izan behar da, osoko bilkura honi aurrekontuen eztabaida ukatzea albiratzen zuen akordio egin zuen Alderdi Popularrak eskutuko aurrekontu ilunak erraztu zizkioten EAJ eta PSeri, eta orain kezkatuta azaltzen zaigu osoko bilkuraren eskumenekin. Berak ukatu du azken urtean 2017 urtean bidetu baitu pleno honek daukan eztabaidarik garrantzitsuena gerta ez dadin. Eta da aurrekontuena. Hori da bere esku. Beraz, benetan ezateko plenoaren eskumenen inguruan eta gardentasunen inguruan oso sinesgarritasun gutxi dauka Alderdi Popularrek, gutxi baino eza esango nukenik. Beraz, guk ez ditugu sinesten eta ez zaituztegunez sinesten, ez zaituztegu babestu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Santiago Sainz. El deber de la oposición... Oposizioaren behar izan da, udal taldearen ekintzak fiskalizatzea, hori da Alderdi Popularrak egin nahi duena, baina forma garrantzitsuak dira kasu guztietan, eta horregatik ez dugu ulertzen, zergatik mozio bat aurkezten duten, bozeramaileen akordio bat bertan bera uzteko, badakitanean hori ez dela prozedura, eta badakit ere mozio onartuta ere udaltaldeak ez dauka zertan bete, badakite hemen gute asko igaro dituztelako eta gaitasun profesionalak dituzte gutxienez bizinegotzi abokatu dituztelako, badakite hori arau ez dela modua, eta barne legeriaren 52. puntuak zehazten duten diren zehazten judizialan, beraz, izan ezkero, jodezaketela lege bidez, dagokion esparrura, edota errekurtso bat jarrezaketelen ordez, mozioaren ordez, aurka bozkatu dugu, kastugulako bidea denik. Eskerrik asko. Joseba Arregi. Saiatuko naiz errepikatzen argudiaketari. Argi baitago Alderdi Popularrak ekarduena, esaten duena dana, argudioa, osoko bilkuraren badaki litzatekela, ez duela zertan horrela izan, badaki nola zehazten diren eskumendu organoak, lehiaketetan, badaki prorrogarik gabeko balioa referentziazkoa dela ikusteko osoko bilkurakoa edo elkatearena dena, azken hiru kontratu legeak onartuak izan dira gobernu popularrak aurkeztuta eta beraiek sustatuta, beraz askoz gehiago dakite legeari buruz eta baldintzei buruz. Beraz, kontratu bat da, bozeramaileen batzordeari dagokiona, ala joan da eta ala egin da. Baina komeni da gogoratzea eta agian gogoratuko dut Ibonek esan duena, zerbitzu honen edukia, eta ni bosgarrena naiz hizketan eta inork oraingoz ez du ezer hitz egin Ibonek egindako pare bat aipuken dut, eta inork ez du hitz egin zerbitzuaren edukiari buruz, lorezaintzako arauari kontratazioari buruz, eta esan behar dut hori gertatu zela, hirigintza eta ingurumeneko batzordean bere lehendakariak proposatu zuenean martxoan, ekainean, uztailean eta abuztuan eta uztailean barkatu, proposatzea, galdetzea zer aldatuko luketen, zer moldatuko luketen kontratado horren baitan. Eta proposamenak egin dituzten akordio batera iristeko elkarrizketak izan genituen eta ez ginen akordio batera heldu. Argi dago hortik aurrera gobernuak behar izan dauka kontratuak indarrean mantentzeko. Egon ziren zenbait eztabaida, atzerapen batzuk izan ziren, eta ematen du urtarrilera ez gara helduko kontraktua indarrean izan da, eta orduan fakturen ordainketa aipatuko duzuenez, gogoratuko dugu zergatik atzeratu zen prozesu hori. Y al
Eta alderdi popularrari mozioak esaten ez duen gainerako guztia, ez dira egiak. Kostu handiagoa eragingo du, ez da egia. Ez dira inbertsioak planteatzen kontratu honetan. Ez dakit plegua onartu duzuen, salantzak eragin dizkidazue hori esan duzuenean. Are gehiago esango dizuet urrengo kontratua 2013an onartu eta gero, kopurua txikiagoa izan zen zuekin 2008an hartutako akordioarenarekin alderatuta, eta beraz horiek datu objektiboak dira aurgi ikus daitezkenak. Kontratu honek badu berritasun bat. Enpresari ez diogu eskatzen, esleipendunari getxon inbertitzea, makineria eta flota eta barrak getxon inbertitzea eta getxorentzat bakarrik. Ez, enpresak arrisku hori hartuko baldin badu, bere makinaria eta elementuak ere horren baitan sartu behar dira, eta horregatik ikuste dugu legeak berak esaten duenari jarraiki, epeak horregatik mugatu daitezke. Hau da, kontratuak espaldin badu eskatzen inbertsiorik, orduan epea txikiagoa izan daiteke. Ez diogu osoko bilkurari inongo eskumenik kentzen, ez da gure asmoa, 6 hilabete igaro ditugu batzordean alderdi politikoekin proposamenak egiteko, oan ere etzen eztabaidarik, uler dezakegu, alderdi batzuek esaten digutela kudeak eta ez zuzenean guk ez dugu eztabaidatu ere egiten, baina gero ezin da besterik aurpegiratu, hori horrela baldin bada, orduan guk getxorekin ezin dugu negoziatu, beste norbaitek kudeatuko duen kontratua baldin bada. Eta gero, ja mingarri izan daitekena, ematen du, beldurtuta daudela alkateak egingo duen bulegoko kontratazio hori iluna izateko. Haren mingarria denok merezi dugula. Kontratazio egiten duen, nahi badu kontratazio gobernoren kasuan, 6 pertsonek osatzen dut, hiru nazio mailan eta erosketen arduraduniak. Eta beste hiru gaude, hiru zanikoa, ogasunekoa eta hirigintzakoa. Mai horretan, iristen dira automatikoak ez diren irizpideak, teknikoa eta espezialista diren funtzionarioen irizpideak ere iristen dira, maiko kideak ez dira, eta beraz, zertara dator esaten duzuen hori. Ez da oso sinesgarria, eta une batean, guk ez dugu zuen jokoan sarturik. Guk politikan eta politikarietan sinisten dugu, eta zuek ez baduzue siniste hori, eta lokatzetan siniste bali baduzue, segi horra ez gaituzuen aurkituko. Esker, ez da norbaitek, edo Andraden, aldea itxan. Eskerrik asko alkate jauna. Pena da ikustea oposizioari oposizio egiten diola ikustea. Guk uste dugu, eta horrela izan da gainera, kontratu hori esleitzeko eskumena, ondo esleituko balitz, 10 urtez eta dagokion zenbatekoan, inbertsioak ahalbidetuz, nola egongo dira inbertsioak ez du pera merezi 2 urteko eperako. Kontratua 2016koaren antzekoa izan beharko luke. Ez genuen babestu, baina eztabaidetan, pleguetan, hori hitz egin zen, eta plenoan hori eztabaidatuko genuke. Eta askotan esan dugu, osoko bilkuran eztabaidatu bai ala ez. Azkenean ez duzue adostasunik lortu. Ez Bildurekin, ez gurekin, ez inorekin. Beraz, kontratua zatitu duzue eta ona ekarri duzue eta gauza beran egin duzue antzokiarekin. Ez da garestiagoa izango. 23 milioiko proiektua zen antzokiarena. 23, baina zatitu duzue, zatika egin duzue eta jadanik 50 gastatu egin dira. Eta beste kontu bat da, denbora 2 urteko EPEA esarri zen eta orain ja 10 urte igaro dira adjudikazioak, kontratuak eta bar. Ez esan ez dela garestiagoa, kontratu txikiagoak egitea handiago bat egin beharrean. Eta ez esan hori ala dela. Enpresa bati ez basaio kontratu handia aurkezten, ez du inork inbertituko. Ez dut lore zaintza aztertu nahi.
Baina bestea da, ekarri behar den eztabaida pleguekin. Nik esan nahi dudana da, guk uste dugula hori hemen osoko bilkuran eztabaidatu behar dela, baina besteek uste baduzue eta ados bazaudete tokiko gobernu batzordearekin adostu eta eztabaidatu behar duela alkateak, eta guk ezer ez jakitea, bitxia da, alkateak konpondezakeela egoera hori bere bulegoan, baina koherenteak izan beharko gara eta kontu zibili esaten eta pentsatzen dugun oposizioko alderdi batek esatea hori, hau da, nahiago duela alkateak kudeatzea kontratu hori, ez da ulertzen di. Egia esan, ez da ulertzen. Mi esker. Ibon Rodríguez. Andrade jaunari asko gustatzen zaio esatea oposizioak oposizioa egiten diola oposizioari. Gauzak argitzearren, gu beti egongo gara zeuen aurrean. Asko aldatu behar zarete, zeuen oposizioa ez izan etzazu herri eta horrekin segitu beti osoan, eta gero etzazu gure hautan jarri ez ditugu esan, zuk esan duguna, zuei ez dizugula inolazunek emoten, haren gutxiago, plenoaren zaretenean, zeu batez ere, albidetu duzuela, aurten, pleno honien, ez da hori gatatu da, hori zeueratu da, aukeratu, berazko, lesio gutxi eman, azaitez delanean, eta espektakulo gutxiago. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, vamos a aprovechar para aclarar nuestra postura. Buketek aukera hau baliatuko dugu gure jarrera argitzeko, kontratzioan inguruan daukagun iritzia esateko argi dago dela zeharkakoaren alde, mamia da, baloratu egin behar dela aurretik udanak bere gain hartzea zerbitzu horiek. Eta helburu horri dagokionez, gobernu taldeari eskatu nahi behintzat hausnarketa bat egiteko kontu horren helburuan. Hausnarketa objektiboa, kontratu nagusiak aztertzeko txosten teorikoak, balorazio ekonomikoak, eta horrela denok iritzi bat edo beste bat defendatu ahalko horregu. Eta horrela subkontratazioaz eztabaida dezakegu. Eta guk uste dugu oso interesgarria dela hori, badakigu mugak daudela, eta guzi asko ere daudela, eta horre iritzi asko horren inguruan. Orain, udalerri asko daude kudeaketa zuzena aukeratu dutenak, eta horiek emaitza positiboak izan dituzte. Beraz, Getxok merezi du aukera hori izatea, eta horren inguruan hausnartzea. Ez da gobernua erosieratzea edo igatzea. Guk uste dugu on komuna bilatzen dugula. Uste dugu proposamen serioa eta arrazoizkoa dela, baina horretarako sinestu behar dugu, edo gutxienez eztabaida eta hausnarketa sakon horretan sartu ikusteko zer gertatzen den. Ez dugu pribatua ukatu nahi, baina udalerri askotan ikusi ditugu adibideak eta ikusi dugu kudeaketa zuzena egiten dutela eta emaitza onak daudela. Zentzu guztietan, beraz guk uste dugu Getxok hori merezi duela eta eztabaida hori merezi duela maila guztietan. Hausnarketa hori egin bitartean, ez gara alde agertuko. Eduardo Andrade. Lehen, astu zait, gutxi hitz egin dudalako, baina baliabideei dagokienez, gauza asko botatzen dituzue, baina nik ez dut esan ilegala denik. Esan duguna da, zilegi izango litzatekeela osoko bilkuran aztertzea, baina bai, ilegala da. Hala ere, guri ezaigu bidezkoa iruditzen uste dugulako hori hemen aztertu behar dela eta eskumenak murrizten ari zaizkigulako. Nagusien etxeaz hitz egiten dugu, eta batzuk esaten zarete, baina gero esaten duzue gobernu taldeak ez duela bete behar, baina bai, nik uste dut desentziagatik gobernu taldeak hemen adosten dena bete behar duela, eta ez ditut baliabideak edo errekurtsoak sautuko hori zaratzeko. Politikoki nik uste dut bai, osoko bilkura honetan eztabaidatu beharko litzatekeela, baina ez dut ilegala denik esan. Santiago, esaizu egokia iruditzen hemen eztabaidatzea lore zaintzaren inguruan?
ondo iruditzen zait, baina bakoitza bere iritzia dauka. Mozio hau aurkeztu dugu 2016ko eskumen hori berreskuratzeko, kendu digutelako eta esarete konturatzen, baina lapurtu digute. Eta gainera batzuek babesa ematen diezue eta eskumenak kentzen dizkigute, eta ez duzu ezer esaten. Hori da mozioaren helburua, Alderdi Popularra erasotu, egin nahi duzuena, baina esan nahi duguna da osoko bilkurak gero eta eskumen gehiago galtzen dituela. Eta naiz eta Alderdi Popularrari mania euki, ez dugu zertan eskumenak galdu. Santiago Sainz. Creo que de ilegalidades pocas personas aquí han hablado. Gutxiek aipatu dituzue ilegaltasunak. Zuek esan duzue, hau ukatu behar dela, ebazpena ukatu behar dela. Eta organo eskudunak eman du, hau da tokiko gobernu batzordeak eta organo horretan bukatzen da bide administratiboa, kontratua ukatu nahi bat hau da, gobernu taldeatutako erabakia ukatu erabakia, dagoen bide bakarra ez da mozioa orkestea ere, mozioa onartzekotan ere, eurek ez dute zertan bere, askotan esan dugu hori, hortaz, ez duzue modu egokian egin duzue ebazpena hortan bera, modu daukazue hori lortzeke, bai, aukerako berreztatze errekurutaren bidez, harrera iritzia, erauziaren administrazioarekiko jarritxo bat eta ukatzeko duzuelako, osoko hori hartzeko ziur erabakia deusestatzen dela. Zuzenbideko bigarren mailako kontzeptu bat da. Mi esker. Mozioaren alde, Alderdi Popularra, eta guk mozioaren aurka, sozialistak, jeltzaleak, EH Bildu, beraz, bertan da mozioa eta hurrengora pasten gara, 182. puntuan guk udataldeak aurkeztutako mozioa, pertsona transexualei eta transgeneroei aukera ematea udal instalazioetan komunak edo eta aldagelak hauta ahal ditzaten. Paula Miba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Teniendo en cuenta de forma prospectiva que kontuan hartuta urria transmugimenduaren hilabetea dela eta konkretuki transdespatologizazioaren aldeko ekintzen nazioarteko eguna aldarrikatuz, eguneroko bizitzaren eremu guztietan LGTBIQ+ kolektiboaren eskubideak betetzeko bidean aurrera egiteko helburua daukagu. Ildo horretatik, guk getxo uste du naturalizazio espazioak zabaltzeko modu bat izan daitekeela. Transexualei eta transgeneroei euren burua identifikatzen duten sexuaren arabera aldagelak edo komunak erabiltzeko aukera ematea. Proposatutako neurrian, getxo kirolaken funtzionamendu araudian barne hartu beharko litzateke. Hartara, udal instalazio horiek erabiltzen dituzten transexualei eta transgeneroei aplikatu ahal izateko. Horrela, sexu eta genero identitate desberdinen naturalizazio prozesuan aurrera egitea lortuko litzateke. Neurri hori hartuz gero, udal instalazioek bat egingo lukete Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailak 2016ko irailean EAeko eskola eta ikastetxeetan esartzeko sustatu zuen ekimenarekin. Ordutik, protokoloaren arabera, haur transexual guztiek euren burua identifikatzen duten generoaren arabera erabilitzakete komunak. Halaber, dagokien uniformea erabil dezakete eta eurek erabakitzen dutenen izenarekin deituak izateko eskubidea daukate. Azkenik, ezinuka daiteke ekimen mota hauei esker instituzionalki neurri zumeak izan arren, transexualen eta transgeneroen bizikalitatea hobetu daitekeela. Izan ere, euren ikusgaitasun soziala areagotu egiten da eta gainera, pertsonen generoaren eta desira orientazioaren inguruko aurreiritzietan oinarritutako jokabide sozialen aldaketa sustatzen da. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamen hau ekartzen dugu Getxoko udalaren osoko bilkurara. Bakarra, Getxoko udalaren osoko bilkurak pertsona transexualak eta transgeneroek Getxo kirolaken udal instalazioetan komunak eta edo aldagelak aukeratu ahal izateko neurri egokiak hartzea onartzen du eta gobernu taldeari neurri hori hartzeko eskatzen dio. Por continuar con la explicación de esta moción. Azalpenarekin jarraitzearren, Resulta irónico da ikustea el grupo municipal registró el jueves pasado esta propuesta. joan den ostegunetik proposamena erregistratu genuenetik, transexualet eta transgeneroek aldagela aukeratzeko gobernu taldeak prentsa ohar bat argitaratu du eta maiatzeko agindu bat argitaratu du eta Getxo kirolak
Kirolako langileek esan digute ez zutela ebazpenaren berri jakinarazi zitzaien arte eta gainera egunkarietan argitaratu egin da. Ez dakigu zein den arazoa, gardentasuna edo beste bat. Ez dakit hori den edo gure proposamenak deuseztatzeko bukaera bat. Uste dugu, gobernu taldeak ez dituela ikusi nahi egite pertsona horiek. Izan ere, horrela izango balitz, Gitzo Kirolakek dituen azpiegitura okitzeaz gain beste gauza batzuk egingo lirateke gehiago emango litzateke eta eztabaidatuko zen nola konpon daitezke egoera hori izan ere beste baino ohikoagoak dira. Langileak gaitzeko ikastaroak gaitzatu dira baina horiek ez zuen ebazpena ezagutzen atzo arte. Nola jardun, nola administrazioan egin zabideak, oro aritzen transexualen eta transgeneroen giza eskubideak, onuren referentzia egiten duen eta diskriminazioen zigor ere identitate sexuala sartzen da horretan laburtzen dena hau da jarraibideak dituzte pertsona horiek kirola bertan diskriminazioa izan ere da hori langileek ezaguten hori ezagutzen baina gauzak horrela oso zaila da langileek jakitea zer egin behar duten sentsibilizazio eta aholkularitza zerbitzuak ematea bazterkeria egoera kontrolatzea zeintzuk diren baina gure udadik alderdiak proposamen hau egin nahi du eta ebazpen honekin bat datorren aldetik espero dugu hala betetzea ez dugu ordutikon egindako bileretan hori entzun eta uste dut 5 bilera egon direla maiatzetik eta uste dugu denbora nahikoa dela hori jakinarazteko eta udalak arro aipatzen duen gardentasun hori bermatzeko. Gainera esaten da ebazpen hori argitaratzeak esan behar duela aukera bat ematen zaiela transexual eta transgeneroei baina bitxia da erabiltzaileek eta langileek hori ez ezagutzea. Guk uste dugu legea betetzearren egin dela. Beste guztia nahi politikoa da, gardentasuna eta gai hauetan ohikoak eta ugariak ez diren gogoak. Edo gogorik eza, hain zuzen ere. Transpertsonak babestea aipatzeaz gain, uste dugu haiei aukerak eman beharko genizkiela. Haiek badakite transfobia egon daitekeela, baina horren erroa ez da pertsona horien existentzia, baizik eta errespeturik eza. Hortaz, kontuan hartu beharko litzateke, beharrezkoa dela langileek prestakuntza jasotzea eta sentsibilizazio jarduketen barruan sartzen da prestakuntza hori, baina ez da zehazten. Hala, hirugarren orrialdean aipatzen da transpertsona bat dagoela esan zaiela ikasleei. Guk uste dugu errespetua izan behar duela lana egiten den guztiaren oinarri. Izan ere pertsona guztiak bezala tratatu behar da pertsona hori, distintziorik gabe. Are okerrago dena da esaten dela informazioa prestakuntza eta aholkularitza emango direla ukitutako pertsonentzat. Ukitutako pertsonak. Bai, transpertsona horiei esango diegu zer den hori, Getxo Kirolakek hori proposatzen du. Guretzat akats larria da, batez ere genero ikuspegitik. Gure proposamenari dagokionez, eranzkinaren 2. orrialdean ikus daiteke esaten dela. Sarbidea eta erabilera bermatuko zaizkie eta haiek erabakiko dute non aldatuko diren. Eta nola egingo da, Getxo Kirolakeko langileek lagunduko dituzte, ez dakigu zer esan nahi den, baina guketik eskatzen dugu askatasuna emateko zentzu guztietan eta askatasunez erabilializatea instalazioak eta horretarako ez dute Getxo Kirolakeko langileen baimena behar. Gure planteamendua argia da eta espero dugu hori kontuan hartzea kolektibo honen onurako izango delako eta horrela gainera beste kolektibo batzuk hartu beharko ditugulako barne. Santiago Sainz. Irakurri, leheretu, poketik etxe.
Procedo. Irakurtzazu mesedez, Santiago Zain. Enmienda transaccional. Zeharkako emendakina. Ados gaude beharrezkoa dela LGTBIQ+ kolektiboaren eskubideak bete behar direla eta horretan aurrera egin behar dugula eguneroko bizitzaren alderdi desberdinetak. Getxoko Ciudadanosetik uste dugu udal taldeek lan egin behar dugula gizarte ezi guztiak baztertzeko. Horregatik guztiagatik guk Getxok honako gehikuntza emendakina proposatzen du bigarrena. Getxoko udalak bere konpromiso irmoa erakusten du aurrera egiten jarraitzeko ahalik eta lasterren betetzen hasteko LGTBIQ+ kolektiboaren eskubideak betetzen. Eta horrela beharrezko neurri guztiak ezar daitezen transexual eta transgeneroek aldagelak eta komunak erabaki ahal izateko. Aceptamos la enmienda de adición. Onartzen dugu. Beraz, mozioa horrela geratzen da, Ciudadanosek bideratuako proposamena sartuta dagolarik, testua horrela geratzen da. Eta jarraitzen dugu eztabaidarekin. Álvaro González. Arratsaldeon. Bueno, Getxo Kirolak, como ya ha dicho la señora Amieba Andreak esan duen bezala, maiatzatik badaukagu ebazpen bat Getxo Kirolaken horren inguruan. Krisalis erakundearekin eta beste elkarte batzuekin elkarlanean aritu ginen. Eta hezkuntzako sailak ezarritako irizpideak ere jarraitu ditugu. Amieba Andreak ez du esan, ebazpen honek nabarmentzen duela adingabeen arazoa. Ebazpen hau eskuragarri dago eta zinegotzi guztiek eskura izan dute maiatzetik. Horregatik harrigarria iruditzen zait osoko bilkurara ekartzea. Izan ere, aurretik ez da honen inguruko galderarik egin artezkaritza batzan ez da informazio batzordeetan ere. Ebazpenak 3 jarduketa proposatzen ditu eta horiek laburtuko ditut. Lehenengoa, orientazioak transexual erabiltzaile transexualekin jarduteko. Familia eta hau adingabeekin dago lotuta. Getxo Kirolakeko langilei esango diote hori. Generoa ez datorrela bat genero biologikoa eta pertsona horrek sentitzen duena. Bigarrena da, adingabe hori laguntzea eta erabaki hartze prozesuan laguntza hori ematea. Getxo Kirolakek antolakuntza neurriak hartuko ditu. Izena zuzenduta ez badago, langilei esango zaie. Eta esango zaie transexualei aukeratutako izenaz deitzeko. Eta izen hori erabiliko da parte hartzen duen jardueretan. Eta hori da egiten den adibide bat. Irudi fisikoa errespetatuko da eta janskera ere errespetatuko da. Begi bistakoa ematen du, baina jarri behar da hori araudian islatzea nahi badugu. Sentsibilizazio jarduerak ere jasotzen dira. Langileek horren inguruko prestakuntza jaso dezaten. Argi dago, ebazpena argitaratu zen datan, uda hurbil zegoelarik, eta 2 adingabe egongo zirela egoera horietan, ezin izan zen prestakuntza hori eman, beharrezkotzat jotzen zena. Izan ere, uda astera zijoan, baina prestakuntza hori emango zaila ikasturte honetan. Eta 3. jarduketa zen, transfobia egoeretan prebenitzeko eta jarduteko aholkuak edo gomendioak. Eta fase horretan dagokio artezkaritza batzari araudian sartzea. Ebazpen honen ondoriozko jarduketa guztiak eta zergatik ez zaio oraindik artezkaritza batzari helarazi. Zuek informazio eta komunikazio guztiak izan dituzue eskura. Ez da beharrezkoa Getxo Kirolakeko presidenteak email bat bidaltzea zuek jakiteko ebazpena eskura daukazuela. Besteak beste, batzuetan gogorarazten didazue, zergatik 52. ebazpena ez dago sinatuta 52. da, zergatik ez dago ebazpena, guztiz eskura, irakurtzeko aukera izan duzue, eta aukera ere izan duzue. Señora, respete por favor
mesedez errespetatu besteen txanda. Ebazpena irakurri nezakeen, nik uste dut hori ez dela, ebazpena ez da arazoa. Begi, araudian estakoa da, araudian ezin ditugula neurri horiek sartu, langileen zuzena izango lukeerako araudiko gainera, araudiko neurri urratzea izango ditzatekeela eta neurri hori oso garrantzitsua izango da lanean eragina izan langilei prestakuntza diegu eta gero araudian jasoko duen hori da gobernu taldearen konpromisoa eta Getxo Kirolakeko presidenteak daukan konpromiso irmoa. Beste norbaitek? Bai, Santiago Sainz. Guk eskerrak eman nahi dizkiogu Getxo Kirolakeko presidenteari ekimen jasotzeagatik. Tokiko erakundearen araudian uste dugulako beharrezkoa dela, baina uste dugu agian murritza dela eta horregatik aurkeztu dugu zeharkako emendakina guken proposamenaren aurrean. Baina beste gauza batzuekin ez gaude ados. Batez ere, ebazpen hori emanda bakarrik erabiltzaileentzat, ez langileentzat, adingabeei dago zuzenduta eta ahazten ditu 18 urte baino gehiagoko pertsonak. Gure ustez, ebazpen horiek aipatzen ditu transexualak, baina ez transgenero pertsonak eta transkolektiboaren barruan sartzen dira pertsona horiek ere bai. Horrez gain, uste dugu beharrezkoa dela neurri horiek ezartzea udal instalazio guztietan. Zergatik, uste dugu oso ulergarria dela Euskal Autonomia Erkidegoko dekretu batek esaten du pertsona guztiak tratatu behar direla genero identitatearen arabera. Berea dela sentitzen duten sexuaren arabera. Beraz, udal instalazio guztietan, udaletxean, udalegoetzan, musika eskolan eta abar kolektibo horiek eure lekua izan beharko lukete. Horregatik helarazi dugu mozio hau eta espero dugu o conseguir estas demandas del colectivo trans. Eskerrik asko. Transkolektiboaren demanda horiek asetzea espero dugu. Beste norbaitek? Paula Miba. Bai, eskerrik asko. Bueno, creo que había quedado claro que teníamos Nik uste dut argi dagoela ebazpena kontuan hartu dugula, aipatu dudalako, ebatzi dela esan dudalako, orientazioak aipatu ditut, ulertzen dut, baina esaten da, ebazpen hau helaraztea artezkaritza batzari zenbait jarraibide sartzeko, instalazioak erabiltzeko araudian, eta zer egiten dugu guketik, gidalerro bat ekartzen dugu araudian hori sartzeko. Izan ere, oraindik ez da egin, ez da informatu, edo esaio helarazi artezkaritza batzari eta horretarako konpromisoa hartzen zen ebazpen honetan. Ez dugu guk jarri. Hori, ebazpenean dago jasota konpromisoa hartzen bada, zerbait egiteko, mesedez, egin ezazue. Puntu horretan, esaten da helaraztea proposamen hau artezkaritza batzari. Ez dakit, email bidez egin daitekeen, edo tantan bidez egin daitekeen, baina ez da egin eta gure bide bakarra proposamen hau ekartzeko, hau da, osoko bilkurara ekartzea. Zergatik, Durangoko osoko bilkuran ere hori eginda eta tokiko erakunde autonomoa antzokoa da Durango Kirolak eta Bilbon ere eginda gauza bera Bilbo Kirolak erakundearekin. Bietan, hau batez onartu dira proposamenak eta EAJak alde bozkatu du. Logikoa delako, legearen barruan dagoelako eta araudia errespetatzen duelako. Gainera, egokia iruditu zitzaien kolektibo horri ikusgaitasuna emateko zein da arazoa hemen. Ebazpenaren alde gaude eta instalazioak erabiltzeko araudiaren alde gaude. Zalantzak daude, hainbeste zalantza ote dago, ez dugu uste. Benetan, zehazki azaldu ditugu dauden artikuluak, bai ebazpenean, bai aipatutako araudian ere dokumentuak ezagutzen ditugu eta horiek ditugulako aipatzen ditugu proposamen hauek ekartzen ditugunean osoko bilkurara. Ez daukagula azalpenik, izan ere, dana begiratu dugu, dana banakatu dugu eta badakigu egin daitekeela beste bi osoko bilkuretan egin delako. Ez da ilegala. Bestela, Bilbon edo Durango galdetu. Ez da hain zaila eskatzen duguna. Horrez gain,
Ez da lehenengo aldia, hori eskatzen duguna. Hau da, ez da lehenengo aldia, hau eskatzen duguna kolektibo honi ikusgaitasuna emateko. Lehenago berdintasun kontseiluan ere hau aipatu genuen, adibidez LGTBI bandera jartzeko eskatu genuen eta hori ukatu egin da. Gainera, erakundearen adierazpen bat egiteko eskatu da, urrian hori egiteko, nazioarteko Como digo, en octubre se hace el día de la despatologización y creíamos que era algo que... Uste genuen, momentu egokia zela hori egiteko, baina ez da egin. Beraz, dagokion eztabaidarekin, hau onar genezake eta uste dugu horrek leku aproposa izan dezakeela Getxo Kirolaken araudian. Álvaro González. Tantan edo email berdin badizu, badaukazu, ebazpena zure eskuan badaukazu, ez dakit zein den arazoa. Artezkaritza batzari esango diot, nik nahi dudanean eta egokia dela uste dudanean, baina artezkaritza batzari jakinaraziko zaio onartzen denean, izan ere, urrats egokiak eman behar dira, langilek prestakuntza izan dezaten pertsona horiekin lan egiteko eta beste pertsona batzuk tratatzeko. Heldu zaizu, tantan, email bidez, zer gertatzen da? Arazoa hori da? Badaukazu. Hori da guztia, besterik ez. Miguel Ibabe. Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Buenas tardes a todos. Pues no sé por dónde empezar, la verdad. Ez dakit nondik hasi, egia esan. No sé por dónde empezar. Pero voy a empezar por pedirle a Paula que en esta moción en la que estamos... Paulari eskatuko diot mozio honetan, hitz egokiak erabiltzeko eta RAEk esartzen dituen arauak errespetatzeko. Cuando hablas de vecinos, vecinas, de usuarios y usuarias. Puedes leer luego todavía el link si quieres. Usuarios, usuarias eta genero biak erabili behar dira. Tendencia del desdoblamiento indiscriminado del sustantivo de su forma masculina y femenina va en contra del principio de... Izenak bi generoetan eman behar dira. Extralingüísticas. Solo te lo digo ya de entrada. Hizkuntzarekin lotuta ez dauden arrazoiengatik. Beti egiten duzu gauza bera eta nekagarria da. Habéis empezado la moción Mozio asterakoan, cuando hicisteis una moción y luego visteis que había una resolución de Getxo Kirolak. egin zenuten hasieran eta gero ikusi zenuten Getxo Kirolakek ebazpen hori eman zuela. Mozioa idatzi zenuten eta gero ikusi duzue Davidetan agertu dela gobernu taldeak emandako ebazpena. Eta horregatik hori horrela izan delako egin duzue mozio hau eta argudio horiek eman dituzue. Bueno, es una manera de dar un enfoque nuevo a un... Ikuspuntu berria eman diozu, eskaera horri, eta la petición que te ha marcado tu partido político en Madrid. Eskaera hori da Madrileko alderdiak egin duen eskaera. Podemos decir ya que guk Getxo es... Aipa dezakegu, Elkarrekin Podemos, eta esan dezakegu guk Getxo Podemos dela. Eta independiente bat dago, baina 3 Podemosekoak dira. Beraz, gustatuko litzaidake niri pentsatzea eta ikustea zer pentsatzen duten, guk Getxo bozkatu zuten pertsonek pentsatzen dutena honen inguruan. Guk aurka bozkatuko dugu. Oso motza delako. Labur geratzen da. Una minucia de lo que es la situación actual de este país. Eta herrialdearen egoera ez duzue nahiko eta behar beste islatzen. Esan dezakegu ez dagoela behar beste prestatuta eta hori zuk guri leporatzen dizugu. Gutxiengo baten eskubideak ezin dira gehiengoaren eskubideen aurka egon. Ezin dira gehiengoaren eskubideen aurka egon. Uste dugu subjetiboa dela eta gainera motza esan dudan bezala eta gainera desberdintasunik eza sortzen du. Herritarrei esan aldiezu, hor daudenei esan aldiezu begiratzeko eta esena hori imaginatzeko. Adibidez, emakume sentitzen den gizon bat badoa aldagelara, zer pentsatuko du? Zer pentsatuko du aita batek hori gertatzen bada? Aldagela hori erabiltzekotan, bere generoarekin eroso sentitzen ez den pertsona batek erabiltzen badu aldagela hori. Guk uste dugu motza dela
eta askatasun osoa aldarrikatzen da, eta horri gehitu behar zaio Santiagok aipatutako emendakina. Bai, udal instalazio guztietan aplikatuko dugu, polizia municipalaren egoitzan hori aplikatuko dugu. Bai, udaltzaina gaur altzatzen da eta emakume sentitzen da eta emakumeen aldagelara doa. Bai, hori egingo dugu, hori da proposatzen duzuen neurria. Ikuste dugu, egoera, gatazka kulturaletik enfokatu duzuela eta ez ikuspuntu eraikitzaile batetik. Txuriz jantzita zaudete, Laurak, eta Olaso lagunak aipatu ditu erronka politak, eta garrantzitsua dela sortzea, eraikitzea. Eta gauzak horrela egin behar direla eta guztion artean hobetu behar ditugula gauzak. Hitzaldi hori oso populista da eta horren helburua da buenismoa lortzea, baina ez du berez ezer esaten. Creo que el planteamiento que hacéis de verdad egiten duzuen planteamendua benetan no cumple la problemática que hay de fondo. Gracias. Ez dator bat hor funtsean dagoen arazoarekin. Maite Arraiza. Bai, arratsaldeon. Bueno, azken aldian plataforma ultrakontserbadore batzuek eta orain PP-ko kideak bota dituen mezuak LGTBio kolektiboa zauritzen dute eta zehazki pertsonak transexualak iraintzen dituzte. Giza gorputzaren gaineko errealitate faltsuak zabalduz. Transexualismoa edo transexualitatea nortasun sexuala, anatomia sexualarekin bat ez datorrenean jokaera da eta askok onartu nahi ez duten arren, gizon eta emakumezko transexualak badaudela errealitate bada. Aipatu beharra dago, Krisalis edo errespetatuz elkarteek transexual gazte eta helduen ongizatearen eta integrazioaren alde egiten duten lana. Transexualak bereziki pertsona kalteberak dira eta elkarte hauei esker hobeto ikasi eta ezagutu ahal izan dugu egunerokoan bizi dituzten zailtasunak. Sarritan, eraso fisiko zein psikiko ohikoak dira institutoko aldageletan, kiroldegietan, zein edozein udal instalazioetako komun eta aldageletan ere. Baina kalteberak izatea ez du esan nahi izan behar dutenik. Eta geu gara kalteberetasun hori kentzeko edo gutxitzeko arduradunak, hezkuntza, gizarte eta osasun eremuetan zenbait jokabide burutuz. Udal eremu batean, kasu honetan Getxo Kirolaken, transexual eta euren normaltasunaren alde pauso bat jada ematen ari da edo ematen gaude. Eta asko pozten gara, baina oraindik bide luzea daukagu eta apurka-apurka udal instalazio guztietara zabaldu beharra dago. Azkenik aipatu, bai faltan bota degula, maiatzen onartutako ebazpen hau komisioetara ekartzea. Nahi dituzten resoluzio eta informazio ekartzen dituztelako. Eskerrik asko, este norbaitek. Paula Mieba. Azkeneko txanda. Bai. Bueno, simplemente comentarle a Álvaro que ojalá lo traigan pronto. Bai, bakarrik Álvaro hori aipatu nahiko nioke, maiatzean ekarri izan balute hobe, eta informazio helarazten baldin badigute, gutxienik, zer egingo genuke, behintzat gutxienik horrekin bete, berez, zailtasun hori digugulako, ikusten dugu zaila dela askotan batzorde rektoreetan gaiak sartzeko zailtasunak ditugula eta ohikoak ez diren gauzak aipatzea. Migueli, ez da gindondik hasi egia esan, kolektiboari errespetu falta izugarri iruditzen zait. Gai errepikakorra da, zenbat aldiz hitz egin dugu honi buruz. Iruditzen zait, espaldin bada lehen bizikoa gu hemen gaudenetik, duela 2 urte terditik. Ez da gitzen bat aldiz aipatu izan dugun gaia, baina beste batzuetan aipatu izan da, eta ematen baldin badu gure gaia dela, eta hilabetero ekartzen dugula, gogorara ziguzu. Ez duzu ez darra aipatu batzorde rektoretako gardentasun ezari buruz. Hemen ebazpenaren baitan badago, baina ez hemen eraso egiten diozu kolektibo bati, eta espero dut inork ez zizula ezer egingo, egia esan larria iruditu zait.
transkolektiboari iruditu zait eraso handia, eta mugimendu feminismoari oroar. Sustatzen dutelako anistasunaren eta pluraltasunaren onarpen handiagoa, eta zuri nola eragiten dizu, nola uste duzu gehiengo orokor bati eragiten diola, esateko gutxiengo baten eskubideak eragiten diola gehiengo bati. Zuri, zu asaldatuko zaitu kolektibo baten alde egiten den zerbaitek, baldakizu nola aplikatu den neurri hau beste udalerri batzuetan bermatzeko jendea gaur egun erasotuta sentitzen dela, edo pentsatzeko jendea erasotuta da sentitzen dela bere horretan, ze orduan egin beharko zenuke erasoaren aurka, nik neuka aipatu dudana, eta Getxo Kirolaken araudiaren aurka, ze agian gazte bati lagunduko diot, edo zerbait gertatuko da, eta horrek ere agian eraginen bat izango du mesedez. Kontu handiz hitz egin, errespetu handiagoa kolektiboi buruz hitz egiterakoan, uste dut inorrez dugula iraindu, eta espero dut, eskatzen dut irainik ez izatea, eta demagogia aipatuko dut ez ez esateko usuario eta usaria gaztelaniaz aipatzen dut, eta egian zuek arazoa duzue, ez dituzuelako bereizten emakumeak eta gizonak, ze emakumeak gizartearen eunera zuri gustatu zinez, eta hizkuntza aldatzen joan behar baldin bada, baldatuko dugu, hori baita borroka handi bat, eta borrokan ari gara horretan hainbat esparrutan, eta ea espero dut erretakan edainen ere hori aldatuko dela, baina horrengoz gizon gehiengoa duenez ematen du zaila dela, baina espero dut aldatzea eta asko erabiltzen dugu zuz horregatik. Eskerrik asko. Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkari jauna. Creo que la falta de respeto... Paula, respetu falta ez da aztan kolektibo talderi buruz. Esan dizut, murritz geratu zaretela. Eta jokatzen ari zatela pertsona batzuen sentimenduekin labur geratu zaretelako, eta ez da ezer gertatzen, baina esan dizut zehazki. Errespetatu egiten dugu beraien intimitatea, eta baimena ematen diegu, usten digu norbaitik gizon gorputza izanik emakumea dela, emakumeen aldagelan sartzen. Podemos Getxo, hori proposatzen dugu, baina ukatu egiten dugu gainerako emakumeen intimitatea, aldagela horietan daudenak, eta horre hartuta dugu, gizon hori ilusik sortutik. Norain hori zena batzuen askatazena, eta non dugu beste, non jartzen dugu muga hori da galdetzen ditugu, hori da gizu dana, non jartzen dugu. Niri neuri, nik egin bati egia esan, guazaldetuko gino, guazaldetuko alaba, gure semeak, aldagela horretan. Respetatu behar dugu, Alderdi Popularrak ez du jarriko agarroi, kolektibo horrekin, baina esaten duguna da, ez dugu ere eskatzen beste kolektibo batzuentzako aldagelak, segero hortik administrazio publikotik hori pasatzen da ostalaritzako establezimenduetara, eta orduan hor ikusiko dugu, hemendik 5 urtera, jatetxe batek, komunez dueran jarri beharko dituena, identitate bakoitza baldin badaukan, Paula, uste dut, desatsegina adieraz dezakezula, ez duzu inoiz aipatu batzorde rektore batean, konzio hau dator populista eta elektoralistekin, jendearen sentimenduekin jolasten ari zara, eta Madriletik agindu dizuten arauarekin, olakoarekin batzatoz. Guk gaur hemen ezezko botua emango digu. Egia zan, maiteren da mozioa, da berak defendatu ondo, baina entzunda Alderdi Popularreko kideak esaten dituena, egia zan, kriston indignazioa sortzen dit, gorputzan, eta ezin dute oneri aurre egin beste modu batean. Ez dakite benetan, Alderdi Popularreko kideak eta gainerakoek jakintza daukaten, gaiaren inguruko informazioa daukaten, baina esaten dutenaren arabera behintzat, adierazten ari direna da, ez dakitela ezebez. Eta gainera daukatela lotzagabetasun ikaragarria hitz egiteko gaiaren inguruan ezer jakin barik. Zaten ari zaretena eta zaten ari zarena, Ibabe jauna, txabada kriston ofentza kolektibo eta pertsona ezberdin askorentzako. Eta esaten ari zara horrela, modu publiko batean,
inolako lotzari gabe eta jakin barik zonolako ondorioak ekar ditzaken horrek. Benetan, lotzagarria da, eraskatuko genizueke benetan, behintzat, informatu dezazuela dana. Informatu dezazuela ondo, eta gaiaren inguruko bestelako jarrera bat euki dezazuela. Bada errealidade bat, errealidade oso gordin eta oso gogor bat. Bizi dutena hainbatek eta hainbatek. Bai, eta zuek egiten ari zaretena momentu honetan da demagogia, zuen rantziotasun gorena erakutzi, eta inolako errespeturik gabe, beti egiten duzuen bezala. Lotzagarria da, eta lotza ematen dit momentu honetan udalbatza honen parte izatea. Eta zuei esker, berriro ere, Alderdi Popularra, ezkezarete honetan, profesionalak benetan. Beraz, eskatzen dizueguna, mesedez, informatu zaitezte, eta ez bota horrelako basakeriak zuen ahotik, mesedez. Paula Miba. Parkatu. Bai, por alusión. Parkatu. Es por alusión, alcalde. El minuto, según el ROM, se recoge que por alusión directa. Parkatu, alusio bidez eskatzen dut minutu hori hartzea. Azkeneko txandako zu. Solo quiero decir Bai, bakarrik esan nahi dut. que nosotros desde la libertad y el respeto Guk askatasunetik eta errespetutik iritzi bat eman dugula. y si gusta Eta gustukoa izan ezkero ongi nerea, eta gustuko ezpada berdin hori baita gure irizpidea eta guk milaka herritarren ordezkari lanetan diardugu hemen. Badu hitza eskatzen azkenean. Bai, zu badeko zu txanda, Santiago Sainz. Quería dejar y remarcar que a nosotros desde Ciudadanos nos parece... Nik Ciudadanosetik esango dut lotsagarri iruditzen zaigula Alderdi Popularraren jarrera osoko bilkura honetan, eta benetan iruditzen zaigu aztertzeko modukoa dela. Bitartean LGTBI kolektiboaren bazterkeria dagoen bitartean, hor egongo da Ciudadanos aurrez aurre. Hau ez da kutizia bat, gukek eta Ciudadanosek ala proposatua, ez hau legea betetzeko proposamena da, 14. legearen laugarren artikulua 2012an onartuak bermatzen baitu hemen eskatzen duguna, eta honela dio pertsonak tratatu behar izan ditugu beraien genero identitatea kontuan hartuta, sexuarekin lotura izanik, hau da, ze sexutara lotuak sentitzen diren. Eta hori da administrazio publikoari agintzen zaio eta getxok lege hori bete egin behar du. Beraz, guk uste dugu mandatu hori, agindu hori, bete behar dela Euskal Legeak ala bultzatzen duena. Eta era berean eskatuko diot kirol zinegotziari edo beste erakunde autonomori onerako zerbait bultzatu nahi izan ezkero interesgarria izango litzatekele artikulua edo gozpena sozializatzea beste elkarte edo sindikatuekin batzuek berdintasunean atalde iztiar baitituzte eta ez luzatzeko. Muchísimas gracias a todos. Ez du horrelako eman. Bosketara pasatzen gara, mozioaren alde. Alcalde, por el reglamento. Egungo barne araudiari jarraiki, Miguel Niriari izan zuzizkatu. Aluzio pila bat zure azalpenetan. Claro, y por eso cada uno quien quiera responder puede. Eta ez ditut ematen. Bosketara pasatzen gara, mozioaren alde, jeltzaleak, sozialistak, guk, getxo, EH Bildu eta Ciudadanos. Aurka, Alderdi Popularra. Beraz, mozioa honetxita geratzen da eta hurrengora pasatzen gara. Ehun eta 93. puntuan EH Bildu eta Ciudadanos, guk EH Bildu eta Ciudadanos udaltaldeek elkarrekin batean aurkeztutako mozioa. Romoko nagusien etxearen gainean, herri galdeketa egitearen garrantzia. Oia Iturralde, zure daitza. Arratsaldeon. Urriaren 2an, Erromoko nagusien etxeko bazkidei kontsulta egin zitzaien. Aurtengo maiatzean hautatutako zuzendaritza batzorde berriak agindu zuenez. Kontsulta horretan 540 lagunetik gora parte hartu zuten. Horietatik, 453 nagusien etxeko egungo eraikinean geratzearen aldeko botoa eman zuten. Hau da, eraikin berria joataren aurka, gobernu taldeak proposatzen duena.
Uste dugu parte hartze altua eta esanguratsua dela, egin diren kontsulta guztietan izan den altuena. Eta horregatik, gure adineko pertsonek, etorkizuna erabakitzeko eskubidearen aldeko mobilizazio hau kontuan izan behar dela. Aspaldiko arazo honen gaineko iritzia eman dute zuzenean. Zuzendaritza batzordeak elkarrizketa eskatu dio gobernu taldeari akordio bat lortzeko, emaitza horiek kontuan izanik eta egoerari konponbide negoziatua aurkitzeko. Gobernu taldeak erantzun izan du iraganean nagusien etxeko zuzendaritza batzordea lekualdaketaren alde zegoela. Argi dago bazkideak lekualdaketarekin ados ez egotearen ondorio izan dela nagusien etxeko zuzendaritza batzordea aldatzea, eta horrenbestez batzordearen iritzi aldaketa. Horrenbestez, alkateak aurreko zuzendaritza batzordearen jarreraren zilegitasuna onartu bazuen, bere proposamen aldekoa zenean, orain ere batzorde berriaren jarrera zilegi dela aitortu beharko du, haren iritziaren aurkakoa izanik ere. Are gehiago, hain babes zabala jaso badu. Hori guztia dela eta, honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu Getxoko Udalaren osoko bilkurari. Lehenik, Getxoko Udalak Erromoko Nagusien etxeko zuzendaritza batzordaren kontsultaren balioa eta zilegitasuna aitortzen ditu, bazkideen borondatearen behin betiko adierazpena baita. Modu berean, gobernu taldeari eskatzen diogu, aitorpen hori bere egin dezala eta emaitza errespeta dezala. Eta bigarrenik, gobernu taldeak zuzendaritza batzordarekin hitz egingo du adineko pertsonen kokalekuari buruz, bere hauteskunde programa inposatu gabe. Paula Mieva. Según lo acordado, paso a leer en castellano por el mismo motivo de antes. Gaztelaniaz irakurriko dut, aurretik hitzartutako modu berean. De Romo, tal y como había prometido su nueva junta directiva, elegida en el mes de mayo de este mismo año. En dicha consulta participaron 500... Urriaren 2an, Romoko Nagusien etxeko bazkideen kontsulta egin zen, 540 lagunetik gora parte hartu zuten, eta 243 Nagusien etxeko egungo eraikinean geratzeren aldeko botoa eman zuten, eraikin berrira joataren aurka alegia. Uste dugu parte hartze altua dela eta esanguratsua. Eta horregatik, gure adineko pertsonek etorkizuna erabakitzeko eskubidearen aldeko mobilizazio hau kontuan izan behar dela. Aspaldiko arazo honen gaineko iritzea eman dute zuzenean. Zuzendaritza batzordeak elkarrizketa eskatu dio gobernu taldeari akordio bat lortzeko, emaitza horiek kontuan izanik eta egorari konponbide negoziatua aurkitzeko. Gobernu taldeak erantzun izan du iraganean Nagusien etxeko zuzendaritza batzordea lekualdaketaren alde zegoela. Argi dago bazkideak lekualdaketaren ados ez egotearen ondorio izan dela Nagusien etxeko zuzendaritza batzordea aldatzea eta horrenbestez batzordearen iritzi aldaketa. Horrenbestez alkateak aurreko zuzendaritza batzordearen postura jarreraren zilegitasuna onartu bazuen bere proposamenaren aldekoa zenean, orain ere batzorde berriaren jarrera zilegi dela aitortu beharko du. Haren iritziaren aurkakoa izanik ere, are gehiago, hain babes zabala jaso badu. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamena belarrezin nahi diogu Getxoko Udalaren osoko bilkurari. Bat, Getxoko Udalak Erromoko Nagusien etxeko zuzendaritza batzordearen kontsultaren balioa eta zilegitasuna aitortzen ditu eta bazkideen borondatearen behin betiko adierazpena baita. Modu berean, gobernu taldeari eskatzen diogu aitorpen hori bere egin dezala eta emaitza errespeta dezala. Gobernu taldeak zuzendaritza bigarrenik, zuzendaritza batzordearekin hitz egingo du adineko pertsonen kokalekuari buruz bere hauteskunde programa inposatu gabe. Eskerrik asko alkateena. Alderdi Popularrak honen alde bozkatuko du, hasieratik Nagusien etxearen erabiltzaileen alde egin dugulako askotan, konpartitu dugu gure iritzia bereiekin, eta bai korporazioko kideekin, eta bai Nagusien etxeko bazkideekin gaur presente daudenekin. Askotan manifestazioekin izan ditugu eta sinadura bilketak ere sustatu ditugu. Askotan aipatu izan dugun bezala, kulturretxearen proposamena egin zenean, Nagusien etxea behin-behinekoa zela aipatzen zen, eraikin zaharra konpontzen zen bitartean eta esaten zen gerora ara bueltatuko zirela erabiltzaileak behin eraikin zaharra konpondu ondoren. Baina kultur etxeari dagokionez beste ideia batzuk ere izan ziren. Hemen dago Erromoko kultur etxearen eta euskaltegiaren lekualdatzearen proposamena 2004 urtekoa, 1.300.000 eurokoa. 2005ean hemen aipatzen zen Santa Eugeniako eskolen moldaketa eraikin zarra mantenduta, merkeago eta askoz ekonomikoago. Bada Nagusi etxearen rehabilitazio proiektu
proiektu bat, 4 milioikoa eta, galdu egin dut, eta ez daukat txosten hori, baina hortik heldu gara, gaur egun hemen gauden tokira. Kulturretxea egina dago, hor dago, eta nola gobernu taldeari ez du zitzaion altzariak eroste, oraindik itxita dago. Zuzendaritzak erabaki zuenean, nik ez dakit egia esan gainerakoek batzordearen akta hori jaso izan duzuen, esaten dute, behin-behineko leku aldaketa izango zena, ematen du gero behin-betiko leku aldaketa bezala planteatzen zutela, eta horri lotzen zitzaion gobernu taldeak aldaketa behin-behineko orain, hauteskundeak izan dituzte, zuzendaritza batzordea aldatu ditzai nagusien etxean, eta orain ez duten nahi leku aldaketa, behin-betiko izatea, eta gainera erabiltzaileen gehiengoak paulak bat izan duen bezala, nahiago izan dute egungo nagusien etxean egotea. Pentsatzut, orain, zuzendaritza batzordea, onartu beharko duela, esaten dutena. Osoko bilkurak gaur adierazpenak dituen inguruan, argi dugu nagusien etxeko erabiltzaileen errespetua horretzen dugula, baina bide batez, oposizioko talde asko, guztadakizue, eta denodakizue, alkateak ez diela kasurik egiten konpozioei, eta horregatik genien nago ados, esaten zuenean, lotesleak ez direla, mozioek, aislatzen dute, herribarren gehiagoan nahi duen auzordua, Zapateak esan dezakela, legez dela, legez bete behar, baina politakako horrela dugu, oposizioko hartzen dugu, gero esaten dugu, norkateak ez du beteko, eta ez ditu konpartitzen, eta horregatik onartuko dut. Uste dut, alkateak ez dituela beltzak bidaliko nagusien etxeko erabiltzaileak handikamera bernituenean, baina baditu beste dintzako, finantzak eta murriztu aldie, eta ikina mantentzea loko editatea, diru laguntzak kendu aldizkie, azken batean ito ditzake eta kaleratu ditzake bestera batera. Honetatik, oposizioak badugu kontrola. Ikusteko nagusien etxeari dirua jartzen dion edo ez, edo konponketarako dirua jartzen duen. Oposizioak badugu gaitasun horretarako orduan aurrekontuen negoziazioak egiten direnean, berez orain etorri behar direnak, edo eta interes municipaleko gaiak jorratzen direnean, hor izango da non benetako indarra egin behar dugun tokia, benetako borondatea badugu hemen onartuko dugun mozio hori aurrera ateratzeko, denok presente izan behar dugu alkatearekin negoziazioa egiten dugunean aurrekontuaren inguruan da bestela. Hau izango da adierazpen asmo soila, nik ez dut konpartitzen, baina diruaren bitartez harrapatu dezakegu alkatea. Eskerrik asko. Chef Holanda. Vale, no voy a hablar de la última intervención porque es cuando son... Ez dut hitz egingo azkenengo parte hartzeari buruz. Bostera mailak oposizioari uko egiten dionean, baina bakoitzak ikusiko du zer egiten duen. Nik azalduko dut zein den alderdi sozialistaren jarrera eta ohiko denez, ez du zalantzan jartzen egindako galdeketan nagusien etxeak ala sustatuta urriaren 2an mozioak azaldu bezala. Eta mozioak esan bezala, seguruenik partaidetza altuena izango da orain arte egindako konsulta guztietan. 540 parte hartzaile. Eta horietatik 453 uko egin zioten lekua aldaketari. Eta portzentaje handia da hori. Azken batean, eta kontuan hartu dugu 6.000 lagunek parte hartzen dutela nagusien etxean. Eta kontuan hartu beharreko datua da. Baina etzaigu nahikoa iruditzen gobernu taldeak mozioan dioen bezala ondorio hori edo emaitza hori bere egiteko. Sozialistek erromon ekipamendu bat sustatu izan dugu, eta askotan hasierako proiektuarekin zenbait zalantza izan genituen, orduan ez genituen zalantzan jarri behar ziren zerbitzuak eta prestazioak, eta orain ez ditugu zalantzan jarriko. Bi motiborengatik, batetik, inbertzioak auzotarrei eta getxotarrei eskaintza zabala egiten dielako, eta bigarrenik lur publikoan bakante edo libre geratuko dena
babes ofizialeko etxe bizitzak sortu ahalko direlako gazteentzako alokairura bideratuak. Eta azken urteetan denek dakizuenez gazte ugarik ikusten dute beraien buru aldegin beharrean. Ez dugu belaunaldien arteko talkarik sustatu nahi, ez da inolako txantaia edo bateraezintasunik, baina badago datu bat, behin edo behin aipatu izan dudana azkenengo 14 urteetan, una disminución del 34,6% de la población menor de 30 años. Euneko 34ko beherakada izan du, 30 urtetik beherako populazioak 9.041 lagun desagertu dira udalerritik. Ez da kontra jartzea, baina bada guretzat kontuan izateko datua eta kontuan izateko kolektiboa da. Hori da guztia. Beste norbaitek, Koldo Iturbe. Eskerrik asko. Vale. Bueno, comenzar la moción, bueno, lo que sería la exposición. Bueno, azalpena hasi nahiko nuke. Ha sido, la verdad, esanaz, hay que decir que egia esan, ez zaigula gustatu mozio honetan, mozio bakarrik aurkeztua izatea, oposizioko 3 taldek bat eginda ziurrenik, alderdi popularrak bat egin zezakenean erraz, esan nahiko nuke bigarren aldiz gertatu zaigula hori, mozio bateratu bat aurkeztu nahi dugunean, aurrekontuetan partida berezi bat sortzeko 2017an, leku aldaketa geratzeko, une hartan ere alderdi popularra isildu zen, esan nahi dute ere egia da, bozera mailak esan du, mozioek badutela koste politiko bat eta indar bat, baina ere indar handiagoa dute, oposizioko alderdi guztiek bat egiten duten, testu batean, eta aurreko bietan ez dela gertatu. Aurrekontuak aipatu dituzue, bai, hori aurrekontuetan negoziatu behar da, baina ezin dugu aztu 2017ko aurrekontuak lapurtu egin dizkigutela gobernu taldeak akordio egin duelako alderdi popularrarekin, beraz gainerako oposizioko alderdiek ezin izan dugu zuzenketarik aurkeztu, ala promes egin genuen bezala nagusien etxearekin. Eta ezin izan genuen aurkeztu, beraz, alderdi popularraren erruz horrela negoziatu zuelako hemendik kanpo alako inbertsioak egitea. Eta berez, aldeko botoa eman genion, baina ezin zaigu aurpegiratu onelako gaietan sartzea. Ez gara joko honetan sartuko, gauzak argi utzi ditugu, uste dugu autua jarraitu nahi duguna eta ikusita nagusien etxeko kideen botoa errespetatu nahi dugula, eta hemen gauden alderdi guztiok, alden enean albidetu behar dugu gaur egungo nagusien etxean jarraitzea, eta horregatik guk mozio aurkeztu dugu EH Bildu eta gukekin saiesteko leku aldaketa hori merezi dutelako dauden tokian geratzea. Esker zuri, beste norbaitek. Koldo Iturbe. Eskerrik asko, alkate jauna. Yo no me puedo aguantar la intervención del Partido Popular. Nik ezin dut isildu alderdi popularraren aurrean. Gaia 15 aldiz atera da nagusien etxea eta Erromoko kultur etxearen gaia. Askotan alderdi popularrak ekarri du. 2011 urtetik. En 3 de ellas, Hirutan EH Bildu zeharkako zuzenketa sartu eta kontsulta bat eskatzen dizue eta ezetz esaten duzue. Del 1 del 2013, 2013ko urtarrilaren 28an, 2014ko martxoaren 25ean eta 2015ko urtarrilaren 27ean. Eta azkena izan da, urtarrileko 2016ko osoko bilkuran gukek ekarri zuenean kontsulta bat nagusien etxean, eta orduan abstentzia aurkeztu zenuten Raquel Gonzálezek defentsa eginda. Eta orain aurpegia garbituz zeinen aurrean. Jarrera aldatu duzuen nagusien etxearekin eta Erromoko kulturretxearekin 25 aldiz. Aski da. Ezin da horrela jardun ez beste hitz batzuk erabiltzeagatik. Baina, horretara ohituta zaudete Getxoko alderdi popularrean. Eta bigarrena, ezin utz diezaioke delako haserretzeari. Orduan,
ikusten dut, babesten dutela konsulta bat egitea guk eta EH Bildurekin eta guk eta Ciudadanosekin. Egon da 55. artikuluagian aplikatuko dizuete. Alderdi Popularra eta Ciudadanosek babesten dute konsulta bat. Baina, bueno, boia entra... Eusko Alderdi Jeltzalea da gobernu talde honek zahartze aktiboaren politikak bultzatzen ari gara. Getxok hainbat programa ditu arlo honetan. Eta gainera, sektore honetako eragileekin batera. Getxo osorako ekimenak, programak eta etorkizunerako erronkak garatzen ari gara. Horietako bat, getxo lagunkoia. Horin gutxi, jakin izan duzue, modu parte hartzaile baten bitartez, getxon aurrera eraman izan dugun egitasmonen emaitzak, eta bertan hainbat lerro eta bide aipatu egiten dira, eta hauen barruan Romo Kulturretxean garatuko diren getxo osorako hirugarren adineko herritarrei zuzendutakoak izango dira baita ere. Horrez gain, nagusien etxeko hainbat zerbitzu ere han konkatuko dira. Baina alkateak bere garaino esan bezala, eta nik errepikatuko duten gaur ere, zilegia izan da egindako kontsulta. Barneko araudiak ezikitzen dituen bete beharren arabera antolatu bada bidezkoa. Nagusien etxeko batzordeak beraz bere konpromisua dauka, antolatutako kontsultarekin eta horren ondorioz daukan aginduarekin. Baina hau aldarrikatzen badiogu kontsulta eta batzordeak hartu duen konpromisoari, are gehiago gobernu taldeak daukan espreski getxotarrekin daukan parkatu konpromisoari. Batez ere, Eusko Alderdi Jeltzalea daukan konpromisoari. Hainbat aldiz, hauteskunde programatean, eta ez naiz nekatuko honetaz hitz egiten, alase adierazi dugu, Romo Kulturetxearen eraikuntzarekin, bere onurekin eta baitaren nagusien etxeko leku aldaketarekin. Argiak, oso argiak izan gara beti. Beste guztiok ezin duzue horrelakorik izan. Nagusien etxeko zerbitzuak erekin berrira eramango genituela. Zerbitzu guztiak eta berriak baita ere erekin berrian eskainiko zirela. Eta erekin zarraren lekuan, babes ofizialeko etxe bizitzak erekitzeko asmoa geneukala. Romo eta Getxoko gaztentzat batez ere. Romo Kulturetxeko proiektu berria eta hori hala izan zen, eta egia da, aurreko batzordearekin adostuta izan zen. Aldatuta beraien eskaeretara eta beraiekin landuta. Guzti hau berretxe izan da hainbat hauteskundetan Getxotarren aldetik. Getxon botu gehien atera dituen proiektua gurea izan delako, eta Romon ere bai. Guk hauteskunde libre batzuetan gure konpromisoa hartu dugu, eta serioa gara. Erantzunkizun bat daukagu emandako hitzarekin eta Getxotarrekin, eta bete beharko dugu. Bestela zelako zilegitasuna izango genuke herritarren aurrean. Berme guztiak eta demokraziaren adibiderik egokinak diren udal hauteskundetan gure proiektua indartuta atera da. Beraz hau izango da gure bidea, elkarrizketari noski baietz. Junta berriari jaso noski baietz. Bereikin hitz egin noski baietz. Baina herritarren konfiantzari ezin diogula lepoa eman, haiekin daukagun konpromisoa kontratua mantendu behar dugulako. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Santiago Sain. Yo desde luego me he quedado perplejo al oír la Harrituta nago. del concejal o portavoz del PNV de Getxo. EJ-ko zinegotxeak esandakoarekin. Ez dugu esan kontsulten aurka gaudenik. Legez deitzenen ez diren kontsulten aurka gaude. Horien aurka gaude zehazki. Eta hau ez da salbuespen bat. Hori foro guztietan esan dugu. Gainerako kasuetan, uste dugu argi dagoela, gure iritzia kontsulta hau legez eta modu legalean deitu da, berme guztiekin eta kontsulta hori deitu du zuzendaritza batzordeak. Beraz, zergatik ez dugu errespetatuko, pertsona hauen nahia, bozkatu nahi izan duten pertsona hauen nahia, zergatik ez dugu errespetatuko, izan ere, pertsona horiek erabaki dute bertan geratzea, hau da, oraingo Romoko nagusien etxean, Lope de Vega kalean. Ez dut ulertzen, eta ez dut ulertzen zergatik EAJ kontsulten alde badago horiek ez errespetatzea, eta zuk erabilitako argudio bera baliatuko dut. Oie Iturralde.
Eskerrik asko. Bueno, Koldok, zuk zeuk bota duzu galdera bat. Zelako zilegitasuna izango genukeen herritarren aurrean, proiektua atzera bota ezkero. Zilegitasun osoa izango zenukete, proiektua atzera bota ezkero. Izan ere, herriari hitza ematea zilegitasuna irabaztea da. Eta herriak erabaki duenean, kasu honetan ez dit balio Baskidak 6.000 igotzea, zentzua ez dago eguneratua. Eta hori pendiente dagoen gauza bada, zentzua eguneratzea. 6.000 Baskide egotea eta 540 bozka ematea, aitzaki bezala erabiltzea erreferendum honi zilegitasuna kentzeko, uste dut ez dela oso demokratikoa. Beraz, lehenengo eta behin, zentzu hori eguneratzea. Eta horrez gain, berrio diot, herriari hitza ematea, baldin bada, gure zuen proiektu politikoari zilegitasuna kentzea, uste dut hemen arazo handi bat dagoela. Herriak bozkatzea, kasunetan, erabiltzaile zehaz batzuek bozkatzea, erabiltzaileak direnak, zentru zehaz batzeko erabiltzaile direnak, bozkatu, erabaki eta udal gobernua ez baldin bada kapasa, erabakidien hori bere gain hartu eta gauzatzeko, orduan bai dagoela zilegitasun arazo bat. Beste norbaitek? Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. Bueno, como decíamos, esta nueva junta directiva... Esan bezala, zuzendaritza batzorde berri honek alkatearekin bildu nahi zuen eta emaitza horiek erakutsi nahi zizkion. Eta kasualitatea ematen du. Denboran izan ere urriaren 4tik atzo erantzun zaie. Si no me equivoco. 3 okerez banago. Serán todo casualidades, Dana kasualidadeak izango dira, baina eskerrak erantzuna jaso dutela eta posten gara gainera horregatik. Horrez gain, martxoan, gobernu taldea ados ez bazegoen ere, onartu egin zen Nagusien etxea eta Erromoko euskaltegia bertan geratzea eta Erromoko plataformak egindako eskaera bat izan zen hori, ona ekarri genuena, eta espero dugu hori ere errespetatzea, eta 2015ko uztailean onartutako mozio hori errespetatzea, izan ere eraikin horiek babesteko eskatu genuen eta gobernu taldeak ez zuen beste alderdien adostasunarekin bat egin, eta denok dakigun bezala osoko bilkurako zinegotzi guztiek anistasuna islatzen dugu. Horrez gain, nahiko ironikoa eta bitxia iruditzen zaigu Koldok esandakoa. Getxo dago lagunkoia programa sartzen ari diren hirien artean, eta hori oso positiboa da, eta espazio lagunkoia sortu nahi da gure nagusientzat. Edabideetan ateratzen ari da hobekuntzak proposatzen dituztela Getxo udalerri hobea izateko nagusientzat. Baina euren iritzia ematen dutenean gobernuaren baimenarekin ematen du ezaiela kasu handirik egiten. Ematen du bigarren plano batean geratzen dira. Egia da, kontsulta ez dela loteslea izan, mozio bat da, baina bitxia da ikustea zenbat pertsonek parte hartu duten eta zenbatek esan duten eraikin horretan jarraitu nahi dutela. Are gehiago pentsa dezakegu aurreko zuzendaritza batzordeak ez zituela ezagutzen Baskideen nahiak, izan ere, Baskidei galdetu zaienean, hau da, eraikina benetan erabiltzen duten pertsonei galdera egin zaienean, erantzuna oso desberdina izan da zuzendaritza batzordeak bere garaian alkateari emandakoarekin alderatuta. Uste dugu gure burua zuzentzea pertsona jakitunen jokabide bat dela, eta guk uste dugu kolektibo hau entzun beharra dagoela, izan ere argi eta garbi esan dute bertan geratu nahi dutela. Eta hobekuntza bat da, lagunkoiak proposatzen dituenak bezala kontuan hartu behar direnak. Diagnostikoaren parte da, edabideetan eta prentza artikuletan aipatutakoaren antzekoa. Kulturetxe berrira leku aldatzeko proposamena egiten da, baina uste dugu nagusien etxeko erabiltzaileen erantzuna kontuan hartu behar dela eta horien aldeko zuzenketa bat egitea. Deian adibidez esaten da, honako hau datuak bildu dira eta prozesu parte hartzaile bat abiarazi zen. Ziren, ala inkesta bat egin zen, eta inkesta eta galdetegi hori eman zen maiatzetik ekainera. Eta 500 pertsonak eta zuten pertsonak hartu izan ere, 20 urte bituzteago, eta ematen du antzekoa dela hau nagusienekin alderatuta. Esan dezakegu, pertsonek euren iritzia dela hartu, eta ziberazki pertsona horiek 20 urte baino gehiago, eta herritarrak izango dira, eta ez da ezintzaile alde batera gutxi bozkatzeagatik, aipatu du erroldaren titula, guk horrengoa batzordearen dauka errolda hori eguneratzeko, baina udalaren eskutik erango luke, beraz oso positiboa izan hori eguneratuta, eta horrela
eta horrela kontsulta egin alizatea, eta beste egin alizatea, eta beste proiektu batzuk gauzatu alizatea. Beraz, espero da, gobernu taldeak horretarako prest egotea. Egia da, murriztu dela 14 urte baino aintzaguko herritarren kopurua, baina nik uste dut ere beste biztanle batzuen kopurua altuena dela. Jorratzen beharko ditugu geratzen ariak biztanleak eta aplikamentua mantentzeko eskatzen agien entzun behar ditugu. Eta ez gaude Erromoko kulturetxearen aurka badakizue zer pentsatzen dugun eraikinaren inguruan, baina eta ez dauka zer ikusirik zerbitzuekin. Nagusiek eta erabiltzaileek euren iritzia emateko eskubidea daukatela eta entzun beharko ditugula. Sozialistek esandakoaren arabera uste dugu alde daudela. Zilegitasuna ematen basaio kontsultan ateratako emaitzari alde dago, ezta? Eta eztabaidaren alde bagaude, zergatik ez dugu onartuko proposamen hau, oda mozio proposamen hau. Horrez gain, Koldok aipatu du alkateak zilegitzat jotzen duela kontsulta, beraz ematen du erabaki proposamena kopiatu duzula, zenezakete ze nahiko begibistakoa ematen du. Izan ere, gure proposamenak esaten du, Getxoko udalaz zilegitasuna aitortuko diola zuzendaritza batzordeak egindako kontsultari. Eta oker banago, zuzendu. Uste dut, sozialistek eta jeltzaleek esan dute zilegitasuna onartzen dutela. Y el segundo punto es acceder a dialogar. Eta bigarren puntua da, eztabaidatzea. Nik uste dut ez dagoela inoren printzipioen aurka. Beraz, alde boskatu alba da, eta taldeek esaten dutena aurrera ateratzen bada, eta negoziatzen bada, eta eztabaidatzen bada, zoragarria izango litzateke aho batez onartzea. Bakarrik falta zaigu gobernu taldea. Algi. Eskerrik asko, alkate jauna, pena handia ematen dit arratsalde honetan gertatzen ari dena. Bakit danek kritikatu nahi duzuela Alderdi Popularra. Nagusien etxeko erabiltzaileak daude hemen eta indar politiko guztien babesa eskatzen digute. Eta euren arazoari aurre egiteko aukera bat eskatzen digute. Eta ematen du molestatzen zaizuela guk proposamen hau babestea. Ematen du nahi duzuela zuek gure iritzia aldatzea eta aurka agertzea mozioaren aurka. Baina ez duzue lortuko. Nagusien etxeko erabiltzaileak hemen daude eta denbora eta orduak partekatu dituzte gurekin eta beti esan diegu gauza bera. Ez da unea gaur mozio historikoak ona ekartzeko. Orain, euren asmoa babesteko unea da 3 alderdi politikoek ekarri dute eta gu ados gaude. Eta ados gaude irizpide hori delako guk aipatu duguna beti eta gure jarrera ez da aldatu. EH Bilduk mozio batean kontsulta bat egiteko eskatzeak ez du esan nahi gu orain ados ez gaudenik, baina kontsultak egin dira, legalak dira. Eta legalak dira legeria errespetatzen dituztenak eta horretarako prozedurak errespetatzen dituztenak. Eta zuek beti esaten duzue eta osoko bilkura areto honetan esan duzue zuzendaritza batzordeak leku aldatzea nahi du, baina orain ez du nahi eta orain ez diozue jaramonik egingo, orain ez zaudete ados, orain arte hori zen zuen argudia eta aitzakia. Kataluniako kontsulta ez da errespetatzen da eta ez da respetatzen hemengo kontsulta. Erreferendum bat egin dute, zuzendaritza batzorde berria daukate, proiektu bat aurkeztu zuten eta gero kontsulta bat egitean horrek babesa eskuratu du eta orain berdin dizue. Eta orain esaten duzue ezetz programa elektoralean beste gauza bat esaten zuenez, beste gauza bat egingo duzuelako. Programa aldatu duzue eta ematen du orain kasu egingo diozuela, zuen programari eta ez dituzuela entzungo auzokideak, erabiltzaileak, ez da zinegotziak ere. Eta alkatea bada Getxoko herritar guztien alkatea, ez EAJ-ko alkatea. EAJ-ko alkatea zara, baina hemen osoko bilkura areto bat dago, eta hemen gehiengoz Getxoko herriak eskatzen dizu erabaki hori errespetatzeko. Eta zu Getxoko herritar guztien alkatea izateko beharra daukazu. Beti bukatzen zai denbora zurekin berbetan ari naizenean, baina hala da. Zu Getxoko herritar guztien alkatea izan behar zara, eta orain ez zara alkatea, ez zara horien guztien alkatea izaten ari. Bezain ondo ezagutzen duzula barne araudia, eta barne araudiaren arabera, bigarren txandan 2 minutu ematen dizkizu, eta 2 minutu ganditu dituzu soberan. Normalean malgotasunez jokatzen dut denborarekin, jakin bakizu, beraz, mesedez ez erabili hau ere. Utxizu zerbait, leialtasunez jotzeko, ez erabili hau ere bai. Hurrengoa mesedez, Koldo Iturbe.
Yo, Eduardo, no estoy molesto porque apoyéis la moción. Eduardo, Estoy molesto niri cuando ez zait lleva la hipocresía a la molestatzen política mozioa babestea. Molestatzen zait hipokresia, eta horrek molestatzen no, hipokresia erabiltzeak. Sinesgarritasuna ez daukazue, sinesgarritasunik. Mozioak errapika ditzaket, eta EH Bilduri zeharkako emendakin bat ukatu zenioten kontsultaren kontuarekin. Behin eta berriro egin zenuten hori gainera. Y cuando hablas de nuestro programa electoral... Eta gure hauteskunde programa aipatzen duzunean, ez da hori demokrazia? No es que se presente uno en unas elecciones... Guk hauteskundetara aurkezten dugu gure burua hauteskunde programa argi batekin jendea jakiteko zer bozkatzen duen eta horre hauteskundeak irabazteko. Proiektu horrekin eta hori da demokrazia? Hori eskatzen duzu beste gauza batzuetarako eta orain ez? Simplemente una votación. Guk, ohar bakar bat, 5 pertsona aipatu dituzu, eta nik ez dut esaten baliorik ez daukanez. Baina 13.000 boto izan genituen azkenengo hauteskundeetan, udal hauteskundeetan. Eta Euskal Herria Bilduri ematean, nik jakin nahiko nuke, herriari hitz ematea da elkarte bati hitz ematea auzoari, herriari eman zaionen udal hauteskundetan gure programak irabazi du. Los vecinos y vecinas, por favor, van a tener oportunidad de tomar la palabra. Auzokideek hitz egiteko aukera izango dute osoko bilkura amaitzean. Beraz, ordurate errespetua eskatzen dizuet bozeramaileak hitz egiten duten bitartean. Mesedez, isilik egon zaitezte. Eskerrik asko. Hiru ideia aipatu nahi ditut bukatzeko. Eztabaida noski baietz, alde gaude. Bigarrenik, proiektu bat daukagu definituta eta argia da. Eta gainera herritarrek ikus dezakete. Eta gainera legegintzaldi programa eta plan bat daukagu eta proiektu hori jasotzen du. Eta gizarteak eta Getxoko herritarrek hori balioztatu dute. Mila esker. Txefolanda. Sí, más que nada porque me ha mencionado Oyer y Paula, vamos. Oyer eta Paulak nire izena esan dute hasieran nik esan dudana da, ez dugula zalantzan jartzen ez zilegitasuna, ez balioagarritasuna, baina gauza gehiago esan ditut. Guretzat funtsezkoa da eta kontuan hartu beharreko datua da, baina guretzat ez da nahikoa emaitza hori bere gain hartzeko eta gero azaldu egin dut. He pedido silencio, por favor, espero no tener que volver a pedir. Eso es lo que he dicho. Hori da, esan dudana, eta arrazoiak aipatu ditut eta beste bat eman dezaket. Niri iruditzen zait, 2.000 pertsonen botoak ez dira nahikoak milioika euroko inbertsioak babesteko izan ere, prozesu parte hartzaile zabalagoak daude, arazo txikiagoak konpontzeko. Ez dut irainik entzun nahi, mesedez. Ez dut beste irainik entzun nahi. Bozeramaileek hitz egin behar dute, eta hori da demokrazia. Eta berdin pentsatzen ez duten pertsonak errespetatzea. Gu bezala pentsatzen ez duten pertsonak errespetatzea da. Mesedez, joan zaitez osoko bilkura aretotik. Ez duzu inor errespetatzen, ez duzu ezer errespetatzen. Jarraitu, mesedez, bai, bukatu dut. Oier Iturralde, zure da hitza. Bai, bueno, gure hizkuntza politikari apur bat kaltetuko diodan arren, erdaraz egingo dut, nire azken hitzartze labur hau. Simplemente para decir y contestar al portavoz del gobierno de Getxo. Getxoko gobernuko ordezkariari erantzuteko esan nahi dut. Tercer punto, barkatukia zuzuarako gogoratzen. Yo podría contestarle lo mismo. Diálogo. Gauza bera esan nezake. Eztabaida bai, eta elkarrizketa Getxoko nagusien etxeko zuzendaritza batzordearekin eta eskatzen dizuet errespetatzeko zuzendaritza batzordearen proiektu hori. Y pido también respeto a las decisiones que se toman en esa Eta erabaki horiek errespetatzeko eskatuko nizueke. consulta que se hizo. Egindako kontsultaren emaitzak errespetatzeko eskatuko nizueke. Hola, Mieba. Bai, eskerrik asko. Koldo, 13.000 votos del Koldo, PNV sí. 13.000 boska jaso zituen EAJak. Bai, baina pertsona gehiago eskatzen dugu hau badakit gobernuan zaudetela, baina Eduardo Andradek esan duen bezala, arropuskeriak eta burugogorra izateak ez gaitu inora eramaten, eta
askotan esaten dugu zilegitasuna daukagula horien ordez, pertsona horien ordez hitz egiteko, baina nagusien etxeko zuzendaritza batzordeak esaten du hori, bazkideek esaten du hori, mesedez, bosteun pertsonei galdetu zaie lagunkoian eta baliagarritasuna eman zaie. Beraz, kontuan hartzen bada emaitza hori eta zilegitasuna ematen bazaio, alkateak askotan esan duen bezala, zein da arazoa orduan? Zein da arazoa proposamen honekin? Ez dut oso ondo ulertzen. Pero dugu alde boskatzea bestela ez nukelako ulertuko hitzaldia eta argudioak eta boskaren arteko harremana. Sozialistek ondo ez duzue zalantzan jartzen, baina ez duzue zuen gain hartzen. Bai, milioika euroko inbertsioak egin dira prozesu parte hartzaileetan, eta ez dakit zenbat boska lortu zituzten azkenengo prozesu parte hartzailean egindako proposamenak horiei bai, honi ez, zer da, gobernuak ez duela proposatzen, hori da zieran esan dudan hain zuzen ere. Ez bada gobernu taldearen edo EAJaren proposamena ematen du zilegitasunik ez daukala. Esaten da balio duna dela, zilegi dela, baina ez da egia. Izan ere, zilegi bada preste gongo sinatekete entzuteko, hitz egiteko eta zuzentzeko edo gutxienez akordi batera heltzeko. Zenbait espazio daude eta horietatik eskatzen dugu, eztabaida elkarrizketa akordi batera heltzeko eskatzen dugu eta zenbait espazioetan erakusten ari da ez dela bidezkoa hemen inposatu nahi dena, gobernu taldeak inposatu nahi duena. Bere garaian ikusi zen 2015an hitzaldi bat egin genuenean eta talde guztiak ados geunden. Beraz, oso injustua iruditzen zaigu beste gauza batzuetan bai kontsultatzea, herritarrekin hitz egitea eta berdin zaizue horietan zenbatek hartzen duten parte eta kasualidadea da, baina kasu honetan parte hartzailetza handiagoa izan arren, ez zaio jaramonik egiten nahikoak ez direlako. Bale, errolda eguneratzen badugu eta beste bat egiten bada, eta gauza bera ateratzen bada, edo emaitza hobea ateratzen bada, ez zaie errolda berria emango kontsulta berri bat ez egiteko. Ez da beharrezkoa paretaren kontra kolpeak emotea. Espero dugu alde boskatzea, aurrera ateratzea eta horrela hitz egiteko prestutasun hori erakustea. Eduardo Andrade, eskenengo txanda. Bai, eskerrik asko, alkate. Gracias, alcalde. Os comparto las palabras que ha dicho ayer y le voy a pedir a Koldo... Ados nago Oierrekin eta Koldori eskatzen diot mesedez errespetatzeko zuzendaritza batzordearen erabakiak. Oso erraza da. Zuk esan duzu errespetatu behar direla zuzendaritza batzordearen aurreko erabakiak, eta ez dakiz zergatik ez diren oraingo zuzendaritza batzordearen erabakiak errespetatzen. Espero dugu babes ekonomikoa jasotzea eta nagusien etxeko erabiltzaileak bertan geratu ahal izatea. Koldo, ez daukazue gehiengo osoa, bederatzi zinegotzi sarete eta hauteskundetan ez da puntuz puntu boskatzen. Bestela, hobeago egongo ginateke programa orokorra boskatzen da eta EAJ inertzia eta erentziagatik boskatzen dute, baina ez dute boskatzen programa irakurri dutelako eta kultur etxean eta nagusien etxean egingo dena ikusi dutelako. Bederatzi zinegotzi zarete eta 25 gara hemen. Ez daukazue gehiengo osoa, izan ere oposizioak dauka gehiengo osoa eta kasu honetan batera gaude eta ados gaude nagusien etxeko erabiltzaileen asmoa errespetatzeko eta horregatik errespetatu behar duzue gehiengo osoak nahi duena, izan ere gutxiengo bat zarete. Ez duzue gehiengo osoz irabazi eta ez duzue Getxoko udalerria ordezten, izan ere zuek Getxoko EAJ zarete eta Getxoko udalerria guk ordezten dugu. Bai, EAJ errespetatu eta jarraitu nahi baduzue ondo. Ni EAJkoa naiz, baina alkateak ez luke bakarrik EAJaren interesa errespetatu beharko. Azkenengo txanda erabiliko dut EAJaren izenean. Lehenik eta behin ezin dut onartu Alderdi Popularreko bozeramaileak esandakoa. Hau da, jendeak gu bozkatzen gaituela inertzia eta erentziagatik. Penagarria da, baina ez dut onartuko. Bozka demokratikoa da eta besteak bezain baliotsuak dira. Oinarri demokratikoak dira, eta orain gaur egun politika auzian jartzen da, hain zuzen ere, politikoek ez dituztelako hauteskunde konpromisoak betetzen, eta ez dugu nahi jendeak guri hori leporatzea, hau da, hauteskunde konpromisoak ez betetzea, oinarrizko konpromiso bat da, herriari hitza ematean eta zerbait zin egitean bete.
Agian zuek ez duzu betetzen, baina guk betetzen dugu, eta gobernu programa bat izten badugu sozialistekin, eta sozialistek gurekin, hori beteko dugu gure hitza, betetzen dugulako, serioak garelako, eta konpromisoak betetzen ditugulako, eta agian horregatik, herritarrek babesten gaituzte udal hauteskunde guztietan, eta beti ideiak argi ditugulako, konpromiso argiak ditugulako, eta gure ibilbide horria argia eta finkatua delako. Izan ere, segurtasuna eta konpromisoa islatzen ditugu, eta horregatik gure proiektu elektorala babesten dute udal hauteskunde guztietan. Beltza zuriaren gainean esaten dugu nahi duguna, eta interes orokorrari dagokionez, begi bistakoa da, elkarte baten irizpidea garrantzitsua dela. Zilegi da, errespetatu behar da, eta kontuan hartu behar da, baina behar den neurrian. Interes orokorra, guretzat, baliagarria da jakiteko Romon herritarrek oro har etxe bizitza behar dutela jakiteko. Eta hori da udalerriko auzo bakoitza babesa ofizialeko etxe bizitzak ez dituena. Negurin badaude, Algortan badaude, Getxoko Andramarin badaude, baina Romon ez daude babesa ofizialeko etxe bizitzarik. Eta guk interes orokorra interpretatzen dugu eta pentsatzen dugu Romok lursail horretan etxe bizitzak izan behar dituela. Etxe bizitza beharrak, hau da, Romonen etxe bizitza beharrak asetzeko, eta zuek izango zarete, ideia horren aurkako alderdi politikoek azaldu beharko duzuenok zergatik Romon ez den babes ofizialeko etxe bizitzak izateko aukera hori baliatuko lursail horretan. Guk eta sozialistak ere oso gustora gaude etxe bizitza hori, babes ofizialeko etxe bizitzak Romon babesten eta defendatzen. Uste dugulako Romoko auzoaren interes orokorra dela. Baita, Getxo udalerriarena ere. Eta elkarteak esaten duena errespetatu behar da, eta haiekin hitz egingo dugu. Naturaltasunez beti egin dugun bezala. Eta ikusiko dugu alden neurrian nola erantzuna aldi egun euren eskaerei eta eskakizunei. Baina guk interes orokorra defendatu behar dugu, eta gure lehentasuna Romon kulturetxea da, 8 milioiko inbertsioa Lasarena Romon eta Getxon zerbitzu guztiekin kulturetxean. Eta kulturetxe horretan egongo da espazio bat nagusien zerbitzuak emateko. Eta Getxoko nagusi guztiek erabili ahalko dituzte. Eta botorik gehien jaso zituen hauteskunde programan hori jaso genuen. Etxe bizitza horiek eraikiko zirela, bertan. Eta besteek ez badute errespetatzen zilegi da, baina azaldu mesedez Lasarena zen areetan markatu Romon eta Getxon. Zilegi da, baina hori da politika hain zuzen ere. Eta politika denez guk 2015an gure planteamendua egin genuen, eta botorik gehien jaso zuen proiektua eta programa izan zen. Proiektu hori landu egin zen aurreko zuzendaritza batzordearekin, baina ñabardura bat dago zuen planteamenduan. Gero, hautetxontzietan, bozkatu egin zen. Bertan, babestu zen 2015an. Eta botorik gehien jaso zituen, bai Getxon, bai Romon. Printzipioz demokratikoa da, hau da, herritarrei esandakoa betetzea, kontratu demokratikoa, eta interes orokorra babes ofizialeko etxe bizitzak, Romon eta zuek, gainerako alderdi politikoak azaldu beharko duzue, sarratzen zuek, babes ofizialeko etxe bizitzen proiektua defendatzen, Romon eta hori, ala izango da, eta 2019ko udal hauteskundeetan berriro ikusiko dugu herritarrek pentsatzen dutena. Guk, gure gobernu konpromisoa eta horrek animatzen gaitu, motibatzen gaitu, eta hori da, hain zuzen ere, beteko duguna, hori delako herritarrek eskatzen dugutena gure konpromisoa, betetzeko bestela. Alderdia beleta bat izango da, beste batzuek egiten duten bezala, aiziaren arabera mugitzen dira. Guk, gure konpromisoak beteko ditugu eta kritika politikoa baino ez da. Hemen geratuko naiz, mila esker. Beraz, bosketara pasatuko gera, mozioaren alde, Guk Getxo, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos. Abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak. Beraz, onetsita geratzen da, mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 194. puntuan EH Bildu da taldearko aurkeztuako mozioa Gabonetako hotsarak kentzea. Bai, arratzaldeon berriro. Bueno, iaz egin bezala, edo bezan da duela 2 urte egin bezala, osoko bilkura honetara Gabonotarren proposamena dakartzagu berriro. Egun ez dago nagusi eskuzabalak ematen duen aparteko ordainsaririk,
edo lan hitzarmenetan jasotzen den eta enpresa eta erakunde askotan 12 pagatan banatzen den eskubidea baizik. Hala ere, erakunde zein enpresa askotan ez da galdu Gabonetako otarra langileon artean banatzeko ohitura. Ez da Getxoko udaletxean ere, izan ere langile guztiek badute €N balioa duen otarra jasotzeko eskubidea, eta horren ordez balio bereko deskontua Getxo kirolak edo musika eskolako urteroko tasa. Langile guztiek duten eskubide bera da, kategoria edo soldaten arberako inolako berezitasunik egiten ez duena. Egia da batzuek nahiago luketela aparteko sari moduan jaso ordez, oinarriko soldatan barrenatua izatea kopuru hori. Eta beste batzuek berriz, €100 horiek aipatutako zerbitzuetan ezik beste ugaltasa batzuetan deskontatu ahal izatea lehenetxiko luketela. Horiek sindikatuek eta langileek erabaki beharko lituzkeen kontuak dira. Eta ez gara horietan sartuko. Dena den badago udalangileria ez den kolektibo bat, Gaboneko otarra ere jasotzen duena, kargu publikoena da. Zinegotziok, gure ordainsariaz gain, Gabonetan langileek duten aukera berdina dugun, €N balioa duen otarra, edo horren baliokiria jasotzeko, naiz eta gurean, alako lan eskubiderik ez dago. Horregaitik, honako proposamena luzatzen dizu. Aurrerantzean, ez da onartuko zinegotziak alkatea barne, Gabonetako otarra erostera, edo horren baliokidea eramatera zuzeneko partidarik. Bueno, jakina denez hau ez da gauza berria, aspaldi aldarrikatzen dugu, zinegotziok jasotzen dugun otarra, edo dena dalakoa privilegio badala, eta privilegioak ez ditugu nahi. Baina, amengo nahikotzu zinegotzik, posik, eltzen dio otarrari, eta etzera batzuk, jango ituzu eurraiazpikoa patea, eta turroia edan ardoa. Beste batzuk esango dio otarrak ematen duen otarrak ematen beste elkarteren hori gauza ona balitz bezala. Aztertu ezakegu elekagaien bandeguak edo beste elkarteak duen karitatean eduen politika sozialak eta justuagoak, baina nola azaldu hori, Gabonetako otarra herritarren soldarekin ontzat ematen duenari. Ez dugu karitatea guztoko, ikusten nahiago dugu, edo esan bezala, benetako politika justua. Baina ala ere, karitatea, elkartasunerak, bere bitartekoekin egin beharreko zerbait da. Herritarren diruarekin ordaindutako zerbait. Horrek beste izen badu. Eta horrek lotza eman beharko lizueke. Galdetu dizugu zein den erabaki horren oinarri juridikoa. Noiz hartu zen erabaki hor. Eta nork hartu zuen zinegotzioi otarra emateko erabakia. Antxineko jauntxoen arrastoak mantentzea. 2015 urtean, Inazio Uriartek esan zigun, horrela adostu zela bere momentuan. Adostasun horren arrastorik ez orain arte. Hala, otarrak urtero agertzen dira hona, udal aurrekontuaren kalterako. Behin eta berriro esan dizuegu, ezin esan langile guztiok duten eskubide berbera ditugula zinegotziok. Hemengo 8 zinegotzi ez baitira udal honetako langileak, ez baitutelako udal honetako soldatari jasotzen, eta otarra jasotzen dute. Argi geratu da duela gutxi langileen soldataren igoera bozkatu eta onartu dugunean, gainera, otarren kontua edo zinegotzien tratamendua desberdina da. Ze bozketa honetan, Inazio Uriarte zinegotziak ondo azaldu zigunez batzordean, zinegotzioi dagozkigun ehuneko bateko igoera hori beste momentu batean bozkatu behar da pleno honetan eta beste bide batez. Ezin da esan gainera zinegotzien soldata badala. Zinegotziaren soldata erabaki izan pleno honetan, 2015 hartu zen erabaki batean, zinegotziak bakoitzak zein izango zen bere dedikazioa eta soldatarabek esan, erabaki hartan antzinetasuna kontuan hartzen zen. Ez ordea otarrik. Otarra ez zen agertzen antze, baina otarra egunero urtero eramaten duzue etxera. Hori bai, getxostar guztiek ordenduta. Errekurtsoak jarri ditugu eta ez dituzue erantzun. Lehen erabakia nork hartu zuen galdetu dugu eta ez dakizuela esan diguzue.
arkeologia juridikosuna, baina hala ere, zue otarrei helduta segitzen duzue. Lotsagarria da herri honetako osoko bilkura honek urtero ontzat ematea, 2.500 euro gastatzea zinegotzien privilegioetan. Horrek esan edu legaldi batean 10.000 euro direla. Eta hala ere, etzarete gorri jartzen. Eta otarra eramaten duzu etxera. Etxostarrek ordaindu dizueten otarra. Zergatik ez digezue galdetzen zer iruditzen zaien etxostarrei. Galdetu haber beraien nahi duten zuen otarrak ordaindu. Zuen ordainez pikoa, arduan, batea eta txampana. Esan itzazue, egintasun arrasto, ikin bat baldin bada ere, eta babesa eman motarrari, otarren muzioni, eta otarren ohitura txarrorrek behingoz bastartu dezagun. Ignacio Iriarte. Alkate jauna, azkarrik asko. Bueno, querría hacer un... Bueno, nik lehenbizi inabardura bat egin azalpenean ipatzen da, gauza batzu zen ez dena. Laboral, que tiene derecho a recibir... Lanari dionez, gabonetan 100 euro ordaintzaria edo saskia aukera egin behar du, hori argi utzi nuen, uste dut argi dagoela, baina aurrekoaren nahiko arrekoa denez gauza bera da, baina gauzena ez da zuzena eta hori nik argia salduko dago. Zuzenbide lan eskubide bat, aitortua, ala zehaztua, baita hemengo zinegotziontzat ere. Hemen presente gauden zinegotziontzat. Gure aldetik gogorarazi nahiko genuke eskubide hori bukatu nahi duena, bukatu dezakela, bai eskatzen duguna, ondo aukeratzeko, ondo antolatzeko, da garaiz uko egitea, dagokion atalak behar bezala horrekin bezala hori, eta orduan ez da 1.000 euroko ordainketarik ez da bonetako otarrik eman. Eta besterik ez gainerakoan lortutako edo sendotutako eskubide bat da, eta, ez dugu horren egin, nik ez egin nork eramango dituen herritarren diruak, eta, uste dut hemen asko zinegotzi gehiago daude, otarrak eraman ez dituztenak, batzuek doaintzan eman dituzte, eta batzuek publizitatea egin dute, baina beste batzuek ez. Eta, batzuek 100 euroak pasotzen dituzte, eta hori eskaintzen diote ala uste dutenari. Baina eskubide hori ala ezarrita dago, eta oinarri juridikoa du, batzorde informatiboan azaldu nuen bezala, joan den urte bukaeran aurkeztutako eskaerari erantzunez ziurrenik berandu. Zehaztutako epeak pasatzen direlako, baina araudian zehaztuta dago gerora ere erantzun ahal direla. Eta nire asuma da beti posible denean erantzutea badaude beste gai batzuk, agian eguneroko kudeaketan garrantzitsuagoak direla, eta ala esaten dut, lotxagorritu gabe, uste duelako hori baino gai garrantzitsuagoak daudela. Eta besterik ez dut besterik erantzi behar dudanik, gero agian berriz erantzun beharko dut ziurrenik Bilduk egingo duen esku hartze edo hitzartzearen ondoren, baina uste dut argi utzi duela. Eskerrik asko. Igor Rodríguez. Ez da eskubide bat, da privilegio bat. Gu aukeratu gaituzte hemen 4 urtetarako, herritarrak, boskatu dute, aukeratu gaituzte, eta zesta hori privilegio bat da. Zuk lan eskubide bezala izendatu duzen hori, azalduko didazu nola hemengo langileak ez direna jasotzen duten eskubide hori. Nola izan ditzakezu lan eskubide horiek soldata izan gabe. Hori azaldu beharreko zerbait da. Erantzuteko asmoa daukazuela, hombre, bai, martxoa, ez dakit martxoan o maiatzean galdetu genuen oraindik zain gaude, 2015 urtean aurkeztu genean lehenengo aldiz mozio hau berbera, beraz, erantzungo duzue bitartean, otarrak gastatzen. Eta bai, epatu ditut batzuk etxera emango dituzuela, eta esan dut ere beste batzuk
elkarte batzuei emango diozuela. Baina eske, bakoitzak egiten dituen donazioak edo elkartasun ekintzak edo nahi duzuena, oso polita da, eta oso bidezkoa bakoitzak egiten duenan bere bitartekoekin, baina ez herritarren poltsikotik ateratzen den privilegio batekin. Horri beste izen bati ematen zaio, baina ez elkartasuna eta ez donazioak egitea. Donazioak beraiek egite dute. Beraiek jartzen dute dirua, zuek hartzen duzue otarra, eta gero ematen diozue zuen gustoko den elkarteari. Unerik egokienan, beste batzutan, zeuen mailan jarri, eta pinpan pa dentro. Beraiek ordaindu, zuek jan. Hola izaten da horrela. Eta guk uko egiten diogu, zestari uko egin diogu beti. Baina ez hori gehiago, ezken nahi duguna da, privilegio hori egon ez dadin. Ez diogu privilegio hori inolako arrazoirik ikusten. Zergaitik izan behar dugu guk, zesta bat, edo ez daki zertarako sarrerak, edo zergaitik izan behar gara ezberdinak. Non daude privilegio horiek? Zenolako lan eskubia daukate esaterako beste inorekin ezartzeko, maite edo oier, amengo soldatarik ez daukatenak. Oierri ikastolak ematen dio dirua, maite ointxe topatu lana, baina soldata ez dio ematen udalak, ala, otarra bai, lan eskubia dutelako. Beti egitzen duzu horrela, baina horrek ez dauka inolako arrazoi juridikorik. Ezin da onartu. Ignacio Iriarte. Por puntualizar, entiendo y respeto absolutamente Zehaztegatik, ese derecho consolidado como un ulertzen dut, zehaztutako eskubide hori privilegio bezala ikustea baten batek, baina ez da horretako oinarri zehatzik, eta privilegio gisa ulertzen duenak, berak nahi erara, zehaztu bezala, saskiaren eta 100 euroen kastioa, edo resonantzia, refusa, eta kudeatuko da hori lehen bailen egin dezala kudeaketa, behar bezala kudeatu dadin, eta ez da gertatu urte bukaeran, baina danik etzegoela horri atzera egiterik, eta operatiboki konplexua delako hori, baina ez dut eskatzen. Ez da gizaren itxura izan dezaken, baina hori da eskatu dezaketan bakarra. Kike Prada. Eskerrik asko. Bueno, desde GUK, como ya es habitual... GUKetik goikoa den bezala, 2015-etik ordezkaritza hau dugu, eta babestu behar dugu proposamen hau, eta askotan egiten izan dugun bezala murrizten ez den bitartean aipatzen den gai hori, guk doaintzak egingo ditugu jasotzen ditugun diruekin. Ez da propaganda kontua, guk uste dugu babestu gintuztenek eta herritarrek jakin behar dutela zer egiten den diruarekin. Gure kasuan doaintzak egiten dizkiegu bi elkarteri, gizarte arloan dihardutenak. Eta ala erabaki genuen, beste gai batzuetan, beste erabaki batzuk hartzen ditugun bezala. 250.000 euro baino gehiago aurreztu dizkio GUKek udalari, ez dituelako baliatu udalak eskaintzen dizkion tresna guztiak, eta guk kasu honetan ere otarrak doaintzan ematen ditugu, eta egia da nahiago genukela kentzea, ez baitzaizkigu zilegi iruditzen. Bozketa pasatzen gara, mozioaren alde. Guk Getxo eta EH Bildu, mozioaren kontra, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra abstentzioa, Ciudadanos, beraz bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 185 garren puntuan EH Bildu taldeak aurkeztutako mozioa gasolindegia ondare bihurtu. Iturralde. Eskerrik asko. Herrien ondarea ez da soilik gazteluez osatzen. Ondare inmateriala kontzeptua ez da berria inondik inora, eta ondaren Europako jardunaldiak ospatzen den hile honetan, Algortarron memorian finkatuta dagoen gasolindegia ekarri nahi dugu gogora. 50 urtez egon da hor gasolindegia, Algorta edatzen, zabaltzen, handitzen ikusi du. Urte hauetan itxura saldatu egin du batzuetan, modernitatera egokituz eta azkenean ateak itxi ditu. Egungo modernitateak eta segurtasunak ez baitute ontzat ematen horrelako ekipamenduak hirigunetan izatea. Etorkizuna hoberako egiten da, eta denok ontzat ematen dugu gasolindegia itxita egotea. Baina gasolindegia ixteak ez du esan nahi Algortar askoren memoriarako galdu behar dugunik. Europan zehar ikusi izan ditugu antzineko erekin industrialen berrerabilerak, industriaren ustezko itxusitasun hori edertasun bilakatuta. Orain bukatu berri den Getxo fotok ere, erakutsi digu gasolindegia leku oso aproposa izan daitekeela
bide horretatik abiatzeko. Erakusaretoa bihurtu du aire librean. Bide horretatik proposatuko genuke gasolindegiaren etorkizuna. Beraz, osoko bilkura honi, honako akordioetarako puntuak proposatzen dizkiogu. Lehenik, osoko bilkurak udal gobernu taldeari eskatzen dio gasolindegiari lotutako garbiketa lanak arindu ditzala eta horien jarraipen hurbila egin dezala. Eta uneren batean jago pribatua zein erakunde publikoa presionatu behar baditu egin dezala. Bigarrenik, behin gasolindegia garbituta, udalak eskura dezala gasolindegia eta beharrezko konponketak egin ditzala, beti ere egungo egora mantenduz, batez ere gasolina hornigailuak dauden tokietan. Hirugarrenik, auzotarrentzako gunea eta argazkilaritzan oinarritutako erakusgela eta tailer toki proiektu batetik abiatuta, bertoko auzotarrekin eta inguruko elkartekin prozesu parte hartzaile bati ekin diezaiola gasolindegia balorean jartzeko asmoarekin. Prozesu parte hartzaile honek ezin izango du 10 hilabete baino gehiago iraun. Eta azkenik, aipatu prozesu parte hartzailean etorkizuneko kudeaketa mistoaren alde egingo da. Hau da, inguruko kultura elkarte auzotarrek eta udalak hartuko dute bere gain kudeaketa. Jobarregi. Guken aldetik zeharkako proposamen bat bideratzeko, bai. Deja, txefo. Irakurriko dugu mesedez mozioa, edo proposamena. Zongo da. Bai? Enmienda la moción de H. Bildu sobre patrimonio. H. Bilduren mozioari zuzenketa gasolindegiaren patrimonializazioari buruz. Desde guk getxodeketik proposatzen dugu honako puntua aldatzea mozioan. Bigarren puntua aldatzea eta hirugarrena eta laugarrena kentzea. Bigarren puntuaren aldaketa honela proposatzen dugu. Bigarren puntua. Behin gasolindegia garbitutakoan, getxoko udalak... Hemen kendu dugu... Bai... Ja, acometerá un proceso participativo... Egingo du prozesu parte hartzaile bat auzokideekin eta inguruko elkarteekin erabakitzeko zer erabilera eman behar zaion gasolindegiari prozesuak, gehienez 10 hilabeteko iraupena izango du eta balio etxiko du ze proposamen eta eredu egon daitezken kudeaketarako eta horien artean ere agertuko da erakusketa areto eta argazkilaritza tailer bat egiteko surtidoreak berrerabilita. EH Bilduri dagokio onartzea ala ez, bideratutako zeharkako proposamen hori. Bai, eskertzen dugu zuen ekarpena, baina ez dugu onartuko eta ez da kapritxo bat ez onartzea, baizik eta ez delako aintzat hartzen, erekin horrek daukan iragan historikoa eta ez duelako aintzat hartzen bertako egitura arkitektonikoa mantentzea. Gure mozioan hartzen da kontuan, zuenean ez da hori kontuan hartzen eta horregatik uste dugu itxura aldatu egingo litzatekeela eta ez ezko erabaki dugu. Eskerrik asko. Beraz, mozioa geratzen da aurkeztu den moduan eta jarraitzen dugu eztabaidarekin beste norbaitek. Enrique Olaso. Barkatu. Bueno, azalduko dut aprobazagatik egin duguna. Alde batetik, balioan jartzen dugu lehenengo puntuan. Guztiz ados gaude hori dela importantena. Eta urtebete pasatu da eta garbiketa prozesuan
guztiz ados gaude, hori egin behar dela eta horren jarraipena eta udal honek horren ardura hartu behar duela eta horri garrantzia eman behar zaiola. Bigarren puntuan, guk ikusten dugu, gugartzen dugu, bere garaian, orain dela urte pilo, sinatu zen adjudicación a don Pascual Goñi del terreno y edificio municipal, sito en la plazuela... Zehazki aipatuz non sinatu zen, avenida zelakoan, eta gero kamsa... Eta ikusten dugu atzean, eta reversionatzen puntua, amairugarren puntua. Amairugarren puntuan, ibalari itzuliko zaio. Kontratua bukatzen zenean, doainik udalari emango zaizkio eraikin eta moldaketa guztiak espaldin baditu estatuak jasotzen. Hemen zer egin behar den. Mozioan, bigarren puntuan jartzen du udalak eskura dezala euskeraz eta gaztelaniaz jartzen du el ayuntamiento la adquirirá. Bueno, defendezala ulertzen den hau, igual ordainketa bat atzean udalak egin beharko lukela edo, eta gu horrekin hori ez dugu inolaz ere ikusten. Are gehiago, guztiok ikusten dugu garbiketa ere enpresaren eskuetan dagoela eta bere ardura dela, ezta? Beste gauza bat aipatu nahi dugu, orain dela urte bete ikusten genuen eta ikusten dugun momentu honetan kezka handia dagoela eta asuntoa mugitu behar dela. Orain dela urte bete idatzi egin genuen Getxo Beharrin. El 30 de julio Uztailaren 30ean bukatuko da gasolindegiaren lagapena eta udalari itzuliko zaizkio lurrak jadanik beraz udalarei dagozkio. Hau da guztionak. Eta bereziki horri inguruan bizi garen eta direnenak. Arriskua izan baita eta oraindik baita inguruko ontzat. Halako instalazio bat hiriaren erdigunean. Udalak eta lagapenaren emaileak, edo emakidaren emaileak, ez dute erabateko adostasunik ikusteko zer gertatzen den, guk Getxok eskatu dut txosten bat ikusteko zen neurri legal eta ingurumeneko hartu behar diren baldin eta esleipendunak espaldin badio uko egiten jarraitzeari eta lur sailak emateari. Garrantzia eman nahi diogula, ikusten dugu zuek ere, lehenengo puntuan jartzen duzuela hori, baina gero badago beste asunto bat, dago partaidetzaren asuntoa. Eta jendeari hitza eman. Eta zuek esaten duzuea, hemen kontrasana ikusten dugu proposamenean, horregatik esaten genuen puntu horiek kendu behar zirela. Guk esaten dugu, jendeari galdetu behar zaiola, eta gero gustatu egiten jaku zuek egiten duzuen proposamena, baina beste proposamen batzuen artean egingo genuke guk hori jarri. Hau da, aukera asko dago. Eta badago beste gauza bat esan behar dena hemen. Guk ere, gure taldeen artean honetaz hitz egiten dugunean, jendeak esaten du, baina hemen kontuan hartu behar da, apo orokorra eta horren eztabaida, hau da, zelan egiten da hori. Eta ikuspegi global bat eduki behar da honetan, ezta? Eta horri garrantzia handia ematen diogu. Ikusten dugu, leku hori liberatu behar da, eta argi dago izan behar da leku komuna eta balioa guztiontzat izan behar dela, ikusten dugu partaidetza bultzatu behar dela, eta baina batez ere, zuek proposatzen duzuen lehenengo puntua ikusten dugu. Eta guztizago dauz gaude. Lehentasuna eta jarraipen handia eman behar zaio horren garbiketari. Eskerrik asko. Joseba Arregi. En este tema, decir que compartimos los argumentos... Gai honetan esango nuke azaldutako argudioak konpartitzen ditugula mozioan, eta bat gatoz Getxon ditugun ondare industrialaren simboloak balioan jartzearekin, eta beste gasolindegia horietako bat da. Eta mozioak ala esaten dut, eta beste Getxo fotorekin elkarlanean jardun dugu, urte honetan
ala bihurtuz erakusketa gune eta gainera erreferentzia bihurtuta. Beraz, azalpenetan jasotzen dena gure egiten dugu, eta lan egingo dugu horretan, baina ez baldin badute parte hartzen adituek horrelako prozesu batean, ez zaigu iruditzen puntu zehatzoiek onartu behar ditugunik. Era berean, esan behar dugu, oso gertutik jarraitzen dugula, espedientea Eusko Jaurlaritzako ingurumenetik egin behar diren errekerimenduak egin daitezen, jaso baldin badituzte edo ez enpresak aurkeztu behar dituzten dokumentuak, eta hortik aurrera hartu behar diren neurriak, bere kasuan enpresak edo dagokionak egin ditzan instalazioaren garbiketak eta hurrengo pausoei segida emateko. Mozioan aipatu bezala, beraz, ideia jaso bai, konpromiso hartzen dugu, baina abstenitu egingo gara disposizio aldetik. Eskerrik asko, Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Valoro la positividad de esta moción. Mozioaren positibotasuna baloratzen dut, baina nik uste dut, errespetu osoz, EH Bildurentzat eta kariño betez, traste hau, txatarra traste hau baldin bada ondare inmateriala, eta txatarra esaten dut, txatarra delako. Surtodire batzuk dituztenak, 3 edo 4 urte izango dituzte, hau da, txatarra da, ez da ez berria, ez moderno, ez harra. Eta gero badu txiringito bat, adreiluzkoa, berez zuena ezertarako balio eta erdi usteldua dagoena. Orduan, honi ondare inmaterial deitzea oso deigarri egiten zait. Niretzako txatarra multzo bada, adreiluzko txiringito bat, eta errespetuz esaten dut, mozioa ona delako eta oinarri onak ditulako, baina txatarra horrek ez du ezertarako balio. Niri iruditzen zait ondare inmaterial bezala, aipatuko nuke lehengo hiltokia edo animalien hiltegia, matadero delakoa, edo harino palanderako edo ogia egiteko lantegi ura, gaurrena 20. mendeko patrimonioa edo ondarea zena, eta izendatzea bat duena, neguriko geltokia ere, baina hau ondare material, enpresatan dauden transformadore guztiak deitzea ondare material industrial, hori txatarra multzo bat. Baina, balio esten dugu mozioa, iruditzen zaigulako gobernu taldeari eskatzen zaiola, aurreratu behar dituela, edo jarraitu behar dituela garbiketa lanak, eta harinago egin behar direla, eta guk eskatzen diogu gobernu taldeari, guk askotan galdetu izan dugu, hirigintza batzordean, nola kutsadura kentzeko prozesu hori, eta azkenean Eusko Jaurlaritzak izue nahikoa da, ez duen beste. Baina nire deigarri egiten zaitena da, konkurentzia eta maitasunez esaten dut positiboa da. Bengo arbituta, udalak bat egingo ditu, gaur egungo egoera mantenduz, surtidoreak dauden tokian. Eta oinarri hartuta, erakustokaren prozesu parte hartzaile egingo da, erabakitzen baldin litzateke aldez aurreko ondoren erabakitzean mantendu behar den, edo surtidoreak mantendu behar diren. Prozesu bat egingo dugu, jadanik esaten dugunaren gainean. Eta esaten duzuena zehatza da, baina uste dut alderebez egin beharko litzatekela. Eta prozesuaren gainera bidean eredu misto erabiliko da, beraz, kasu horretan zer erabakiko dute parte hartzen dutenek. Gu ados gaude, herritarrek eta auzotarrek erabaki dezaten ingurukoek, baina aldi berean uste dut guk ere zerbait esan beharko dugula. Eta guk bai eskatzen diogu gobernu taldeari, hau azkartu dezala, zikinkeria pilatzen ari delako, argazki hau gaur goizekoa da, eta zikinkeria pilatzen ari da bertan, eta guk Alderdi Popularretik proposamen bat egiten dugu.
conjunto de chatarra. Txatarra multzo inmaterial honen ondoan, bi autobus geltoki daude, bat parean eta bestea ondoan, eta horiek zerbitzua ematen diete 6 lineari, Bizkaibusen baitan, 16 autobus, baino gehiago eskolatakoak, zenbait lerro edo autobus pribatu, mugitzeko zailtasunak, ezgaitasunen bat duten pertsonentzako autobusak ere, eta espazio hau agian, gune publiko bezala erabiliteke, eguraldi txarra dagoen egunetarako, hor zai dauden pertsonai babesa emateko argazki hau ateratuko goizeko 9:00 bi eskolen artean, bagian 60 edo 70 lagun egongo ziren bi markesinatan. Eta horregatik mozioaren positibotasuna errespetatuz, baina ados egon gabe prozesu parte hartzailean eta proposatzen denean ezezkoa bozkatuko dugu. Zuri, beste norbait asko. Oier Iturralde. Zerrik asko, amaieratik hasiko naiz. Eskertu nahi genuke Iñaki Gameroren ekarpena, baina egia da halako proposamena dakargunean, adibidez, eta egia da, onartzen dugu, autobus geltokiaren oso ideia ona izan litekeela, zeharkako bide bez aurkeztea ere elegokela sobera. Eztabaida erakarri aurretik, apur bat, zeharkakoan aurkeztu izan balitzagian, onargarria litzatekeela guretzako. Ez dena onargarria da esatea hori txatarra badela. Hori ondar historikoa da, ez da txatarra. Txatarra baldin bada denboraren iragana eta utzikeriagatik izan da. Txatarra hori bihurtu dela. Guk hori ez dugu txatarra bezala ikusten, baizik eta ondare historiko bezala. Eta parte hartzeari dagokionez, eta partaidetzeari dagokionez, parte hartzeari dagokionez, uste dugu hor ere badagoela hausnarketa bat eta jarraian irakurriko duenarekin agian argituko zaigu. Esan bezala, berrerabilpenaren balioa da mozio honen atzean indartu nahi dugun ideia. Berrerabilpena. Gure joera arkitektonikoa tamalez, eraikinak eraitsi eta horien ordez berriak altxatzea da. Aurreko historia galduz. Behin bertan izandakoa, bizitakoa ahaztuz. 50 urtez, Getxostarron paisajearen parte izan den gasolindegia biltzen duen eraikina eraistea galera litzatekela zinez uste dugu. Europako kultura arkitektonikoa bestelakoa izan da, eta orain jarraian adibide andana bat ekarriko dut. Bertan, aintzineko eraikin industrialak berrerabiliak izan dira, industriaren ustezko itxusitasuna edertasun bilakatuz, eta gasolindegiak horren eredu izan dira. Gasolindegiak, esan bezala, beste hainbat lekutan berrerabiliak izan dira proiektu berriak martxan jarriz. Horren adibide, Londreseko Kirkcrewen Road auzoa izan da, non gasolindegi zaharra zinema bihurtu den, gainera berrerabilitako materialak erabiliz zinema sortzeko. Hots, ondareaz gain natura zainduz. Baina ez dugu urrunera joan behar, mota honetako adibideak topatzeko. Lehen aipatu bezala, Getxofotok berak azken argazki erakusketan erakutsi zigun gasolindegia gune artistiko bilakatu daitekela. Eta aldameneko herrian berangon, erakutsi izan digute prentsa kiosko hoia, bere horretan mantenduz, liburutegi bihurtu daitekela, liburutruk izeneko proiektuaren barruan. Hemendik kilometro batzutara ere, deustun, Artiaz fabrika hoia daukagu, egun azoka gisa erabiltzen dena. Gernikako auzokideek eraberean munduari erakutsi zioten herriak bombardatzeko sortutako arma fabrika kulturgune bihurtu daitekela, Astra Gernikarrontzat proiektuarekin. Eta Bergarako auzokideek herriko kartzela zaharraren berrerabilpenarekin ondo irudikatu dute bere garaian askatasuna lapurtzeko erabilitako presondegia errepresioa zarago ametsen fabrika bihurtu daitekela. Ziega bakoitza eduki ziantziz eta proiektu kultural berriak martxan jarriz. Aipaturiko proiektu guzti horietan, eta martxan jarri dugun honetan ere, herritarren inplikazioa gako izan da, parte hartzea hor dago. Horrek bermatzen baitu tamaina honetako egitasmo baten arrakazta. Horregatik, prozesu parte hartzaile bidez, Algortako gasolindegiaren berrerabilpenaren protagonista bihurtu nahi ditugu Getxostarrak. Orain arte, esku pribatuetan egon den espazio hori, Getxostarren eskuetara igaro dadin. 11 adibide daude, esan bezala, eta mozio honekin, espazio berri bat baino ez dugu sortu nahi, gure memoria hurbiletik abiatuz. Esker. Beste norbaitek. Bosketara pastzen gara beraz. Mozioaren alde. Bildu abstentzioak. Itzaleak, sozialistak 8 eta Ciudadanos aurka. Alderdi Popularra.
Beraz, bertan behera geratzen da mozioa eta hurrengora pastzen gara. 186. puntuan Bildu taldeak aurkeztutako mozioa gure esku dago bultzatutako herri galdeketak babesteari buruzko ebazpena. Idazkai jauna, barkatu. Nerea Ijarrubia. Arrastion barriro be. Gure esku dago bultzatutako herri galdeketak babesteari buruzko ebazpen proposamena. Euskal Autonomia Erkidegoko erakundeek baino gehiagotan adierazi dute erabakitzeko eskubidea babesteko duten konpromiso irmoa. Legealdi honetan, bertan, Katalunia eta Euskal Herriaren erabakitze eskubidearen defentsari buruzko ebazpena onartua izan da herri askotan. Aipaturiko ebazpenean onartutako puntuetako bat gogora dezagun. Udala erabakitzeko eskubidearen alde agertzen da esparru guztietan, eta beraz, bai Kataluniari baita Euskal Herriari ere dagokion eskubidea badela aldarrikatzen dugu. Horregatik, Euskal jendarteak prozesu libre eta demokratiko baten bitartez, bere etorkizuna erabakitzeko duen aukera aintzatesten dugu. Aurrekari horrekin, eta getzostarren artean erabakitzeko eskubide demokratikoak duen babes herritar zabala kontuan izan da, berriro ere azaroaren 5ean getzon burutu behar den erabakitzeko eskubidearen gauzatze praktikoa babestu behar dugulakoan gaude. Demokrazian hau da herritarrengan sinisten dugulako. Ebazpen proposamena, lehenengoa. Getzoko udalbatzak Euskal Herriko herritarrei etorkizunaz erabakitzeko, kontsultatuak izateko eta libre eta demokratikoki adierazten duten borondatea errespetatua izateko dagokien eskubidea eta gaitasuna babesten dutela aldarrikatzen dute. Bigarrena, Getzoko udalbatzak demokrazia herritarron erabakia dela eta beraz erabakitzeko eskubidea gauzatzea demokraziaren agerpen gorena dela aldarrikatzen du. Horrezegatik, erabakitzeko eskubidearen aldarrikapenetik gauzatzera igarotzeko ekimenak balorean jarri eta babestu behar direla adierazten dute. Hirugarrena, Getzoko udalbatzak azaroaren 5ean herri ekimenez burutuko den erabakitzeko eskubidearen gauzatze praktikoa babesten duela aldarrikatzen du, eta herritarrei parte hartzeko deia luzatzen die. Laugarrena, mozioa Getzoko udalak dituen bitarteko ezberdinen bitartez jakinaraziko zaie herritarrei. Eskerrik asko, beste norbaitek. Santiago Sainz. Enmienda, zuen aletik. Emango dio orduan hitza parkatu guk egin. Bai, guk etxori dagokio, Paula Amieba, hitza dekozu, zure zeharkako proposamena saltzeko irakurtzeko. Bai, eskerrik asko. Desde Guketxo proponemos la siguiente enmienda de sustitución de todos los puntos que se plantean en la moción de Bildu. Ordezpen emendakina proposatzen dugu. Lehenik eta behin Getxoko udaleko osoko bilkurak aldarrikatzen du erabakitzeko eskubidea eta gaitasuna, hau da herritarrek etorkizunaren inguruko erabakiak har ditzakete. Hala, Getxoko udaleko osoko bilkurak aldarrikatzen du herritarrek eskubidea daukatela kontsultatuak izateko modu argi eta legalean, eta horrez gain horien asmo librea eta asmo librea demokratikoki adierazteko eskubidea daukate. Hola, erabakitze prozesuen bidez erabaki dezakete eta isla dezakete erabaki hori. Getxoko udaleko osoko bilkurak aldarrikatzen du erabakitzeko gaitasun hori ez dagoela lurralde kontuekin lotuta. Getxoko udaleko osoko bilkurak adierazten du errespetu eta aitorpen osoa gizarte ekimenei dagokienez. Bereziki
herritarren parte hartzea eta kontsultak sustatzen dituztenak errespetatzen ditu, adibidez, apoarekin lotutakoa, Ibarbengoako parkinarekin, abiadurandiko trenarekin, edo gure esku dago Getxon azaroaren 5ean egindako kontsultekin lotutakoa. Hala, Getxoko udaleko osoko bilkura konpromisoa hartzen du mekanismoak lortzeko kontsulta guzti horiek bide egokietan egiteko. Eskertzen dugu egindako ekarpena, emendakina, baina, ez dugu onartuko eta ez gaudelako ados, baizik eta gure esku dagoren filosofiaren kontra doalako. Bai, badakizue, emendakin hau eginda, hemengo gehiengoak ez duela onartuko. Orduan, gure esku dagoren filosofia azkenean beste bide batetik doa. Ezberdinen arteko lanan oinarritzen da. Eta horrek egiten duena da, ezberdinen arteko ezberdintasunak edo hobezan da berdintasunak batzea eta ez ezberdintasun horiek. Beraz, gero sakonduko dut gehiago argumentazioan, baina ezezkoa da. Beraz, mozioa aurkeztu egin den bezala geratzen da eta jarraitzen dugu eztabaidarekin. Eduardo Andrade. Eskerrik asko alkate jauna, Alderdi Popularrak proposamenaren aurka bozkatuko du, gure eskuren proposamenaren aurka bozkatuko du, ekimen hauen aurka gaudelako. Horiek beste udalerri batzuetan egindakoak ziren eta parte hartze txikia egon da. Karpa batzuk eta kartoizko kutsa jartzen dituzte pertsona batzuek, kalean eta paper bat sartzen dute erroldari gabe. Eta igandea pasatzeko modu bat baina ez dauka legezko baliorik. Eta arazoa guretzat da ematen den irudi faltsua. Izan ere, Katalunian gertatzen ari denarekin, ikus dezakegu arazo bat izan daitekeela gure etxeetara papeletak heltzea. Eta herritarrek pentsa dezakete orain hemen hasiko dugula Katalunian amaitzen ari den horrekin. Eta Rakelek esan du, kezkagarria dela EAJak hori babestea. Hau da, legezkotasunik kanpoko bide bat hartzea, Katalunian egin duten bezala. Izan ere, EAJak momentuz babes morala eman die manifestaldietan agertuz. Espero dut Getxon ikastea eta argi ukitzea zer ez dugun egin behar Kataluniakoa ikusita. Idatziz esan diogu gobernu taldeari eta idatziz erantzun dute ez direla lokalak eutxiko eta ez dela dirurik emango baina babes morala emango duzue eta bozkatuko duzue eta hori da osoko bilkura honetan ikusiko duguna. Guri kezkatzen gaitu Katalunian gertatutakoa hemen gertatzeak. Izan ere hemen Getxon Euskadin osagai berberak ditugu hori gertatzeko. Alderdi nazionalista dago boterean eta indar erradikalak daude oposizioan eta indarkeria babesten dute edo ez dute gaitzesten oraindik ere eta Podemos edo guk ere badago hemen eta 3. indarra dira osoko bilkura areto honetan eta gure esku dago bestalde elkarte bat da. Eta Kataluniako elkarteen antzekoa da eta koktel horrekin desastre hutsa gerta daiteke hemen Euskadin eta zehazki Getxon. Espero dugu Iberdrola, CAP, Mercedes eta horrelako enpresak hemendik ez joatea eta hemen orube hutsa ustea. Espero dugu gure proiektuek Europaren finantziazioa ez galtzea. Izan ere, hori desastre hutsa izango litzateke. Mugimendu hau existitzeak erakusten du koktel hori eman daitekeela eta hori existitzeak bakarrek kalte nabarmena dauka gure gizartean eta enpresa askok egin dute ies Kataluniatik eta bakar bat etorri da Euskadira. Zergatik bakar bat danak egon beharko lirateke hemen izan ere argi dago alde batetik fiskaltza ez dela bat ere ona hemen Euskadin, baina horrez gain, enpresa buruek ez dute ziurgabetasuna nahi, beldurra ematen die Euskadik. Ekintzaile handiak eta enpresa buru handiak daude Euskadi, baina ekimen hauek ikusten dituzte, gure esku dagoren ekimenak ikusten dituzte, eta beldur dira, ies egitearen beldur. Beraz, mugimendu horrek berez ikaratzen ditu pertsonak eta enpresa buruak ez datoz ona. Guk ez dugu hori nahi guk ez dugu nahi hori Euskadirentzat, aberastasuna nahi dugu eta aurrera bidea nahi dugu eta horregatik gure eskua luzatzen diogu EAJari aberastasunaren alde egiteko. Ez ditugu amets horiek defendatuko eta EAJari eskatzen diogu gauza bera egiteko Getxoren, Bizkaiaren eta Euskadiren egonkortasuna bermatze aldera. Mi esker. Mi esker.
Hola, Mieba. Bai, eskerrik asko. No sé si me corresponde contestarte. Ez dakit niri dagokidan erantzutea, baina niretzat neurriz gainekoa da zuk esandakoa eta azaldutakoa. Nik uste dut gure esku dagok egin nahi duena dela. Nos va a llevar a lo mismo que Cataluña que va a hacer el PP, proponer el 155 en Euskadi. Zer egingo du PPek? 155. Artikuluaren aplikazioa proposatu hemen. Falta zena gure esku dagoren proposamen batengatik artikulu hori aplikatzea. A la que nos ha llevado el PP a nivel estatal. Agian estatu mailan PPek sortutako krisialdia aztertu beharko genuke. Baliteke krisi ekonomikoak eragina eukitzea horretan. Izan ere, familia askok, enpresa buru askok eta negozio askok jasan dute egoera hori. Eta gaira itzuliz, moziora itzuliz, Bueno, desde GUK hemos hablado en varias ocasiones con Gure Esku Dago, GUKek zenbaitetan hitz egin du Gure Esku Dagorekin, eta badakite zein den gure jarrera kontsultei dagokienez, bai aurretiazko prozesuei dagokienez ere. Ekitaldi askotan egon gara, eman diren urrats batzuetan ere egon gara, eta kontsulta hori egiteko eman diren urratsak ezagutu ditugu, eta horiekin eman ditugu. Eta guk uste dugu eta esan diegu, guri beste modu batera egitea gustatuko litzaigukeela jende asko geratzen dela. Baita 145. Artikulua aplikatzea komeni litzatekeela pentsatzen dutenak ere. Horregatik nik uste dut guztiak barne hartzea komeni litzatekeela. Orain dela 3 aste egon ginen Gure Esku Dagorekin eta haiei esan genien aukera hori aztertzen ari zen, hau da, erakunde bidea aztertzen ari zen. Bagenekien lehen hori hartzen zutela kontuan eta harritu izan gara EH Bilduk kontatu digulako proposamen hori eta pena eman digu horrek. Aurreiritziak saiestu behar ditugu eta kolektiboaren inguruko aurreiritzi horiek ekiditu ezin dugulako egin azkenean egokia dena. Izan ere, erabakitzeko eskubidea oso zabala da eta ez bakarrik gauza baterako. Izan ere, nagusien etxearen kontsulta ere aipatu dugu. Izan ere, azkenengo urteotan urratsak eman dira kontsulta formatu desberdinen alde eta herritarrei galdetzeko formatu desberdinak defendatu dira. Eta guk uste dugu talde guztiek defendatzen dituztela. En el de la Nagusien, por ejemplo, hemos visto Nagusien etxearen kasuan, y Ciudadanos estaban a favor de Ciudadanos eta Alderdi Popularra ados zeuden kontsultaren emaitzarekin eta urrats bat da. Hau da, parte hartzeko bide bat egokitzat hartzen dute eta zergatik ez ditugu kontuan hartuko pizkanaka. Guk uste dugu horrez gain, pazientzia gehiago behar dela, denbora behar dela. Uste dugu beharrezkoa dela harremanetan jartzea talde batzuekin. Aukera horren alde ez egon arren, eskubidea dukate iritzia emateko eta badakigu horietako batzuekin harremanetan jartzen saiatu direla eta ez dietela entzun, baina animatzen ditugu kolektibo guztiekin harremanetan jartzeko proposatzen dugu eta udaltalde guztiekin harremanetan jartzea komeni litzateke. Izan ere, guk horrela egitea komeni dela uste dugu. Izan ere, azaroaren 5ean egingo da kontsulta hori, baina esan bezala, prozesu horretan egon gara eta guri iruditzen zitzaigun goizela aurten egitea, baita hurrengo urtean ere guretzat goizegi da hori egiteko. Eta uste dugu, hain zuzen ere, Getxon erritmoa desberdina izan behar duela, aniztasun politikoa handia delako, eta osoko bilkura honetan hori islatzen da, 6 talde daudelako. Creemos que este proceso tendría que tener alguna garantía más. Prozesu horrek berme gehiago beharko lituzke eta inorez ustea atzean desberdintasunak gora behera. Hortaz, uste dugu galdera hau bestera batera egin behar zela jendea falta delako esan dudan bezala. Eta bai, egia da irekiagoa dela beste udalerrietako kontsultarekin alderatuta. Eta galdera izango da, zuk nahi duzu Euskal Herriko biztanleek erabakitzea etorkizuna nola izango den, pertsona batzuek baietz esango dute, beste batzuek ezetz eta beste batzuek ez dute bozkatuko. Hala, beste batzuek esango dute ez dagoela eurek aukeratuko luketeen aukera. Gu ez gaude aurka Gure Esku Dagoren ekimenaren alde gaude, baina uste dugu formak ez direla egokienak izan, urrats batzuk ez direla eman, eta hori helarazi diegu haiei. Bai. Santiago Sainz, zure daitza. Eskerrik asko alkatena.
Bueno, nosotros nos parece bien que H. Bildu traiga mociones de diferentes Guk asociaciones y ondo colectivos. deritzogu mozio desberdinak ekartzea EH Bilduk. Izan ere, askok egin dugu hori zenbaitetan. Hala ere, keskatzen nau mozio honek eta asko keskatzen nau ez duelako ezer eskatzen getxorentzat. Erabakitzeko eskubide hori aipatzen du eta elkarte independentista bat babesteko eskatzen digu. EH Bilduri esaten diot, ez diogu publizitatea egin behar elkarte horri. Elkarte independentista horri. Beraz, ez dugu alde bozkatuko, sentitzen dut, iragarri genizuen, baina ezin dut ahaztu erabakitzeko eskubidearen aipu hori ahaztu. Hori ez da existitzen autodeterminaziorako eskubidea aitortzen da nazioarteko eskubidean eta zuzenbidean, baina Euskadi ez da kolonia bat eta Espainia ez da metropoli bat. Beraz, ez esan gezurrik. Euskadiko herritarrek ez daukate eskubide hori, baina beste eskubide bat daukate. Gorte nagusietan eskatzeko konstituzioa bete-betean aplikatzeko eta horrela legezko kontsulta bat egiteko. Eta horretarako ditugu bide demokratikoak, horretarako daudelako. Hori da demokrazia, legeak ezarritako bideak baliatzea. Denok garelako berdinak legearen aurrean. Eta aukera indarrenaren legea jarraitzearena da. Zuri, beste norbaitek? Bai, Txefolanda? Bai. Bueno, ha habido un par de intervenciones previas o tres y me lo temía, el tema de Cataluña y el tema de la colonia. Y efectivamente, en derecho internacional, pues no existe con esta nomenclatura, existe el derecho de autodeterminación de los pueblos. Y hasta hace no mucho las personas que aquí en Euskadi lo defendían, pues se les miraba con desconfianza, trotskistas, maoístas, gente de mal vivir de la izquierda, etcétera, etcétera, ¿no? O directamente españolistas. Afortunadamente las cosas y el contexto histórico ha cambiado y ahora se puede plantear esas cosas con total libertad y a nadie le tildan de nada malo, ¿no? Últimamente la plataforma Gurescu, que por ahí hay algún representante, ha venido impulsando consultas populares para reivindicar este derecho a decidir. Han seguido un calendario en diferentes municipios, Eskualdes, comarcas y tal, y con un resultado bastante desigual en referente a la participación. En principio a los socialistas no nos parece mal, incluso algunos compañeros y compañeras significadas han participado en estas iniciativas. Pero, y ahora viene el pero nos parece que esta moción quiere que el ayuntamiento sea parte, es decir, que sea parte de una opción política determinada. Dice literalmente que el derecho a decidir es la expresión máxima de la democracia. A mí me parece que es algo exagerado, porque, por ejemplo, llevamos ya unos cuantos años eligiendo y decidiendo quién nos quiere representar, qué partido o agrupación electoral, y cada cual, por supuesto, por ahí han dicho, con su programa y sus propuestas, y también propuestas referentes a la autonomía, soberanía compartida o soberanía no compartida o la misma independencia. También dice la moción apoyar y poner en valor las iniciativas mediante las cuales se pasa de la reivindicación del derecho a decidir a su ejercicio. Y aquí yo creo que está la madre del cordero. Lo importante es la puesta en práctica. Y ahí hay una contradicción evidente, porque si existen partidos políticos legales y legalizados que pueden defender de modo claro y democrático la independencia, se supone, yo por lo menos supongo, que se podrá sustanciar o poner en práctica de alguna manera. Lo contrario yo creo que sería absurdo. Y volviendo a lo que nos preocupa o se ha mencionado, intentando evitar la situación que se está produciendo en el ámbito de Cataluña, yo creo que se puede llevar adelante el ejercicio, la puesta en práctica de esta reivindicación. ¿Y ahí qué ha ocurrido? Pues, entre otras cosas, que reina una desconfianza hacia la justicia. Concretamente, iré un entrecomillado que viene hoy en un artículo de Pello Salaburu. Pello Salabururen artikulu batean agertu da. Mesfidantza hori nondik dator? Teresak aipatu du lehenengo hitzaldian. Ez, Teresak ez, beste norbaitek esan du. Fiskal batzuen jarduketa salatu da. Eta burutu ez diren delituak salatu egin dira. Normala da mesfidantza hori egotea. Eta bestalde, batzuk obsesionatuta daude eta legea bete nahi horrekin obsesionatuta daude. Eta defendatzen dituzten ideietara doitzen dira beti. Guk uste dugu, agian ingenua gara,
Baina kasu honetan eta Kataluniako kasuan ere, bidea konstituzioaren erreforma da. Eta adostutako edo itundutako erreferenduma egitea da bidea guretzat Kanadan eta Eskozian egin den bezala. Koldo Iturbe, zure haitza. Bai, bueno, primero una recomendación. Lehenik eta behin, gomendio bat egin nahi diot Santiago Sainzi. Baina ez ordezkariari eta bozeramaileari baizik eta zuri. Deustun ikasi dugunok liburu bat irakurri dugu, Obietaren herrien erabakitzeko eskubidea. Gomendatzen dizut hori irakurtzea. Ez dut zure pentsamendua aldatu nahi, baina uste dut kolonialismotik aragoian beharra dagoela. Nik ez dut berri zabalduko hemen eztabaida, lehen izan dugun eztabaida hori paralelismoa Kataluniarekin, uste dut lar eztabaidatuta dagoela, eta bakarrik nire jarrera eta gure jarrera azalduko dut berriz, behin eta berriro esan dugu, gure herriaren erabakitzearen eskubideren alde egon garela beti, historikoki horrela izan da Eusko Alderdi Jeltzalearen jarrera, aldarrikapena eta gauzatzea eskatu eta bideratu egin dugu izan aldugunean, eta horrela gauzatu da gure historian, eta horregatik horrela jokatuko dugu emozionen aurrean. Eskerrik asko. Nerea Ijarrubia. Kaixo berriro ere, dakizuen bezala da aipatu den bezala, eta mozioan ere agertu den bezala. Inondik inora Bilduren asmoa ez da izan gure esku dagoren izenean hitz egitea, bezik eta mozio honek nahi duena da babestu ekimen hori, eta azaroaren 5 egingo dena, eta noski logika horrenpean ere kokatzea hemen gertatuko dena, ezta? Orduan, garrantzitsua iruditzen zitzaiguna mozio honetan zen, benetan gehiengo bat egitea planteamenduarekin, bestela zeukan zentzurik mozio hau ona ekartzea, horrela ez bazan izango. Horregatik, bai, iruditzen zaigu plano sozialean getzo mailan ematen ari den bidea eta gure esku dago diskrepo, bai, totalmente con Paula. Nago ados Paularekin. Oso talde anitza izan daitekela, eta noski anitzagoa izan daitekela erantzuten diolako getzoko errealitateari, baina taldea bada anitza eta bidean ari dira anitzago bilakatzeko, baina horretarako ere, nola baiteko bidea egin behar da. Eta, nahi genuen zen modu baten, islada sozial hori ere, islada instituzional batean asaltzea, eta babes hori sentitzea ere azaroaren 5 gure esku dago antolatzen ari den kontsulta horretara begira. Egia da, eta lehen esan dizut ere bai, azkenean emendakina nolabait, egin duzuen emendakina zuen borondate honenarekin edo iruditzen zaigu gure esku dagoren filosofiaren kontrako emendakina izan dela. Izan ere, esan dudan bezala lehen, azkenean lana eta oinarria da ezberdinen arteko lana. Eta horrek eskatzen duena da gauza batzuk eta iritzi batzuk gure ate kanpoan ustea eta sartzea berdintasunean edo behintzat oinarri batzen gaituzten oinarri horietan. Eta erabat harritu gara, irakurri dugunean zuen emendakin osoa esan dezakegu, azkenean ordezkatzen dira guztiak. Ulertzen du guztioi gertatzen zaigulako, bakoitzak badituela eredu ezberdinak eta iritz ezberdinak, horregaitik gaude posizio ezberdinetan, hori evidentea da. Baina uste dugu ere, gauza edo bide batzuk behar dutela ezberdintasun horiek albo batera ustea, eta berdintasunean edo berdintzen gaituzten edo batzen gaituzten elementu horiek inguruan edo erdigunean jartzea, Uste dut, eta horrela uste genuen behintzat, gukek ere erabakitze eskubidearekin bat egiten zenutela. Izan ere baita gainerako alorretan, horrela aldarrikatu duzu 10.000 alditan, baina, esan dudan bezala, harritzen gaitu proposamen hau egitea. Izan ere, aurreko mozioan, Kataluniaren inguruko mozioan, zuek ere, 5. puntuan, zera defendatu duzu, EAJ eta guk taldek, hau esan dugu, getzoko udalak berresten du Kataluniak, Euskal Herriak eta munduko gainerako herriak bezala bere etorkizun politikoa erabakitzeko zilegitasun demokratikoa duela. Muga herritarrek demokratikoki adierazi eta erabakitzen dutena izan behar delarik. Orduan, sekulako inkongruentza iruditzen zaigu kasu honetan, baiezko boska bat ez ematea, eta benetan, kasu honetan ere aurreko mozioan egin duzuen bezala, honekin bat egitea.
horregatik ulertezina egiten zaigu, bai? Zergatik oraingoan guken taldea eta penagaz ere hartzen dugu, izan ere uste dugu gure esku dagoen filosofia badala ezberdinen arteko batuketa hori lortzea. Inkongruentea, urrengo hori aipatu dut, izan ere, momentu batzuetan herriei zilegitasun demokratikoa aitortzea eta beste kasu batzuetan kontsulta azaroaren bostean getzon gure herrian emango denean, ez dugunean babesten. Eta, uste dugu ere, beste batzuetan egin dugun bezala, kasu honetan ere, Getxoko auzokideak erreferundeetan edo kontsultetan parte hartzeko proposamenak ekarri izan ditugula, eta oraingoan, kasu honetan, kasu espezifiko bada, azaroaren bosteko kontsulta da, eta berriro ere ulertezina iruditzen zaigu. Beraz, alan dabe, inkongruentziak, inkongruentzia. Gonbidatu nahi ditugu bai haiek, bai hemengoak, bai beste herritarrak ere, azaroaren bostean egingo den ariketa demokratikoan parte hartzera. Eta azkenan uste dugu bide hori ezinbestekoa izango dela erabakitze eskubidean eta demokratizazioan sakontzeko. Eta uste dugu hori landu behar dela, jorratu behar dela, eta espero dezagun, azaroaren bostaren ostean, inoiz olako beste mozio bat ekartzen balin badugu, zuek ere baiezkoa emango diozuela, jendarteak ere horretara behartu zaituztelako modu batean, eta ere zuen jendeak horretara behartu zaituztelako. Eta gauza bera esaten du, gainerako kasuetan, badakit zailtasunak egongo direla, baina hori izan dadila espero dugu. Eskerrik. Eskerrik asko. Eduardo Andrade, eskatu duzu hitza, bai? Bai. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Oso arduratuta geratzen naiz. Koldo lehenago ipatu izan duzu, bai. Brakalek ere ala esan dut, eta, deigarria da. Deigarria egiten zaigu Eusko Alderdi Jeltzalea argi posizionatzea erabakitzeako eskubidearen alde, musikarekin ere hobeto. Zer da ikusten ari garena, Koldo? Ikusita, Koldo, Katalunian zer gertatzen ari den, hemen zabaldu nahi duzue Kataluniako meloia? Hori da eman nahi duzuen mesua? Sustatu nahi duzue Euskadiren apurketa Kataluniarekin, oraindik ez ditugu itxi iragan gogorraren zauriak, eta apurketa berri bat sustatu nahi duzue. Euskadin talde eta azpitaldetan familiak banatu diren bezala Katalunian, ez dugu aski hemen sofritu izan dugunarekin, eta gainera orain bat egingo duzue populista eta ezker muturrekoarekin, ez dugu ezerrik hasi. Pena handia da, Koldo, Eusko Alderdi Jeltzaleak bide horri jarraitu nahi izatea. Koldo, zen mezu eman nahi diegu enpresei eta senarri, bezanik, zer bat egingo duzuela ezkerrarekin eta populistekin eta Kataluniako prozesuaren tipoko zerbait egingo duzuela, hemendik 4 urtera alde egin beharko dutela, BBVak eta Petronorrek eta bar denok dakigu horrek gure lurraldeari zer ematen dioten. Alde egiten baldin badute zer? Fiskalitatea ezagutzen dugunok badakigu zer ekarpen egiten dioten lurraldeari. Baina agian ez dute itxaron ere egingo, bide honi heltzen baldin bazaio, agian ez dute itxarongo 4 urte horretan, ez dituzte 4 urte horiek itxarongo, eta bihar joango dira, eta hori desastre handia litzateke. Nik uste dut beharrezkoa dela agian konstituzioaren moldaketa bat egitea, hor islatzea estatuak nahi duena gure herrialdearentzat, eta hor jaso beharko da herrialdeak nahi duena. Eta hortik aurrera konstituzioa aldatu behar dena eta eskubidea sartzea, hori kongresuan eztabaidatuko da, diputatuen artean horrekongo da elkarrizketa. Eta, nik eskatzen dizuet beraz bat egitea reforma horrekin. Eskerrik asko, beste norbaitek. Paola Mieba. Bueno, decirle al PP que llamar al resto Alderdi populistas popularrari populistas deitzea bere popularrak direnean, ironia kontua dela. Nolabait argitzearren EH Bildutik ikusten den kontraesanarekin, guk Kataluniarako hitzez hitz esan dugu legitimotasun demokratikoa duela bere etorkizuna erabakitzeko, baina
Ala ados gaude, baina ez prozesuarekin. Aldebikotasuna egon behar da, prozesu argia egon behar da, eta uste dugu kasu honetan indar guztiak ez direla bendir kontuan hartu horretan saiatu naiz lehen. Kontua da saiatu izan garela implikatzen, eta gero aurkeztu dugunean, gero ez dute gure gana jo orduan, formak dira, eta agian orain haune hau ez da honena, konpartitzen dugu dudarik gabe, eta zuzena iruditzen zaigu orain egitea, baina, eskubidea dugu ere iritzia izateko eta forma hoiekin bat ez etortzeko, baina argi dago alde gaudela, ipatu dugunarekin, eta lehenago ere berdin sinatuko genuke. Lehenago esan bezala, orain ere sinatuko genuke. Beste norbaitek, bestela bosketara pasatuko gineteke. Mozioaren alde, Jeltzaleak eta EH Bildu, abstentzioak, guk Getxo sozialistak, aurka, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz, honetxita geratzen da, mozio eta hurrengora pasatzen gara, 187. puntuan PSE udaltaldeak aurkeztutako mozioa, PSE Euskadiko Eskerra udaltaldeak aurkeztutako mozioa, soldataren eredua eta errentaren ituna berriztea. Bai, Teresa Escalante, parkatu, jun berzu duzula. Vale, esker. Gracias. Gabón, buenas noches. Durante la etapa de gobierno del Partido Popular, la desigualdad... Peperen gobernuaren aldian izugarria ez dira, desberdintasuna jarduera lehen goratu den eta langabezia tasa murriztu den azken urteetan baino gehiago. Soldaten bilakaera horren ondorioz, asko zabaldu da langile pobreen fenomenoa, pobrezia arriskuan dauden langileen ehunekoa, hau da, sarreren bataz bestekoaren 60%tik berako errentak dituzten langileen proportzio moduan definitzen dena, 10,8%koa zen 2012an eta 2015an 13,1%koa izan da. Horren gainetik Grezia eta Ermania baino ez daude. Murrizketek batez ere eragina izan diren gazteengan. 25 eta 34 urte arteko langileen soldatak 5,5% jaitsi dira termino errealetan. Soldatek ekonomiaren hazkuntza baino motelago evoluzionatzen jarraitzen dute baita Euskadin ere. Guri se situó en 25.571 euros brutos anuales por trabajador. Sin embargo, únicamente en el caso de Euskadi, junto con Madrid, Navarra y La Rioja, se dio una bajada del salario medio en 2015, según los datos del INE, pues bajaron un 0,8%. De hecho, el descenso vasco fue el mayor del Estado, salvo el riojano, de menos 0,9%. En otras palabras, el poder adquisitivo de los sueldos vascos se ha reducido un 2,2% en el último año, y si se compara con 2015, los asalariados vascos disponen de 520 euros anuales menos para gastar. Y este modelo se ha consolidado de modo que los nuevos entrantes en el mercado de trabajo lo están haciendo con un descuento en sus salarios del 25% con respecto al resto de trabajadores, brecha que se ha aumentado en los últimos años. El actual modelo salarial del Gobierno del Partido Popular está impidiendo que el progreso económico y social se extienda a la mayoría de la ciudadanía y pone en riesgo la propia recuperación económica, en la medida en que imposibilita la normalización del consumo de los hogares, que aún se encuentra por debajo del nivel previo a la crisis. Es, por tanto, un objetivo prioritario romper la dinámica instalada en España de bajos salarios, precarización y aparición de trabajadores pobres, y dar paso a un nuevo modelo de salarios decentes en nuestro país, basados en un reparto más justo de la productividad. Desde Euskadi, diversas han sido las llamadas realizadas por sindicatos e instituciones en relación a que ahora es ya el progreso económico y social se extienda a la mayoría de los ciudadanos y ciudadanas en forma de aumentos salariales. Por ello, el Grupo Municipal Socialista del Ayuntamiento de Getxo presenta para su consideración y aceptación por el Pleno Municipal la siguiente moción, instando al Gobierno de España a, primero, favorecer incrementos salariales anuales en los acuerdos entre patronal y sindicatos para lograr que en 2021 los salarios hayan recuperado el peso que tenían en el reparto de la renta en el periodo previo a la crisis. Específicamente, proponer un incremento salarial entre el 2 y el 3% en 2018 y entre el 2,5 y el 3,5% en los años sucesivos, 2019, 20 y 21. Segundo, consensuar con los sindicatos un incremento gradual del SMI hasta alcanzar los 1.000 euros mensuales en 2020. Tercero, derogar la reforma laboral con el fin de poder recuperar el poder de negociación de los trabajadores. Cuarto, reforzar el principio de causalidad como única justificación de los contratos temporales, junto a un refuerzo de la inspección de trabajo, para que dichos contratos sean realmente una herramienta transitoria y excepcional, así como tomar medidas para eliminar los fenómenos de precarización de los falsos autónomos y todas las nuevas formas de superexplotación laboral.
Quinto, poner en marcha un plan de choque para los jóvenes con medidas específicas como la promoción del contrato de relevo y del contrato en prácticas, así como una nueva regulación de las prácticas no laborales. Séptimo, tomar medidas concretas contra la brecha salarial de género, como la aprobación de una ley de igualdad laboral que, entre otras cosas, establezca la obligatoriedad de que los salarios de todos los empleados, así como su modalidad de contrato, sean de conocimiento público. De este acuerdo se remitirá copia a las Cortes Generales, así como a la Presidencia del Gobierno. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez, barkatu. Transakzio bat nahi aurkeztu nahi dozuela. Gutxiko diogu gukekoei, ze bestela eztabaida zabaltzerakoan hobe jakitean zertan bai. Bai, irakurreko diozu. Vale. Muchas gracias, señor alcalde. Buenas tardes. Eskerrik asko alkate jauna, arratsaldeon guztiei. La enmienda a la moción del PSOE. Zuzenketa aipatuko dut. Socialista sobre el modelo salarial y un nuevo pacto de rentas. Eta zehazki proposatzen duguna 187. puntuan aipatzen den mozioan, proposatzen duguna da 3. puntua aldatzea eta gehitzea 3. 12. bitartekoan. 3. eskatzen dugu indargabetu 2010 eta 2012ko lan erreformak horrela berreskuratzeko urratu zitzaizkien eskubide guztiak. 8. puntuan KPI-aren urteko igoera zehaztea pentsioetan. 9. indargabetzea Espainiako Konstituzioko 125. artikulua. 10. neurri zehatzak hartzea merkatu finantzieroetan, lurrekoan eta etxe bizitzarenean neurri zehatzak zehazteko pertsonen errentei eragiten dietelako. Eta 11. zehaztuko genuke eguneratzea DSB-aren eta LAGS-aren kopurua, hasieran zegoen bezala, eta 12. kopia ematea Eusko Jaurlaritzari, Gorte Orokorrei eta Gobernuko Presidentziari. Zeharkako proposamen horri baietza edo ezetza ematean, Teresa Escalante. Aceptamos la enmienda de GUC, pero no bai, vamos a aprobar. Onartzen dugu... Barkatu, ¿aceptamos la enmienda o no aceptamos la enmienda? Que agradecemos, perdón, pero no la vamos a aceptar. Eskertzen dugu zeharkako zuzenketa, baina ez dugu onartuko. Ibon Rodríguezek nahi zuen hitzartu, zurea da hitza. Bai, bueno, ja gabon esango dugu. Duela 2 urte, udal osoko bilkura honi, 1.200 euro aldarrikatzea proposatu genion, eta zuek ezesko bozuek zenioten, alderdi sozialistak. Are gehiago, hitzetan proposamen hura eta demagogikoa zela esan zen digun. Eta horrein honakoa ekartzen diguzue. Agian ez duzu egoratu nahi, baina taldeak orain gogoratu taldeak margarren urtea eta bakarren urtean Zapatero presidentean zara jarri zenutela lan erreforma. Merkilen kaleratzea merketzen greba orokor bat eragin zuena langabetuen gaineko areagotzen zuena lan erreforma hura. Agian ere ez duzu abuztu batean alderdi popularrarekin konstituzio aldatu zagoitela 5. defizitaren dela inposatu zenioela erakundik ezberdinak egin politika sozialak egiteko aukerak murriztuta neoliberalismoaren jaikoari men eginez. Agian ez duzue kontua izan nahi Madrileko gobernuan izan zaretenean hemen eskatzen duzuena gai izan zaretela eta ez duzuela egin. 2016. urtean adostu zenuten soldataren igoera 52,6 euro. Toda una fortuna. 706 eurotan geratu zen gutxieneko soldata Espainiar estatuko sindikatuek
une hartan, 800 euro eskatzen zuten. Zuek, iaia, 100 euro gutxiago adostu zenuten. Ikusten duzuenez gauza asko dago gogora ekartzeko, eta zuei ahaztu egin zaizkizuen. Horazean ari zarete, gure ustez, estatuan, bapatean ezkerrekoa zarete, bapatean ezkerrekoa beste ezkerrekoak, bapatean gauzak egite dituzu ezkerreko itxura emateko, baina aldi berean gero, Ciudadanos eta PPren eskutik zoazie. Eta hortik ezin da ezkerreko itxurarik egon. Hauek ez dira eskuina, dira ultraeskuina eta ultraliberalak. Beraz, zeuek ikusiko duzue, Madrileko itxurakeriak zelan doazen, baina ona ekartzea ez da oso lagungarria. Eta atalka bagoaz, lehenengo puntuan eskatzen duzue langileen eta patronen arteko egoerak erraztearena. Galdera da, zergaitik ez duzue zuek egiten hori. Adibidez, amengo kontratuan, udal honetan gobernua zaudete. Edo Eusko Alderdi Jeltzaleko Eusko gobernuan, Euskadiko gobernuare bazaudete gobernuan, egintzazue, erraztu zazue, negoziazioak bide horretatik, gobernua zaudeten tokietan, Madrid gauzak eskatu beharrean. Eskasa da eskatzen duzuena 1.000 euro 2020 garren urtean, guk 2.100 euro eskatu genituen. Eta udalak hori errealitatea egiteko edo eta bultzatzeko zer egin zezakeen plazaratu genizuen, eta zuet demagogia zelakoan, baina okerrez banago ere, Eusko Legebiltzarrean proposatu genuen, pentsioak osatzeko ekimen bat, 1.080 eurotan jarri behar ziren pentsioak, eta zuek ere etzen dutela hori babestu. Orduan, lan erreforma ezabatzea, zuek hori egiteko almena izan zen dutenean, eta egin zenuena izan zen lan erreforma ezarri. Ezabatu beharrean, ezarri zenuten, 2010 garren urtean. Kontratu desberdina bultzatu zenuten, lan erreforma horietan sortu zen jornada erdiko kontratu famatua, pobrezia ahalbidetzen duena, orain langile pobreak eragin dituen kontratu dietarrikoak antze sortu ziren. Zeuek izan zenituen gazteen aldeko neurriak hartzeko eta zenituen hartu, zeuek izan zenituen berdintasunaren kontrako legia egiteko almena, eta ez zetuen ezen bata bestearen atzen. Eta berriro ere, Gasteizen gobernuan zaudete, Gasteizen badaude, almen batzuk, eskuntza batzuk, erabilitzazue horiek, ona ekarri beharrean, Madrili eskatu beharreko ez da gizar. Gu egiazateko ez gaude Madrili begira dugu genuke, gure lan harreman esparru propia aldarrikatu, gure enpresa propioak izan, eta seguro ez direla mendik Andrade kontrako ameatzatu arren, soldata duinak lortzen latatu gure esparru propioa erazune dugu, ez Madrilen menpegonez, eta beraz, nik eskatuko nizueke, zoen norabidea beste bide batetik bidea, hemen zeueko aukera izan dituzuen proposamenak ona ekartzea, Madrileri eskatzeko, Gasteizen gobernuan zaudetenean, gobernuan negozaren denean, arraros amar, ez eskomoskoa emango dizuegu. Esker, beste norbaitek, Susan Andoio. Eskerrik asko. Alderdi sozialistak aurkeztutako mozioan datu ematen diren sustatu alderdi popularra harridura, saladura, amargura eragin ditu honelako mozio bat eta gainera maila estatalean proposatzea eta 95. artikuluaren aldaketa proposatzen da edota kaleratzen merketzea eragin zuen erreforma aldatzea, baina gero ere proposatzen du besteak beste aldaketak egitea. López jauna izan zen Euskadin lehenbiziko murrizketak eragin zituenak errenta bermeetan. Hemen, kasu honetan ez du
kontuan hartzen errenten inpaktua berak deitzen duen bezalaxe. Eta ezin dugu ahaztu Eusko Jaurlaritza saiatzen ari dela pobreziak kriminalizatzen, neurri oso zorrotzak jartzen eta informazioaren gardentasuna zailduz dirulaguntza sozialei dagokienez. Hemen dauden alderdi guztiei gogoratu nahiko nieke zehazki diru laguntza jasotzen dituzten herritarren gehiengoak zehazki DBS-ak hartzen dituztenak emakumeak direla, adin jakin batekoak eta geizki pasatzen ari direnak. Hemengo alderdiei eta beste batzuei ere esan nahi diet, inork ez duela proposatzen etxe bizitzaren zoruari eragiten dion, ezer edota denon egoera ekonomikoari eragingo dion zerbait. Hau guztiak partxeak baino ez dira, arazo handien gainean egiten direnak, eta honek ez du ezer aldatuko gaur egun estatuan eta zehazti gure udalerrian. Bai, Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Partido Popular va a votar en contra de... Alderdi Popularrak honen aurka bozkatuko du, errenten hitzarmen edo itun hau, Alderdi Sozialistak proposatzen diguna, berez gogorra izan baldin bazen 3 milioi pertsona baino gehiago bidaltzea eskerrak langabezira, are zailagoa da edo gogorragoa da lan aurkitu ez dutenei neurri zehatzak jartzea. Langabezian daudenak gure lehentasunari dira eta zuek indargabetu nahi duzuen lan erreforma da neurri eta emaitza onak ekarri dizkion Espainiari. Zer nahi duzu eskerraren neurrietara itzultzea 1500 lan galtzen ziren garaian. Gaur egun 500.000 lanpostu sortzen baldin badira urtero. Soldatak igo behar direla? Bai, ados, hori da gure ministro andereak esaten duena. Ha recomendado a los interlocutores sociales cerrar un acuerdo. Eta bitartekari sozialei eskatu die negoziazio eta akordio bat egiteko, baina errespetu izan bereiekiko. Gobernuak ez ditu zehazten soldatak, ez ditu oposizioak zehazten. Eragile sozialak dira, zuek badakizue, alderdi sozialistakoek, eta zuen kontraesanetan erortzen zarete negoziazioa sustatu nahi duzu eta gero esaten duzu zenbat igo behar diren soldatak. Eta bide batez, goguratu eta errespetatu behar dugu eragile sozialen lana langileek 3 urte daramatzatelako igoera neurtuekin eta horrek erosalmena handitu die. Badekizuen noiz hasi ziren indargaltzen 2008an. IPC-ak bera egin zuen, besteak beste, eta orduan etzen duten begiratu edo etzen duten esan soldatak igo behar zirela. Prekarietateari buruz hitz egiten duzue, kontratazio definitua igotzen ari da, 4 espainoletik 3 badute kontratu indefinitu bat, eta aipatzen duzuenean erreforma egin behar denean, gogoratu nahiko nuke, alderdi sozialistak egin zuen erreforma larragoa markalako kontratuak bestera, asko hobetu dira emaitzak. Ankordukoekin hitz egiten duzue soldatak igotzea. Aipatzen duzu gutxieneko soldatak eta esaneko nuke gobernu honek sortziko egoera eragin diola besteak beste gutxieneko soldatei eta bai zuekin akordioa eginez noski. Gaztei buruz hitz egiten duzue, baina zuek egin zenuten ikasleentzako kontratu bat, babes kobertura sozialik, estaldura sozialik, zuek igozten duten 15-tik 50-erako igoera gazteen langabezia. Eta orain 15 puntu bera egindako lan kopurua areagotu egin da, eta 93% lanalde osoko da. Beraz, alderdi sozialistako jaun andereak ez dizuegu babesik emango mozio honetan. Santiago Sainz, zurea da hitza. A nosotros nos parece una iniciativa interesante, pero... Ekimen interesgarri iruditzen zaigu, baina ez dugu partesteko modua hau hain zuzen ere diputatuen kongresuari baitagokio eta ez Getxoko udal osoko bilkurari hori hasteko. Eta bestetik,
soldaten desberdintasunak aipatzen direnean, eta hori alderdi popularari eskertu behar diogu, esan nahi dut ere, adibidez, ez aipatzea 2010ko funtzionarioen 5% murrizketak eta 2011ko izozteak Jose Luis Rodríguez Zapatero presidentearekin eta gero erosahalmena aipatzea, iruditzen zaigu barre egitea kolektibo horri. Proposamena zehazkia aztertuta, zalantzak sortzen zaizkigu, lehenbizikoa alderdi popularraren lan erreforma indargabetzeari buruz iruditzen zaigu, baina zer esango genuke Zapatero presidenteak egin zuen horri buruz? 5 milioiko langabetuen kopurura eraman gintuena, hori da zuen eredua, langabeziaren eredua, zalantzak sortzen zaizkigu laugarren puntuari buruz, kausalitate printzipioa nola erabiliko duen aldi baterako kontratuei buruz. Horrek arduratu egiten gaitu eta deigarri egiten zaigu PSOE bezalako alderdi batek hori iragartzea. Ciudadanosetik langileen arteko bereizketa gutxitu nahi dugu, prekarietatea eta denborak gutxituz. Ez ditugu bigarren mailako langileak sortu nahi dugu kontratu eredu bakarra, goranzkoa, garapen eukiko duena, azten joango dena, langileen aintzinatasuna eta langileak kaleratzen dituztenei penalizazioak ezarriz eta egiten ez dutenei bonifikazioak emanaz, obariak. Beraz, 7. puntuan, adibidez, iruditzen zaigu hobetu bentzen ditzatekela, beste iruditzen zaigu soldata arraila bat dagoela, baina hori diputatuen kongresura eraman behar da, eta ez duna ekarri, eta azkenik beraz, abstenitu egingo gara, eta ezin dugu honelako testu baten aurreka botoa eman, badaudelako zenbait gai kontuan hartu beharko genituzkenak lege esparru bat erreformatzerakoan. Beraz, iruditzen zaigu hau diputatuen kongresuan aurkeztu beharko litzatekeela, eta ez hemen, eskerrik asko. Beste norbaitek, Turben. Bai, horretik esan da, argudioari eutziz, uste dugu gai hau beste foro bat idagokiola, zuzen ere estatuko gorte, eta beraz, uste dugu dala, berton berdala, eta ez pleno aremengo pleno abstentungo gara. Beste norbaitek. Teresa Escalante, zurea da hitza. Ordenean hasita, Bildu ordezkariari ez dut ulertzen zergatik aipatzen duzun zuek hemen eskatzen zaien enpresei pleguetan zehaztea ze baldintza jarri behar zituzten, hori ez dago osoko bilkura honen eskumena eta ideia demagogiko izatetik harago agerian geratu zen etzela hemengo eskumena eta horrek segurtasun juridiko eza eragingo zuela besteak beste eta ezin genuen hura onartu. Bigarrenik, esan nahiko nuke, iraganera itzultzea inbeste gustatzen zaigunez, 2008 eta 2011 bitartean soldatak igo ziren Europako Batasuneko gainerako herrialdeen gainetik Portugal kenduta 2012 urtearen bukaeran Espainiako soldata bataz beste 16% bat igo zen krisiaren garailatzenean. Milioi bateko lanpostu kopuru bat suntsitzen ari ginen bitartean. Uste dut, erraza dela baieztapenak egitea, aldarrikapenak egitea, norbait dagoenean boterearen estraradioan, uste nuen Zapateroren erreforma aterako zela, Zapateroren erreforman ez zait iruditzen orain asko sakondu behar dugunik, baina ez zen inondik inora ere izan kaleratzearen merketzea, eragin zuen mekanismoen aldaketa bat, eta kaleratzearen kalte
ordainean 33 beharrean Infogasak 8 ordainduko zituen eta enpresako 25, no notó la diferencia, no percibió la diferencia. baina langileak ez zuen desberdintasunik antzemango. En fin, a ver, no, tengo un poco lío con lo que Bueno, les ha dicho. nahaztu egin dut nolabait esan den guztia. Orduan, Eusko Jaurlaritzatik sustatzea sindikatuekin adibidez hori lehentasuna izan da. Diálogo social, una prioridad para el gobierno, no sé. Elkarrizketa soziala hori Jaurlaritzarentzat edo gobernuarentzat lehentasuna izan da. Bestetik, Al representante del Partido Popular, Alderdi Popularreko ordezkariari esatea hazkunde ekonomikoa cómo se ha gestado el crecimiento económico nola sortu den que menciona aipatzen duen hazkunde hori nola eratu den gogoratu beharko genuke. Atzeraldiak 2013an jo zuela latzen Espainia eta ez 2008an berak aipatu zuen bezala, eta hor bai barne produktu gordina asko jaitsi zen. Eta zehazki gainera nola langile kopurua ere haren abarmen bajatu zen, baina ekoizkortasuna langileko askoz gehiago igo zen, eta 28.600 mantendu zen aldiz 2008an. Ekoizkortasunaren hazkundea krisiaren hasieratik kontuan hartuta argi ikusten da Espainiako esportazioak eragin izan zuela defekeren igoera, baina horrek ez du igoera horretan oinarria. Eta zehazki horrek ez du eragin zuen langileen soldata 2008-tik. Parece que puede resumir un poco hablar de economía. Bueno, nolabait labur biltzearen buruz hitz egitea bezala, gastuak eta donostiak, ekonomiak, honekin eskartzen ditugu guztien ekarpenak. Esker. Susana Andoyo. Sí, bueno, reflexionar. Hausnartu nahi nuke, statistiko asko eman dira, eta askotan horiek esaten duten olakoak diren pertsonak batzuen tirotasun maila nabarmentzekoa da. Ez ere mozioaren parte batean esaten da Euskal soldatunek diru gutxiago daukatela gastatzeko. Nik hau irakurtzean sentitu dut irain bat zelan izan ere pertsona askorentzat 520 euro hori gutxiago dira bizirauteko, soldatak oso urriak direlako, oso basuak direlako, eta presioak gero eta garestiagoak direlako. Beraz, guk berriz ere esaten dut, abstentzioa bozkatuko dugu. Pasatuko ginateke, emozioaren alde, sozialistak, abstentzioak, jeltzaleak, Gupetxo eta Ciudadanos aurka, EH Bildu eta Alderdi Popularra, beraz, bertan behera geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 188. puntuan Ciudadanos taldeak aurkeztutako mozioa herritarrek egindako kexuak eta eskariak udal taldeetara helaraztea. Santiago Sainz. Moción para el traslado a los grupos municipales de las quejas y demandas vecinales. Exposición de motivos. Ciudadanos udaltaldeak aurkeztutako mozio herritarrek egindako kexuak eta eskariak udaltaldeetara helaraztea. Argi dago udaltalde bakoitzak bere ikuspegia duela getxori buruz eta getxok izan beharko lukeenari buruz. Hala eta guztiz ere, gauza batzuek batu egiten gaituzte udalbatza honetako kide guztiak. Adibidez, zerbitzu publikorako bokazioa daukagula eta arrazoi nagusi batekin hautatuak izan garela. Getxotarren bizi kalitatea hobetzea. Udaltalde hau ziur dago zinegotzi batek bere jarduera tasuz egiteko ezinbestekoa duela informazioa, baita informazioa eskuratzeko bide egokia ere.
Udal talde honen ustez funtsezkoa den informazioaren adibide bat herritan registratzen dituzten kexa eta reklamazioak dira. Tamalez, gaur egun, kexa eta reklamazio horiek ezaizkigu jakinarazten oposizioan gauden alderdiei. Egoera hori zuzendu egin behar da. Kexa eta reklamazio horiek ezinbestekoak baitira udalerriaren errealitatea ezagutzeko. Gainera, getxon egiten ari den kudeaketa nolakoa den ederki erakusten dute horrelakoek. Auzo bakoitzeko ustezko behar izan edota gabeziak erakusten dituztelako. Getxoko Ciudadanos udal taldeak uste du herritarrek udalean erregistratzen dituzten kexa guztiak, udalbatzako talde guztiei jakinaraztea oso onuragarria izango litzatekeela. Izan ere, horrek alde batetik udalerrian ere kalitate demokratikoa hobetuko luke eta bestetik, herritarrekin komunikatzeko bide berriak sortuko lirateke kudeaketa hobetuz. Horregatik guztiagatik honako hau adierazten diogu Getxoko udalbatza honi. Erabaki proposamena, atal bakarra udal taldei jakitera ematea Getxoko udalean herritarrek nahiz elkarteek erregistratzen dituzten kexa eskaera eta erreklamazioak. Gaur, triunfatzen ari zara, Nerea Bejarrubia. Emendakin badeko esan direntzako. Irakurriko duzu, Maite Arraiza. Ciudadanoseko askariaren mozioaren kexa sistema horretara eta urlana datorrela kexa sistema horretan asko dagoela aipagarria da horren inguruan eztabaidatzean ez direla aintzat hartzen telefonoz jasotzen diren kexela eta honako ordezkapen emendakina proposatzen udalak herritarren kexa jasotzeko eta herritarreko prozedurak berrazterko du eta organizatzeko bide horretan bereziki kexak aurkezteko dira guztiak hartuko dira nola erregistros, emailez, telefonoz, sare sozialez eta dauden beste bide guztietan jasotako kexa guztien erregistroa jasoko duen aplikazioa antolatuko dudala bertan kexak noiz egin zer esaten zuen, noiz eman zitzaion erantzuna eta zer erantzun eman zitzaion jasoko herritarrek eginiko kexei txikitzeko aukera izango dute. Hiru aipatazio hori kontsultatu ahal izango dituzte udal talde politikoek zein herritarrek beti ere egiten diren ekimen guztiak bat etorri behar dute datuen babeserako lege organikoa eta bestelako legeekin. Eta lau guztia martxan jarri arte udal gobernu taldeak prozedura bilakatuko du herritar eta elkarteen kexa eta eskaeren berri udal talde guztiei emateko. Ciudadanosi egokio zitza baietza matea. Onartzen duzue zuzenketa. Beraz, horrela geratzen da mozioa. Jarraitzen dugu eztabaidarekin. Susana Andoyo. Nosotros vamos a votar a favor de esta... Alde bozkatuko dugu. Muy bien completada por el grupo... EH Bilduk oso ondo osatu duelako mozio hori. Ados gaude. Deseosos de que toda la información nos llegue... Eta informazio guztia etxea gustatuko litzaiguke ahalik eta gardenena izateko. Izan ere, udalak eta tokiko erakundek informazio guztia eman behar dute. Eta eskatzearen proposamenak ere ezagutzea gustatuko litzaiguke. Badakigu gobernu taldeak proposamenak jasotzen dituela eta gero taldeak ez ditugu horiek ezagutzen. Beraz, alde bozkatuko dugu bai. Koldo Iturbe. Koldo Iturbe. Nik uste dute Santiago aurkeztu duen mozioa gaur, hori naberaztuta EH Bilduren ekarpenekin, lehengo eguneko informazio batzordean sustatu zala, honen inguruko eztabaida. Bueno, guk ez diogu ezetz borobila emongo zure mozioari, nahiz eta beraztuta egon. Uste dugu, bueno, espanago oker, 6 hilabeteko txosten bat aurkeztuko zaizue, hemetik aurrera, akuesen laburpen batekin, egindako akuesen laburpen batekin. Oker espanabil, nik uste dut gardentasunak neurtzen dituen arauak inondik inora ez duela eskatzen
horrelako akuesen gardentasuna edo zoi helaraztea, baina dana dala, zu, Santi, Romeko lantaldean zaude, lantalde horretan honetaz hitz egiteko aukera badago, parte hartzeren zer guzti horretan, parte hartzeren atal guzti horretan, eta guk prest egon gineteke bertan horretaz hitz egiteko, inongo arazorik gabe. Beste norbaitek? Bosketara pasatzen gera beraz, mozioaren alde. Guk getxo EH Bildu Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak beraz onetsita geratzen da mozioa, eta mozioekin amaitzen dugu, oker ez baldin banago, eta galde esken esparruan sartuko gineteke kasu honetan zinegotzi dagokie alkateri zuzentzea nahi baldin baute, galde edo eske eren bat. Edo bestela amaitu txat emango genuke osoko bilkura. Paola Mieba. Bai, eskerrik asko. Por curiosidad me gustaría saber quién Bitxikeri bezala, gustatuko litzaidake jakitea nork neurtzen du moderatzailea 2 minutuko txanda zeneukalako eta 5 minutuz hitz egin duzulako. El moderador, según el moderatzaileak municipal es el alcalde, udal araudiaren arabera alkatea da, parte hartzeko aukera daukazu, eta lantalde horretan barne araudia aldatzeko proposamenak egingo dira, baina erabaki duzue, bertan ez parte hartzea. Beraz, lantalde horretan egin daitezke proposamenak moderatzailea moderatzeko. Hala ere, esan nahiko nuke, moderatzailea askotan, eta gehienetan oso malgua da bozera maileekin, eta zu horietako bat zara, eta denbora neurtzean oso malgua naiz. Normalean, zuk bikoizten dituzu esarritako denborak bigarren eta hirugarren txandetan. Beraz, nahi baduzu, hemendik aurrera zorrotza izango naiz, eta barneko araudi organikoa guztiz beteko dut, eta 2 minutuko txanda hori zorrotz beteko dugu. Eta horrela, araudi organikoa beteko dugu. Uste duzu hori dela egokia? Es un ruego y una pregunta, esto no es un debate. Galdera eske bat da, ez da eztabaida, baina hau da esaten dizudana. Zuk aukera daukazu bozera maile bezala, lantaldean proposamenak egiteko, eta ez duzu parte hartzen, ez duzuelako nahi, eta bigarrenik, nik uste dut, argi eta garbi erakutsi dudala malgua naizela denborari dagokionez. Baina bestela, zorrotza izango naiz. Eskerrik asko, amaitu txat ematen dugu osoko bilkura, eta auzokiei dagokie txanda, dakizuenez aukera deko zue hitzartzeko, eta alkateari, eta bakarrik alkateari, horrela esaten du barne araudiak, bideratzeko galde edo eskeren bat. Horretarako da txanda hau, eta horretarako beti egiten dugu aurretik, eta tartetxo bat egin baino lehen galdera bat, ea ber nork nahi duen hitza hartu, ze gero, orain ez baldin baduzu esaten, gero ezin izango duzue hitza hartu. Beraz, norbaitek nahi baldin badu hitza hartu, altza mesedez eskua, eta bai esango dizuet, talde batein izenean etortzen baldin bazarete, hobedela bozeramale bat bakarrik hitza hartzea, ze gai berberetaz ez gara arituko. Beraz, taldean etortzen baldin bazarete, batekin nahiko litzateke zuen galdeak edo eskeak bideratzeko momentuan. Beraz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pertsona hitza hartzeko, eta esandakoa, taldean etortzen baldin bazarete, batekin nahikoa izango litzateke, beraz, ikusten baldin badut beste bat talde berberaren izenean edo gai berberaz hartzen baldin badu hitza, neurriak hartuko nituzke. Hartuko ditugu 10 minutuko tartea, hitza eman baino lehen. Mila esker. ¿Puedo levantarme de golpe?
Beraz, hasiko gara esandako 7 pertsona horiei hitza ematen, eta beraz, zaitezte, mesedez, lehenengo nik eskatuko nizueke izen eta bizena ematea, eta talde baten izenean baldin bazatozte edo pertsona. Andutz Zulaika eta... Barkatu? Andutz Zulaika. Anduz? Andutz. Anduz. Tesetaz, bai. Vale. Eta nire izenean nator. Beno, aurrekoan amaitu zen duen plenoan nire galderan ostean, erabaki zen duen jendea zegoen arren galderak egiteko ez itxitea aukera hori. Eta gainera nire galdera esen duen erantzun, saiatu zinen beste bide batetik joaten eta zuzenez erantzuten. Egin neutzun galdera bat akuiferoen inguruan, eta gurako neuke oraingoan zintzotasunez erantzutea. Esan neutzun hori, tozun landan, badagoela akuifero oso garrantzitsu bat, eta obrak egiteko ez dala egin inongo ingurumen txostenik, eta kontuan hartuta, udalerri honetan egon diren arazoak uholde gaz, ia horrek ez dutxuen arduratzen. Eta orain gura neuke, erantzutea benetan, esan barik asko inbertitu dala gobelako arazoa konpondu nahian, eta kontzentratu zaitezen edo zentratu daizun erantzuna tozuko akuifero hortan. Ez gobelako ibaian. Eta hori da. Eskerrik asko. Anduz, galdera bat bakarrik. Nik bideratu dizut edo murriztu indizut zure galdera egiteko momentuan zertaz egin behar duzun galdera? Ez, ezta? Orduan, zer dela eta zu murriztu edo mugatu behar duzu nik nire erantzuna. Zuk askatasun guztirez, aipatu duzu eta formulatu duzu zure galdera, eta nik askatasun guztiz erantzungo dizut. Orduan, mesedez, ez mugatu nire askatasuna. Nik erantzuteko momentuan esango dut esan nahi dudana. Zuk galdera egiterakoan esan duzun bezala, esan nahi izan duzun guztia. Orduan, mesedez ez mugatu, askatasuna denentzako. Orduan, akuiferari buruz, ez dagoela ingurumen txostenik, nik esaten dizut, obra hori martxan jartzeko momentuan, legalitateak exigitzen dituen txosten eta parametro, eta exigentzia guztiak bete egiten direla. Eta zuk ez baldin baduzu hori nerekin konpartitzen, badekozu bide guztiak egiteak sartzeko eta salatzeko ez baldin badira horrelako exigentzia legalik eta horretarako badaukazu bideak. Izatez, tozun egon dira epaitegien aurrean salaketak jarri dituztenak eta eskatu indituztenek epaitegien baimenak azken batean adibidez desalojoak egiteko. Beraz, zalantzak baldin badituzu, galdetu, zure eskumenan dago noski. Eta zalantzak konfirmatuak izaten baldin badira zure aldetik, elegitea jarri edo idatzi bat aurkeztu behar den lekuan. Ze, susmatzen dut, dakizula, udalonek ez ditula obra horiek garatzen ari. Udalonek ez ditu obra horiek garatzen ari. Obra horiek, Bizkaiko patzuergoak, garraio patzuergoak, bultzatutako obrak dira eta jaularitzak garatzen ari dira. Jaularitzatik. Beraz, junzaitez edo patzuergora edo jaularitzara, eta zure zalantzak aurkeztu. Eta bai aipatuko dizut, Gobela ibaian egindako obrak nola ez, arduratuta nago, nik. Egon gara, 2008an pairatu egin genitulako uholde horiek, eta noski aipatuko ditu dela Gobelan egindako obrak. Ze ez daki zuretzako, baina niretzako eta bertako ibaitik hurbil dauden auzokientzako obra horiek oso importanteak izan dira. Hain zuzen ere, obra horien bitartea segurtasun maila handitu indelako. Eta lo egin dezaketalako orain lasaiago. Zakezu bizi edo pairatu zenituen 2008ko uholdeak, nik egon nintzen bertan, eta ikusi nun nola pairatu, sufritu, egin zuten bertako auzokidek. Orduan, zuretzako, ez dakit, baina niretzako bai dela ardura. Eta bai dela garrantzitsua azpimarratzea obra horiek egin direla. Eta bertan sartuak izan direla ia 30 milioi euro. Jaularitzaren aldetik eta gero udalaren aldetik. Niretzako importantea da hori. Beraz, noski gaudela eta nagola arduratuta uholdeekin. Eta hori dela eta 2008tik
guztien lanari esker, auzokideen lanari esker ere, ze horretarako antolatu genuen batzorde berezi bat nun zeuden auzokideek, martxan jarri dira obra horiek eta egin dira. Eta hori niretzako oso importantea da. Ez bakarri niretzako, guztientzako eta auzokideentzako. Bale? Beraz, nik uste dut erantzun dizula. Urrengoan mesedez, bai. Hola, soy Ibon. Ibon naiz. Soy un vecino de ahí de Tosu. Eta Tosuko auzokide bat naiz. Nire izenean hitz egitera nator. Labur, hitz egiten dut, galdera egiteaz, alkateari eztabaida zaielako gustatzen, esarriko naiz, egin bezain lasterake, jostaki jakitea, edo alkaldeak, edo municipaleak, edo zinegotxiren batek, bitartekaritza lana egiteko asmoa daukan Tosuko auzian. Kanpalekuan, izketakide bezala dauden pertsonak laguntzea pentsatu duzue, haiekin eztabaidatzea pentsatu duzue, ikuste du kontuan hartu behar dela euren iritzia. Gure etxeen atean daukagu ertzaintza, eta guk auzokideek egiten dugu bitartekaritza, eta natarifatuko letxedake, pertsona batzuek bitartekaritza hori egitea. Eta gaitzia da gukeko eta EH Bilduko zinegotziak izatea bertan egon diren bakarrak. Mi esker, erantzutea eskertuko nizuke. Eskerrik asko galderagatik eta eskerrak ematen dizkizu nire iritzia emateagatik, baina niri ez zait gustatzen edo gustatzen zait eztabaidatzea. Nik ez daukat arazorik eztabaidatzeko, gonbidatzen zaitut ona etortzera, bil gaitezke, zu eta biok edo beste batzuk bil gaitezke, eta nahi duzuenari buruz hitz egingo dugu. Baina udal araudi organiko bat dago eta udalaren funtzionamendua arautzen du. Eta osoko bilkuraren funtzionamendua ere arautzen du. Eta horrek esartzen du auzokide galdera bat egiteko aukera dutela. Galdera edo eskea. Beraz, ez da alkateak eztabaida ez duela nahi, baizik eta udal araudi organikoak hori esartzen duela eta alkatea da moderatzailea. Hori da lehenengo gauza. No, pero te estoy aclarando por qué... Argitzen ari naiz, zergatik dan horrela. Eta zuk esaten duzu niri ez zaidala gustatzen eztabaida, baina bai, gustatzen zait eztabaidatzea. Baina hau ez da horretarako lekua. Eta nahi duzunean etor zaitezke nire bulegora irekita dagoelako. Pero has formulado alguna cuestión, has valorado que solo los concejales... Esan duzu, gukeko eta EH Bilduko zinegotziek bakarrik jardun dutela modu egokian. Hemen eztabaidatu egin da. Eta Ibarbengoako metro geltokia aipatu da, eta aparkaleku horren inguruan hitz egin dugu. Talde bakoitzak bere iritzia eta bere jarrera adierazi du, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak kudeatzen du alkatetzatik Getxoko udala, eta egia da, ez dela udala obra horiek egiten dituena, eta udala ez da horiek egikaritzen dituena, naiz eta udala aipatu denbora guztian, eta naiz eta obra egiten esari, ez da kasualidadea. Aunque no sea, lo hemos dicho por activa y por pasiva, apoyamos ese aparcamiento disuasorio. Hala ere, obrak egiten ez ditugun arren, aparkaleku horren alde gaude, eta 7. geltokiaren alde gaude. Hortik aurrera, izketakideak daude hemen, Getxostarrak daude hemen, eta 2015ko hauteskundeetatik aurrera, eta 2015ko hauteskunde programan jaso genuen EAJaren programan Ibarbengoako aparkaleku hori, eta hori da guk herritarrekin daukagun konpromisoa, eta beste talde batzuek ez dute proposamen hori babesten. Beraz, nik ulertzen dut, aipatutako talde horiek bertara hurbiltzea eta aldarrikatzea, babestea, sustatzea, parte hartzea, eta laguntzea. Eta proposamen horretan parte hartzea eta aparkalekuaren aurka agertzea demokratikoa da, posiblea da, eta zilegi da. Zilegi da ere, programa elektorala eren arabera hautatuak izan garenok ere, gurea defendatzea da. Izan ere, 2016an hauteskunde programa orokorrean eta legebiltzarreko programa horretan aukeratu ziren pertsonek, jarduera eta programa eta proiektuari jasotzen dituenak, ados egotea azpiegitura hori egitearekin izan ere, azpiegitura hori egin eta sustatzean alde gaude. Ez bada hori egiten uzten, ari da gehiengoaren irizpidea, izan ere
gehiengoak erabaki du hori sustatzea hauteskunde programa bozkatzean. Hortaz, jarrerak argi daude. Azpiegituraren aurka daude pertsona batzuk eta kide batzuk, eta talde batzuk eta beste batzuk alde. Eta azpiegitura hori egikaritzen ari da. Esan nahi duzue, egikaritzen ari den erakundearekin hitz egin beharko duzue, baina udal gobernu bezala horren alde gaude. Bitartekaritza nahi baduzue, egikaritzen ari direnekin hitz egin behar duzue, udala ez delako hori egikaritzen ari dena eta daukaskumenik hori egikaritzeko gainera. Perdona, mi servicio, el servicio a la ciudadanía es mejorar la calidad de la ciudadanía y nosotros entendemos que esa estación y ese aparcamiento supone una mejora sustancial de la mejora de vida de la ciudadanía. Horrela bai, hobetzen da nabarmen herritarren kalitatea. Beraz, esaten dizut berriz ere, zuzen zaitez obra egikaritzen ari denari. Hau da, partzuergora edo Eusko Jaurlaritzara zuzendu. Haiek direlako obra egikaritzen ari direnak. Pero es que el ayuntamiento no tiene Udalak ez dauka eskumenik hori egiteko eta ez da obra egikaritzen ari dena. los representantes de la ciudadanía Getxoko herritarren ordezkariak hemen daude, udal eskumenekoak diren kontuak kudeatzeko eta beste ordezkari batzuk daude, supramunicipal o al ámbito nacional. udalaz gaindiko kontuak kudeatzeko eta hori da Eusko Legebiltzarra eta Getxoko legebiltzarkideak daude bertan eta udalaz gaindiko beste erakunde batzuk daude eta beste hizketakide batzuk daude Eusko Jaurlaritzan, Eusko Legebiltzarrean edo partzuergoan, garraiobide partzuergoan. Beraz, mesedez, hitz egin ezazu obra egikaritzen ari denarekin. Bueno, yo lamento no poder responderte lo que quisieras. Sentitzen dut, ez dudalako eman, zuk entzun nahi zenukeen erantzuna. Nik uste dut erantzun dudala. Agian ez dut erantzun, zuk entzun nahi duzun erantzuna, baina erantzun dut. Barkatu, pertsona gehiago daude hemen, hitz egiteko, eta vamos a dar, por favor, la palabra a quienes también quieren tomar. Eta haiei hitz egiten utziko diegu. Norbaitek hitz egin nahi du? Ez dago, zer egin. Ez dago. Pasamos al señor... Bai, zu. Ni Odi Marquez Rodríguez naz, ni izan berbaiten nator. Eta zuren aipatu dozu, hori zenan Getxoko udalak 30 milioi euro gastatu zituen uholdetarako infrastruktura eratzeko. Eta orduan zu, zu ZTB-ko bokala zara, orain ZTB-a zugaz erikusirik ez daukan zeo zerrez aurkeztu duzun arren. Orduan zer gaitik babestu duzuzuk infrastruktura, Tibarrengoko parkiaren infrastruktura, jakinda hor, akuiferoak dauzela, eta horrek eraingo dauela, hor obra bat egitek eraingo dauela, gehiago joetago belara, zelan, babesten duzu hori, jakinda Getxoko udalak 30 milioi euro gastatu dituela uholdeak ekiditzeko plan baten edo, eta zen edo zu eskatzen konpentsazio bat Getxoko herriaren txako. Azkenan horrek gu gabiz, Getxoko herria dabi gastatzen dirua, infrastruktura eratzen, uholdeak ekitzeko, eta aldi berean, zuok ZTB-ren bitartez, sabizie, arazo hori txartu arazten. Ordan horren aurrean, ez dakit zer esan behar duzun. Bai, eskerrik asko. Izar, ezetez mesedez. Bueno, lehenik eta bain argitza, Getxoko udalak ez ditula, 30 milioi euro sartu gobela ibaian. Nik esan dut, inbertitu indirela 30 milioi euro inbertzio hori egiten gobelaren egokitzen lanak egiteko Jaurlaritzak sartu ditu, 25 milioia eta udalak sartu ditu 6 milioi euro hain zuzen ere saneamientoko sarea hobetzeko momentuan eta azken batean saneamientok gobelan ere eragina daukalako. Beraz, hori aldez aurretik. Eta bestaldetik, lehen aipatu dut, inguru giro esparruren aldetik exigitzen diren, exigentzia legal guztiak bete indira proiektu horretan. Hori bermatuta dago espedientean. Eta beraz, berriz esaten dut, nola parametro, legalitateak exigitzen dituen parametro guztiak betetzen diren, guk ez dugu hortan ezer esaterik. Eta zuek baldin badeko zue hortan zalantzak berriz esaten dut, jartzazue mai gainean, baina jartzazue mai gainean behar den lekuan. Udalak ez baldin badu obra hori egiten ari, ez du eskumenik ez da gai hori ez tratatzeko. Jartzazue mai gainean
patzuergoaren mailan edo jaurlaritzaren mailan. Hain zuzen ere espedientea bultzatu duten entitateen mailan. Bai. Eta nik esaten dizut espedientearen arabera legalitateak exigitzen dituzten txosten eta parametro guztiak betetzen itin direla. Orduan nik ez daukaz ere esaterik. Zuek baldin badeko zue, ez zaio zue. Beste galderan bat? Bai. Buenas noches, o casi ya medias noches. Gabon edo gau erdion, laster gozari eta guzti etorri beharko dugu. Ez dakit noren den arro, baina nire ez behintzat. He tenido algunas preguntas para hacerle. Pero primero, por favor, preséntese. Alfonso Palomero Ugarte. Si viene en nombre propio, en nombre propio. Y con diferentes preguntas. Nire izenean nator eta udalerrian ikusten dituen zenbait gairi buruzko galderak dakartzaten nator inoren izenean, nire izenean nator. Uste dut nire izena bazenekitela kanpoan udaltzainek eskatu didatelako. Galdera batzuk ekartzen ditut, zuri egiteko, baina lehenbizi aipatuko nahiko nuke asko arduratu nagoen gai bati buruz. Osoko bilkura honetan atentzioa deitu didana. Deigarria da garrantzi handiagoa ematea nagusien etxeko zuzendaritza bati eta beraiekin negoziatu izanari, 7 dira, zehazki sinatu zutenak, mehatxuen ondoren, eta ez baliorik ematea 540 laguni. Hori deigarri egiten zait, harritzekoa. Harritzekoa egiten zait alkate jauna, ez kontuan hartzean nagusien etxean botoa eman dutenak aski izatea, baina 3.416 botorekin badela alkate orde. Ez da niretzat egokia eta lotxagarria iruditzen zait. Hortik aurrera, esan nahi dut nagusien etxean ikdakidala, dola 2 urte hauteskundeak egon ziren, nagusien etxean geratzearen aldekoek 60% baiezkoa eskuratu zuten, eta azkenengoetan 80% gorakoa. Oinor aurreko zuzendaritzakoa zergatik ez diete bozkarik eman bazkideek. Ez da izango geratu nahi dut den tokian. Zuek esaten duzuenean negoziatu leku aldaketa. Eta horrein egingo dizkizuet galdera batzuk eta eskatuko nizuke galdera bakoitzari ez bukaeran erantzutea idatzita daukan bezala irakurri. Udaletxoko katea lehen eskatzen duzut lehenik eskatzen behin eta gainera guztia erantzutea eta ez sermoi berarekin eskarrik asko. Respetuosos hori bai berrizia. Alkate jauna, Imanol Landa, nola ez daiteke posible gertuko bal boite, 30.000 bizale dituenak lau zarrentxe izatea eta lauak zuzenean kalean bertan. Eta getxok asko gehiago izanik izatea zaharren etxe bat erromon, beste bat 60 pertsonentzat albotan eta txikiago bat getxoko Andramarin. Nagusi horietako bazkideek erromora egin behar dute beraien bidea ekintzak egiteko ez dituztelako leku gehiago eta beste aukera gehiago. Jakineko nuke ere gobernu talde honek zer nahi duen nagusien etxeko kideak 3. solairu batera eraman nahi dituenean. Nik ezagin nahi duten kideetako asko etxean geratzea, horrek ere egiten duenarekin, familian, zenideekin egon beharko dutelako. Bigarrenik atrofiatuta geratuko direlako,
Eta hirugarrenik, pertsona horietariko asko hil egingo dira etxetik atera gabe, eta hori oso larria da. Eta bestela hitz egin beraiekin banaka, hori baitan nik eta beste askok egiten duguna. Quizá todo esto sea por la plusvalía de las famosas casas que quieren hacer. Es que ya no entiendo nada. Agian hori izango da, egin dituzuen etxeen plusbaliegatik, duela 6 urte izan genuen bileran, gobernu taldeak esan zigun, ez zenutela ezer egingo, esparru horretan, eta ze kasualitate, nik aurkezten dizut. 3 osoko bilkura aurkezten dizkizut, udaletxe honek sinatuak, eta arkitektura enpresa batek sinatuak, eta etzegoen babes ofizialeko etxe bizitzarik. Denak ziren etxe bizitza libreak. Deigarria auzokideak mugitzen hasten direnean, orduan egiten dira lako etxe bizitzak. Eta eskatzen baldin badidazu, nik aurkeztuko dizkizut berriz planoak, eta badakizuk ere izan dituzula. Getxoko alkate jaun Imanol Landa. Zu ere Eudeleko lehendakaria zara, ez baldin badut gaizki ulertu. Zergatik ez diezu galdetzen Eudeleko gainerako alkatei zer egiten duten beraien adinekoekin. Zer respetu dieten beraien adinekoei, eta non dituzten beraien nagusiak. Como ya quizá prácticamente he hablado algo sobre los mayores. Jadanik adinekoi buruz hitz egin dugunez, aipatu nahiko nizuke, Imanol Landa Getxoko alkate jauna, etzen nahikoa eraikin bat sortzea eta errekairi buruzari naiz, baizik eta beraien lur sailak ere kentzen dizkiezula, beraien eskrituretan daudenak, eta betidanik disfrutatu izan dituzte eraikin horiek. Eta zuk badakizu hori Erromon bizi izan zarelako, eta badakizu hor ibili izan zarelako, Santa Eugenia eskola horren atzealdetik, eta badakizu hori esituta zegoela, eta hanbazuen baratz txiki bat eskolaren zaintzaileak, orain ez dakit zertara datorren gainerako guztia. La verdad es que... Egia esan... No sé, quizás... Es que... Quiero decir, quizás no. ¿Por qué? Zergatik? Es que se ha construido muy atrás. Agian oso atzean eraiki da. Eta orain irtera bat euki behar duzue, eta beraz ezin duzue inauguratu ez beste ezer eraikin horretin eta horregatik lur sailak kendu behar diezue? Edo beste hitz bat esango nizun gogorragoa, baina xamurrago bat aukeratuko dut. Auzokideen bizimoduare gehiago izorratzea? Gustatuko litzaidake zure Andramariko etxea edo Armintzako txaleta halako egoeran egotea eta ea egingo zenuken. Zer erraza den gauzak egitea herritarren diruarekin. Gobernu taldeak gero eta errazago egiten du, eta Alderdi Popularreko kideekin harrituta geratzen naiz esaten dutenean aukera duzuela 2,5 milioi euro atera ditzakezula partidatan osoko bilkuratatik espasatzeko. 2,5 milioi inori konturik eman gabe. Beraiek dira populazioaren ordezkariak eta erantzun beharko diote populazioari eta boto eman dutenei. Zuk esaten duzu gehiengoa duzula eta ez da egia. Imanol Landa alkate jauna. Zure alderdiak eukizituen 13.623 boto. 24% zehazki Getxoko kasuan. Eta horrek esan nahi du oraindik oso urrun zaudela gehiengotik. Nahiko oso urrun. Baina beti hau betetzen zaizu gehiengoa duzula esanaz. Eta programari erantzun behar diozula. Eta zinegotziren batek erantzun dizu. Programa bat da. Zaidazu zure alderdiko zenbat pertsona dauden programa irakurri dutenak eta programa osorik irakurri eta onartzen dutenak. Gauza bat ez dagoelako gustatzen zaiena ez diote bozkatuko? Nagusien etxean bozkatu duten asko zure alderdikoak dira. Eta ez zuten irakurri edo agian irakurri zuten programa eta bestela
uste baldin baduzu boto gehien dituena eta zu zeu zarela, egin hauteskunde bat, ea eraikinak bota daitezken edo ez, hautetxontziak horretarako daude. Señor alcalde de Getxo, don Imanol Landa. Imanol Landa Getxoko alkate jauna. Ze behar izan zuen gobernu talde honek El suelo de la plaza Santa Eugenia. Santa Eugenia plazako lurra edo zorua altzatzeko. Lotxagarria iruditzen zait. ¿Tiene mejor el suelo? Lurra edo zorua ondoen daukan plazetako baten zorua altzatzea eta milaka euro gastatzea benetako premiak daudenean udalerri honetako familia askotan. Lotxagarria iruditzen zait, baina gauza bera esango dizut. Herritarren diruarekin gauzak oso erraza egiten dira, baina poltsikoan sartu behar ditugunean eskuak orduan arazoak. O quizás sea que se ha levantado el suelo porque había filtraciones a los garajes. Edo agian izango da lurra altxatu behar izan dela garajeetara filtrazioak iristen zirelako, agian horregatik izan da. Edo agian plaka handiagoak jarriko dituzuelako plazan heltzeko areetako karpak behar bezala eta areetako karpak erromora eramateko, ez dakit, baina zer pentsatua ematen dit. Berriz diot, zuk ez duzunez ordaintzen da, denok ordaintzen dugunez, ez dago arazo handirik. Orain beste puntu bati helduko diot. Nik ere asko itxaron behar izan dut, sentitzen dut luzatzen ari baldima naiz. Alkate jauna, Elena Coria zinegotzia, galdetu diezue zuen senidei barkatu, baina alkateari baino ezin diozu erantzun, beste inork ezin dizu erantzun. Alkate jauna eta gizarte zerbitzuen ordezkari zaren, ni naiz horren erantzule ere, beraz. Ez dakit galdetu diezuen zuen senidei gertatzen ari den guztia. Agian sorpresaren bat hartuko zenukete. Seguruenik ez diezuelako galdetu. Nik badakit zuen senidetako batzuek zer uste duten galdetu egin diedalako. Getxoko udaletxeko alkate Imanol Landa jauna. Oso deigarria da, oso kuriosoa da, azkenengo hauteskundeak izan direnetik nagusien etxeko zuzendaritzarako eta emaitzak atera direnetik gizarte zerbitzuetako inor ere ez dela harremanetan jarri zuzendaritza berriarekin, ez da presidentearekin, ez da kideekin. Are gehiago, esango nuke kasu batzuetan, eta ez dakitela esan dezakedan, baina oztopoak jartzen ari zarete oraindik nagusien etxean egin ahal izateko. Esaten duzuzuk nagusien etxean, ni bazkidea naiz, galdetu nahi dugu, ea zu kidea zaren edo, Vamos a hablar un poco, habla en primera persona en plural. Orduan, lehenengo pertsonen hitz egiten duzunez. Alfonso Palomero Ugarte, naiz eta berez nagusien etxeko kideare banaiz eta zuzendaritzako kidea, baina hemen lehenengo pertsona eta nire lehen izenean nator. Agian zuzendaritzari oztopoak jartzen zaizkio eta nik badakitzuk badakizula zeri buruzari naizten. Beste urrats bat egin dezagun. Bukaeran guztia jakingo da eta orduan goizako edo beranduko guztia jakingo dugu. Bukatzeko. Dagokidan errespetu eta kariño guztiarekin eren egun ikusi zintudan, normal agurtu zintudan, kalean ez dut inolako arazorik, hemen baditugu gure gora berak. Deigarria da, Salamankan duela ez da espaldi aurkitu nuen eraikin baten atean, hango gobernu taldeak egindakoaren berri emango dizut eta irakurriko dizut. Nik izenburu aldatu diot. Getxoko alkate agurgarri don Imanol Landa jauna ala gertuko da
alguno de esos seguruenik plakaren batean, está liderando haciendo por ahí. zu etengabe edo sustatzen ari zaren eraikinetako batean, baina El auzokideentzat municipio de Getxo, en general, oroar, y para los de Romo en particular, Getxo osorako eta erromotarrentzat, zu orain arte, Getxon egondako alkaterik txarrena zara Frankoren garaia barne. Eskerrik asko. Podemos iros por bulerías, perfectamente. Egi dezakegu txalo jotzen. Por soleares también. Señor Palomero, Palomero jauna, señor Palomero, me va a dejar hablar, que yo no le interrumpido. Palomero jauna, nik ez dizut eten hitzik, guk kalean elkaragurtzen dugu, nik ez dut ezer txarrik ez kalean ez hemen, nik eskatu dizudan bakarra da errespetua. Eta orduan, zuk hitz egin duzu, eta ez dakit 25 minutu erabili ezote dituzun, nahi zenuen esateko orduan ezin badut hitz egin, gaizkikoaz, orduan, eta mesedez ez, eten ez oztopatu nire hitzik. Bai, nik ez dizut oztoporik jarri izketan, orduan nik zu errespetatu zaitut, eta zu ni errespetatuko naduzu. Eta nik kalean eta hemen agurtuko zaitut, ez dut ezer zure aurka. Zu zara denbora luzean, con una motivación extraordinaria. Motivazioa apartekoarekin dabilena lehenengo Erromoko kulturretxearekin izan zen, gero nagusien etxearekin, eta gero jarraituko duzu, eta oso ondo iruditzen zait. Zu lanean ari zarelako uste duzun horren alde. Digamos, desde la discrepancia, zuk zure iritzi ezberdintasunetik, Erromoko kulturretxearen proiektutik eta hortik ekin zenion, eta gero nagusien etxetik, eta gero nagusien etxearen zuzendaritzan, eta zuk defendatzen dituzu zure kontuak, eta oso ondo iruditzen zait. Orduan esan dugu dezagun gure iritzi desberdintasuna oso aspaldikoa dela Erromoko kulturretxerainokoa. Ulertzen ditut txaloak. Ulertzen dut askok zenbaitek pentsatzea frankismo garaitik onarte izan duen alkaterik txarrena. Baina badakizu zer gertatzen den. Oso ondo sentitzen naiz, atzera begiratzen dudanean eta ikusten dudanean, Eusko Alderdi Jeltzaleko 3 batzokien proposamenetik 2007, 2011 eta 2015 gure taldearekin buru izan naizenean Getxon 2007an, 2011an eta 2015an boto gehien jaso zituen proposamena. Eta hori da, Getxotarren gehiengoak edo getxotarrek jarri gaituzte hemen, horregatik errespetatzen dut zuk iritzi bat izatea nire kudeaketari buruz, nik errespetatzen ditut zure kideen txaloak, baina ni zor natzaio boto bidez, demokratikoki hautetxontzietan alderdi jeltzalearen proiektua babestu zion jendeari. En esta última legislatura, ese proyecto ha sido, eta gainera, proiektu hori, con el Partido Socialista Euskadiko Ezkerra, azken legealdi honetan Eusko Alderdiaren programak, batekin Euskadiko Ezkerra Alderdi Sozialistaren programarekin, eta hor konpromiso batzuk daude, eta guk hitz eman dugu horiek garatuko ditugula. Orduan ni zor natzaio hemen jarri gaituenari, eta nire erabaki argia hori da. Susmatzen dut, agian erratutenago, zuk ez dintuzula babestu hautetxontzietan, baina hala ere babestuenak izan gara. Eta ere gehiago. Eusko Alderdi Jeltzalearen proiektua 2007an eta 2011an eta 2015an bozkatuena izan zen Erromon eta diferentziaz gainera.
al respaldo del proyecto del Partido Nacionalista Vasco en el Eusko 2007, 2011, alderdi jeltzalearen proiektuari 2007, 2011 eta 2015 que también ha recabado el gehitu Partido Socialista gainera de Euskadi, Eusko en Romo y en Getxo, alderdi jeltzalearenari gehitu Euskadiko Ezkerrak eta alderdi sozialistak gehitu dituen botoak, hor dago, orduan, errespetagarria da ala ere, beste iritzi batzuk izatea eta zuk zure iritzia plazaratzea. Eskartzen dizut, zuk esatean nire senidek nola pentsatzen duten, baloratzen du dagokion neurrian. Eskartzen dizut ze plaka dauden Salamankan. Zuk ikusi duzu alkate bati buruzko plakarik Getxoko udalerrian? Ez duzu ikusiko. Badakizu zer gertatzen den Getxoko udalerrian eta Euskadin, herrialde honetan, bestera batekoa gara. Ni Esteponan ibili naiz, eta Esteponan norberak ikus dezake banku batean, banku hau dena delako alkateak inauguratu zuen, banku bat. Eta Euskadin alkateok eta hemen Getxon zehazki ez dugu plakarik jartzen. Inoiz ez dugu inon plakarik jarri. Entonces trabajamos en otras claves. Beste klabe batean lan egiten dugu. Trabajamos en otras claves. Me dice usted, a ver si desde los servicios sociales... Galdetzen didazu da zerbitzu sozialetatik egon garen nagusien etxeko zuzendaritza batzorde berriarekin. Alkate honek zuzendaritza batzordea jaso zuen bilera batean, duela gutxi egon ginen eta beste bat izango dugu laster. Eta inolako arazorik gabe. Eta bilerak izango dituzte zerbitzu sozialekin eta izango dituzue udalari egokiruditzen zaion ororekin. Eta bide batez jaso dut informazioa dirudienez ez duzuela zerbitzu sozialetako norbaitekin elkartu, baina hori azaroaren 3ko bileran argituko dugu. Eta beti lan izan dugu nagusien etxeko zuzendaritza batzordearekin. Galdetu ote diegun adinekoei? Bai, galdetu diegu. Eta berriz diozut, plaka hori ez da eraikin batengatik. Plaka hori da Getxoko herritarrek, begira, zuretzat ez du inolako garrantzirik izango, baina niretzat badu garrantzia Getxoko herritarrek Jose Antonio Agirreri ez errespetu utzik egin, erbestean hil zen pertsona bati Getxoko alkate izan zena. Eta zehazki ordezkatzen du erbestera joan behar izan zen belauni hildi oso bat, eta beraz errespetu eskatzen dizut. Zen adinekoei galdetu diegu, jakina galdetu diegula, proiektua adinekoekin landu genuen, Ibar Nagusien etxeko zuzendaritzarekin, beraiek izan ziren, nik ez dut zure azalpena eten, eta mesedez, errespeturik ez badago utzi egingo dugu. Zuk esan dituzu gauza asko, ni ados naiz egon horiekin, eta la ere ez zaituteten, eta elkarrizketa eten beharko dut. Esaten dizut, adinekoei galdetu diegula, aurreko zuzendaritza batzordearekin egon ginen, eta aztertu genituen zein diren talde berriaren beharrizanak. Are gehiago, moldaketa garrantzitsuak sartu genituen egindako elkarlan horren ondorioz, eta Ibar Nagusien etxe 3. solairuan badago eta ez 2. izan da esan zigutela espazio zabal bat behar zutela eta beraientzako bakarrik eta ez zutela konpartitu nahi umeentzako liburutegiarekin eta liburutegiarekin. Da horregatik pasatu zen 3. solairura. Proiektu hori adostua izan zen Nagusien etxeko taldearekin eta gero hautetsontzietatik pasatu zen 2015 eta Erromoko eta Getxoko herritarrek bozkatu izan zuten eta proiektu bozkatuena izan zen. Ordan, segurenik zure bozkatzaileetako askok ez dute programa irakurri. Zalantzan jarriko dugu herri honen adierazpen demokratiko gorena, non 60.000 lagunek bozkatzen duten eta ehuneko handi batek bozkatzen duen eta pentsatzen baldin badugu bozkatzen dutela programa irakurri gabe, nik uste dut herritarrek badutela aski heldutasun ikusteko nor aukeratzen duten. Eta bestela ere galdeketa bera zalantzan jar genezaken, agian galdeketara joan da proposamena irakurri gabe. Bai, guztia zalantzan jarriko badugu,
agian guztia zalantzan jar dezagun. Nik ez dut zalantzan jartzen, ez nagusien etxeko jendearen heldutasuna, ez hauteskundeetan botoa eman zuten pertsonena 2007-2015 eta Erromoko kulturretxea pasatu zen 2011 eta 2015. Eta bietan Erromoko proiektu babestuena izan zen, utzi da zuizketan, mesedez. 2 millones de euros sin dar cuentas a nadie. 2 milioi euro inori erantzunik eman gabe. Pero mire usted, que este ayuntamiento se rige por una normativa. Jakingo duzu udaletxe honek araudi bat duela. Edo zuek ez duzue araudi bat nagusien etxean. Bere funtzionamendua eta jardunbidea zehazteko, hemen arau batzuk daude aplikatzen direnak, eta hori da barne araudia, araubide organikoa eta hainbat araudi daude. Eta badakizu zer esaten duen tokiko legediak, alkateak dituela eskumen batzuk eta osoko bilkurak beste batzuk. Bata ez dago bestearen gainetik, baina legedi horrek dio osoko bilkuraren eskumenak batzuk direla eta beste batzuk alkatearenak eta ezin dira eskualdatu edo gurutzatu. Eta horregatik alkateak bere gobernu taldetik edo gobernu batzordetik aukera du baliabide batzuk leku aldatzeko eta moldatzeko eta legeak ala dio eta horrela funtzionatzen dute estatuko udaletxe guztiek. Ez honek bakarrik, baizik eta guztiek. Jakina kontu ematen dugula informazioaren bitartez, hemen, herritarrek galdetzen ditugunean, partailetza foro guztietan ere ematen dugu, udalaren kudeaketa arlo bakoitzean, garatzen lankidetzan, gazterian, guztietan bada kontseilu bat eta lantalde bat, eta hor, arlo horretan ari diren elkarteek lan egiten dute, edo hor presente daude, eta berekin kontrastatzen ditugu gure politikak. Jakin ematen dugula horren berri. Segi dezagun. Sobre la consulta. Kontsultari dagokionez, kontsulta errespetatzen dut, nola ez? Es la consulta que realiza una asociación. Elkarte batek egindako kontsulta da, eta hori egiten da, irizpide bat esartzeko, baina norbaitek kontsulta bat egiten duenean, adibidez, Katalunian egiten denean, 50% aipatu da parte hartzen nahikoa delako. Eta nik bai, aintzat hartzen dut kontsulta hori, eta neurri egokian aztertu behar da. Zenbatek hartu dute parte, zenbat bazkide daude, zein da errolda, hori aztertu behar dugu. Que pregunte a otros alcaldes cómo tienen otras... Beste alkate batzuei galdetzeko esan didazu, bai, hobetzeke. Eta horregatik hain zuzen ere espazio bat gaitu dugu nagusien etxearen txat. Ez bakarrik horientzat baizik eta udalerriko nagusi guztientzat. Eta beti eta etengabe esaten ari naiz. Programa integrala daukagu eta getxo lagunkoia deitzen da. Herri edo hiri lagunkoiak hartzen ditu barne eta hori prozesu parte hartzailearen esku dago eta zuk horretan hartu duzu parte, jakiteko zeintzuk diren kolektibo horren beharrak eta gainera kolektibo hori oso handia da. Izan ere, 24.000 pertsona baino gehiago, 75 urte baino gehiago dituzte eta nire beharrak, alkate bezala, nire beharra, hemen ordezkari gisa eta zinegotzien beharra, bada hori kontuan hartzea. Beraz, imaginatu ezakezu, nire balorazioa zabalagoa izan behar duela elkarte horrena, baino, zu horren ordezkari zara, baina 133 aipatzen dugu, eta interes orokorra aztertzen badugu, beharrezko logistika eta azpiegitura beharrezkoak dira. Programa hori behar bezala garatzeko, programa integral hori behar bezala garatzeko. Beste alkate batzuei esan aldietzuei, beste udalerri batzuek azpiegitura hobeak eta okerrak izango dituzte eta guk aurrera egiten dugu horregatik Erromoko kulturetxea eraiketa eudeleko presidentea, errespetua, nork ez du, eta noiz ez dut nik, eta noiz ez dut nik nagusiengan, horrek ez daukainako oinarririk eta kulturetxearen atzeko adureko hausakidei dagokienez, Erromoko kulturetxea behar den oso ondo dago kokatuta, eta eskatzen dizut horren inguruko bilatzeko atzealdeko oso kideek esan oso kideek akordio batera heldu garela
horretan diardugula, esan bezala, akordio bat daukagu, baina gure irizpidea da atxealde guztiena, udalerri auzokidea da, mesedez ez moztu nire itxaldia, mesedez. Ez gara azera joan, leku horretan dago, eta hor erromon bizi izan nahi, zuk ezagutuko eskola zaharrak ezi bat irekitzereta izten zen, horietara ere sartzen zen alduria, atzetik sartzen zen, kulturetzera ere atzetik sartzen zen. Ez esan egiaz den zerbait. Oso atzean, eraikirela, ez da ala izan. Eta hori da guztia, eskertzen dizut ona etortzea, eta zure motivazioa eta desadostasuna mantentzea eskertzen dizut. Eta nahi duzunean, erantzungo dut, beti esaten dut erantzun bera, beti egiten duzu galdera bera, beraz nire erantzuna ere berbera da, etortzen zaren guztietan, eta nik uste dut gaurko erantzuna desberdina izan dela eta beste gauza batzuk aipatu ditudala. Ez dut zure askatasuna murrizten, beraz ez murriztu nire askatasuna adierazpen askatasuna daukadalako. A ver, soy Rafael Martín naiz, Romo bizi naiz, Zibar Nagusien etxea elkarteko presidentea naiz, baina nire izenean nator. Ez dugulako gai hau jorratu batzordean. Askotan eztabaidatu ditugu kontu asko, baina hitzaldia pertsonala da, nire esperientzia aipatuko dudalako. Me voy a remontar un momento concretito, que es cuando la Junta anterior dirige una carta al Ayuntamiento, estamos hablando de finales de 2013, azkenengo batzordeak en el que dice que gutun bat bidali zion alkateari. Dice, enumera una serie de problemas. Eta funtsean esaten zen arazo batzuk zeudela eta bantaiak eta desabantailak aipatuta esaten kaltegarria izango zela nagusientzat, baina ni ez nengoen han. Azkenean batzordeak bere iritzia aldatu zuen, zilegi da, denok daukagulako iritzia aldatzeko eskubidea argudio egokiak aurkezten bazaizkigu. Arazoa azten da, digamos, habíamos gente que pensábamos que era una cosa de suficiente trascendencia. Jende asko zegoelako pentsatzen zuena oso garrantzitsua zela eta bazkidei aurkeztu behar zitzaiela. La mayoría de la Junta o la mitad de la Junta, para entendernos, batzordearen zati gehiena edo gehienak zuen ondo zegoela konbentzituta zeuden eta etxeago ziren Romora pospozik, baina kontua da zertasun bat kontuan hartuta dugula eta 6.000 pertsona omen daude errolda, baina udalak eta guk badakigu hori ez dela egia. Hala ere, oraindik ere ez dakigu zenbat bazkide garen. Hau da, normalean zerbitzuak aldatzen pertsonak, irtearen araikatzen direnak, jolatzen dira, 308.000 pertsona gora bera. Logikoki, karreta egin masaile pertsona askori, eskubide osoko bizkideak dira, eta hori errolda daude. Eta errolda daude guztiek, moska dezakete. Ez bakarrik parte hartzeari dagokionez. Bakarrik 540 bozkatu dute parte, baina orain dela 2 urte, 12 pertsonak aukeratzen zuten batzordean. Iaz parte hartzea, eta mosketan izan dira eta goztua ere manifesten oroa bizitzaren joera eta arraskitikoak beti dira iaia guztietan dugu justiazioa nintzen ari dela eta uste dugu oso dela bazkideen iritzia entzutea sinadura batzordeak eskatzen
batzordeak eskatzen ziogulako ehuneko bat kontsulta hori egiteko bazkide gauza erraz bat elkargo baten batzordea manaiz eta beldurrez manaiz gauzarako bazkideek esanareko esan manaiz benaren baldekun manaiz egaldekungo diket besterik gabe bai etxakian jartzen baditu eta arazoak diren baditu kontsulta hori egiteko zelaina eskutatzen arena baina zer gertatzen da ezin izan genituen sinadua jaso barruaren medikoa jaso behar genituen bai batean euria zegoen haizea eta hotza baina pobre bat egin zuten azkenean ez egiten asko ikusi gintuzten eta zina etxeko aukera izan zuten zirurogeita sinadura lortu genituen eta ez dut dut genuen pertsona bakoitzarekin eta galdu genien gure iritzia azaldu genien nola ikusten genuen gu leku aldatzea eta defendatu genituen gure austudioak eta beste batzuk beste batzuen aurkako defendatu genituen eta eztabaidatu genituen nik zerrendan puntu bat aurkeztu nuen kontsulta hori egiteko eta aldeko bost botorekin eta aurkako bost botorekin oraindik margina zegoen eta ukatu zen bazkidei galdetza baina nitza dakatza izan zen hor utziko dut hori eta orain esan nahi dudana da hau lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet oposizioko taldeei mozioa babesteagatik eta EAJ eta Euskadiko sozialistei eskerrak eman nahi dizkiet abstentzia bozkatzeagatik eta kontsulta hori balioa ematea eskertzen diet gustatuko litzaiguke aurrerantzean modu egonkorreko eta konponbide egonkor bat oro har eskaintzea. El edificio es un edificio que según la Comisión de Patrimonio eraikina ondare batzordearen arabera es un edificio de bastante mejores calidades kalitate hobeagokoa da. Oraingokoak baino beak dira eta edauka egitura arazorik pintura arazo batzuk ditu. Pero eso no es para tirar un goterak daude baina hori ez da arrazoi nahikoa eraisteko. Bigarrenik, Romoko kulturetxea irekitzean ekipamendu kulturala y que vamos a disfrutar entre todos. Denok ordaindu dugu eta denok osatuko dugu horretaz. Nosotros también, los mayores, los jubilados, también iremos ahí. Nagusiak ere bertara joango gara. Va a haber un montón de cosas. Gauza asko egongo direlako bertan, baina gustatuko litzaidake esatea horren truke dugula nahi gure etxea eraistea. Beraz, del aula de cultura kulturetxea libre geratuko da, euskaltegia libre geratuko da. Eta hau nik esaten dut, ez dut batzordean izenean hitz egiten, baina nik uste dut herriarentzako helburu ona izango litzatekeela nagusien etxe hori sortzea. Izan ere, gero eta pertsona nagusi gehiago gara, eta Romon are gehiago. Eta nik uste dut eraikin hori erabili beharko litzatekeela nagusien etxe bezala, edo egoitza bezala. Horrela, bazkideak mantenduko lirateke, eta beste zerbitzu bat emango liezaieke beste pertsona nagusi batzuei ideia bakarrik botatzen dut hemen. La propuesta de vivienda protección oficial baliteke babes ofizialeko etxe bizitzen proposamen hori ideia ona izatea, baina gauza bakar bat esan nahi dut. Programa hori arreta handiz irakurri behar dira. Bozkatzera noanean herrizeko biztanle bezala, nik ezin dut EAJ-ko pertsona bat bozkatu, PSOE-ko pertsona bat bozkatu, EH Bilduko pertsona bat, nik danak bozkatu behar ditut, da zerrenda osoa, eta gero nik ezin dut esan ze punturekin nagoen ados eta zeinekin ez. Beraz, ezin dugu esan bozkatzen gaituzten edo bozkatzen zaituzten guztiek ados daudenik puntu guztietan. Nik uste dut elkarrizketa produktiboa egin beharko genukeela Romoren onura orokorrerako. Yo le agradezco el tono... Eskerrik asko erabilitako tonuagatik, bildu egin gara aurretik, eta eskertzen dut zure tonu positiboa eraikitzailea delako, naiz eta ados ez gauden. Niretzat funtsezkoa da. Funtsezkoa da harremana esartzerakoan. Horrekari batzuk aipatu dituzu,
Nagusien etxeko aurreko zuzendaritza batzordea aipatu duzu, baina ez da bidezkoa nagusien etxeko aurreko kiderik ez dagoelako hori eztabaidatzeko eta erantzuteko. Beraz, ez zait bidezkoa iruditzen. Uste dut ez dela bidezkoa zuzendaritza batzorde horren lana zalantzan jartzea. Izan ere urte asko eman dituzte lanean eta orain ez zait bidezkoa iruditzen presidenteak horrelako valorazioak egitea publikoan. Izan ere, zuzendaritza batzorde horretako kideak nagusiak dira eta esfortzua, denbora eta lan handia eman dituzte horretan. Eta dinamizazio lan handia egin dute. Eta ez daukate aukerarik erantzuteko. Trasladar esa indefensión a la gente que ha trabajado por el barrio de Romo y por Uste dut ezin dela hori esan izan ere, lan handia egin dute azken urteetan Romoren alde eta ez bidezkoa iruditzen. Hala ere, gustatuko litzaidake esatea, udal bezala 2013an eta zuk esandakoa aipatuz, gutun bat jaso genuen, eta bertan zuzendaritza batzordeak aipatzen zuen, asmoa zeukala Romoko kulturetxera joateko eta zenbait baldintza esartzen zituen. Eta horregatik egon gara horiekin lanean, baldintza horiek aztertzeko eta hobekuntza horiei aurre egiteko. Izan ere, hobekuntza horiei esker mugitu eta aldatu egin ziren hasierako proiektuaren zenbait alderdi. No, digo por lo que a la institución corresponde, evidentemente. Hori erakundeari dagokionean, noski. Claro, a mí me preocupa mucho cuando me dice usted que Keskatzen hau entzuteak, edakizula zenbat bazkide zareten, 600, 800, pero es que para conceder las subvenciones baina diru laguntza emateko 7.000 bazkide horiek hartu dira kontuan. Entonces, resulta que para dar subvenciones Bai, diru laguntzak jasotzeko 7.000 bazkide zarete. Bai, 7.000 bazkiderekin baliabideak behar dituzuen programak aurrera ateratzeko eta jarduerak egiteko. Eta orain esaten duzu ez dakizuela zenbat eta nortzuk zareten, baina agian 800. Hori aztertu beharko dugu. Hala bada, me preocupa mucho que asko keskatzen nau, hori pentsatzeak. Keskagarria da ez jakitea zenbat zareten. Y me preocupa que se haya hecho una consulta sin saber el censo. Eta keskatzen nau kontsulta bat egin izana erroldarik gabe. No lo valoro más. Ez dut gehiago esango horren inguruan, eta joerari dagokionez, edo joerei dagokienez, hobeto esan da, nik ideia eta proposamen guztiak errespetatzen ditut. Eta zuk helarazitako proposamena errespetatzen dut eguneko zentroari buruzkoa, baina zuk gure errespeta dezasun eskatzen dizut. Eta lehen esan dut, elkarteak irizpide bat izan dezake eta proposamen bat. Hemen geratu nahi dugu, uste dugu horrela eguneko zentroa egin dezakegula, bai, ondo, primeran. Pero es que la asociación tiene la representación. Baina elkarteak ordezkaritza maila zehatz bat dauka. Eta zuek eta azkenengo bileran barneko hauteskundeetara aurkezten basarete ez leku aldatzeari. Eta aukeratu ostean hori defendatzen baduzue, ondo ulertuko duzue, guk hauteskunde programa bat aurkeztu genuela eta hauteskunde programa horretan esartzen genuela leku aldatze horren alde geundela, eta horrela babes ofizialeko etxe bizitzak eraikiko genituela gazteentzat, ulertuko duzu guk gure konpromesua betetzea zuek gauza bera egin duzuelako. Zuen errolda gurea baino askoz txikiagoa da, izan ere gure programa 6.000 pertsonari aurkeztu diogu eta gainera gehiengo babesa lortu dugu herritarren aldetik. Eta herritarren babes handi horrekin interes orokorra defendatu behar dugu eta horrek esaten digu Romon beharrezkoa dela babes ofizialeko etxe bizitza eraikitzea. Eta hori da Getxoko auzo bakarra babes ofizialeko etxe bizitzarik ez daukana. Babes ofizialeko etxe bizitzak daude areetan, negurin, algortan. Getxon badaude, Getxo, Andra Marin, eta Romon ez dago babes ofizialeko etxe bizitzarik eta interes orokorra defendatzea aldera, zuek esaten duzue. Nagusiei galdetu egin zaie, zuek gaztei esan aldiezue, Romoko gazteekin hitz egin alduzue, niri Romoko gazteek esaten didate. Mesedez, babes ofizialeko etxe bizitzak alokairuan behar ditugu. Hori da niri esaten didatena. Eta aurreko bileran, eta elkartearekin izandako azkenengo bileran, Romoko etxe bizitza iraunkortasuna defendatzeko bilera horretan esan zidaten,
Gutxik zeuden etxe bizitzen alde egiten zutela, ez zutela babes ofizialeko etxe bizitzarik nahi, eta hori helarazi da. Eta zenbait, taldeek hori esan dute. Ez dutela Romon egitea nahi, errespetatu behar da, eta zilegi da, baina ni oso eroso nago. Oso eroso nago, babes ofizialeko etxe bizitzaren interes orokorra defendatzen zure proposamena errespetatzen dut, baina errespeta ezazuzuk nirea. Nik hauteskundetan konpromiso bat hartu nuen nire jendearekin eta gazteekin konpromiso bat daukat. Eta haiek babes ofizialeko etxe bizitza behar dute. Beraz, interes orokorra, interes partikulararen gainetik dago, ia beti, eta nik nire proiektua defendatzen dut, eta hortaz gure proiektua sustatuko dugu, hori delako gure konpromisoa. Eztabaida dezakegu, hitz egin dezakegu, noski, bai. Baina zuk hauteskunde programa bat izan zen nuen elkartean, eta nik nire programa. Eta horregatik gaude hemen hain zuzen ere. Eta zu hor zaude horregatik, zuk zure defenda dezakezu eta guk gurea. Baina mesedez, ez ezazu zalantzan jarri nire zilegitasuna, eta mesedez, nik uste dut, babesa handiagoa dela, 60.000 erroldaren arabera aurkeztu garen pertsonengan. Baina elkartean errolda argitu beharko genuke, bestela ez dakigu zenbat diren alde egin duten pertsonen eunekoa, zenbat diren aurka daudenak, ez dakigu benetan egia islatzen duen, ez dakitzen bat zareten, baina hori aztertu beharko dugu. Errespetatu behar da, eta beti nago prest hitz egiteko, eztabaidatzeko eta elkarrizketarako jarrera irekia daukagu beti. Zuek zuena defendatuko duzu eta guk gurea. Nola nahi ere, eskerrik asko jarreragatik, tonuagatik eta elkarrizketarako prest egoteagatik. Muchas gracias.